EAJaren eta Euskal Herria Bilduren arteko balizko parekotasunak eta etor daiteken aldaketaren benetako aukerak izugarri areagotu du ikusmina legebiltzarreko hauteskunde hauetan. Eta jakimina hori hemen haseal izango duzu. Datuak, analisiak, erreakzioak eta iritziak dena izango duzu esku-eskura gau luze bezain interesgarri honetan. Herri honek erabaki garrantzitsu bat hartu beharko du. Euskadi nork gobernatuko duen erabaki beharko dugu. Urrunera goaz, urrundi gatozelako. Kate luze baten kate begi bat gehiago gara. Eta erraldoien gainean ari gara egiten bide hau. Alderdi sozialista gehiago behar dugu. Ez dago beste aukerarik Euskadiko alderdi sozialista baino. El grado de hipocresía al que está llegando el Partido Socialista ya es un escándalo. Inoiz ez da egon ezkerreko gobernu bat Euskadin, eta hau ez da normala, hau ezin da horrela izaten jarraitu. Si tienes dudas, vota a Sumar. Si quieres garantizar un parlamento que mire a la izquierda, vota a Sumar. Nosotros no tenemos ningún problema en decir la verdad de forma legal y ordenada. Utopiko ekarriko dugula Euskal Herriaren askatasuna. Gora Euskal Herria askatuta. Erabakia zurea da, hurrengo domekan, guazen irabaztera! Eman botoa Eusko Alderdi Jeltzalari, hora Euskadi askatuta! Eusko Legebiltzarraren osaketa berria da jokoan dagoena 75 eserleku guztira 25 legebiltzarkide lurraldeko. Hauxe Legebiltzarraren egungo itxura, kolore oreka, baina argazki hori gehiago edo gutxiago aldatzear da. Eta inkestek iragartzen dutenaren arabera parekotasuna handia izango da EAJaren eta Euskal Herria Bilduren artean. Litekena da Legebiltzarraren 75% bat abertzala izatea, inoizko portzentajerik altuena izateke hori. Eta bertan ordezkatuta egongo dira alderdien kopuruare litekena da murriztea. Azken aldi honetan, azken legealdian 6 alderdi egon dira ordezkatuta, oraingoan behar bada kopurua ez da haino paroa izango. Hauteslekuak hortxe dituzue, bederatzietan zabaldu dira 251 herritan, 724 hautesleku orotara. Aurki txiko dira 8etan eta bere alasiko gara datua jasotzen. Gogoan izan 1.400.000 herritarrek dutela boto emateko eskubidea 2020an baino 5.000 gehiago. Eta postabidez, oraingo honetan 54.549 herritarrek eman dute botoa. Kontua da guzti horietatik zenbatek gauzatu duten boto eskubidea, izan ere gogoan izan behar da, 2005az geroztik salbuespenik gabe abstentzioa 32tik gorakoa izan da. Datu erreala emango dizuego, arratsaldeko 6etakoa. Eta hortxe duzue, portzentajea, boto ematutenen portzentajea 51koa da. Horrek esan nahi du, 2020an bere osotasunean baino parte hartzea handiagoa izan dela. Arratsaldeko 6etako datu erreala duzue. Eta lurraldeka aztertu ezkero, alde txiki batzuk badaude. Esate baterako, Araban, hortxe datua 48,7 eman du, oparoena eta parte hartzerik handiena Bizkaian izan da 51,9 eta Gipuzkoan zertxoait berago baina ere altua, 50,7 inguistua ere. Eta ordunetan, esan dezakegu bozkatzeko tarte hori agortzen amaitzen ari dela. Atzereko kontaketa martxan da dagoeneko, ikusten duzue 8ak doi direnean, EITBren inkestaren emaitzak ezagutuko ditugu. 3.608 elkarrizketa egin ditugu telefonoz, azkenak gaur goizean bertan. Datu horiek eta botoen zenbaketak ematen dituztenak aztertzen, bide lagun izango ditugu gau osoan 4 tertuliakide. Ikusten duzuen moduan, prest mailaren bueltan mamiari heltzeko. Eta guztiaren berri emateko, punta-puntako baliabide teknologiko ez gain profesional lantalde zabala prestatu du Euskal Irrati Telebistak. Lehendakarizati datu ofizialak izango ditugu, 3 lurraldetako hauteslekuetan izango gara eta baita nola ez, alderdien egoitzetan ere izango gara xehetasun oro sortu bezain pronto zuen ganatzeko. Orotara, EITB taldearen 230 profesionalek egingo dute lan gaur hauteskunde saio berezionetan. Aspaldiko hauteskunderik estuenak eta lehiatuenak izango dira, berdinketaren eta sorpasoaren aukera hori presente, airean da ordu honetan Ajuria Enearen etorkizuna. Hori bai argi dagoena da, EAJ edo EH Bildu, Imanol Pradales edo Pello Otxandiano bat edo beste izango dela
jauregi honetako maizter berria hastear den legealdi horretan. Bi alderdiak daude Bilbon, bi alderdiek hautatu dute Bilbo eta lankidekin bat egingo dugu. Sabin Etxearekin, jeltzaleekin hasita, Aitziber Fernandez, zein da aldartea? Leia estua benetan, espero dugu gaur hauteslekuetan eta ikusmina handia da jeltzaleen egoitzan. Ikusmina eta kezka egoera berri baten atarian egon gaitezkelako Eusko Alderdi Jeltzaleak lehenengoz legebiltzarrerako hauteskundeak galdu ditzake EH Bilduren aurrean. Jeltzaleek baina ez dute horrelakorik sinistu nahi, azken bi asteotan botoa mobilizatzeko alegin berezia egin dute eta parte hartzea handia bada euren hegemoniari eusteko gai izango direla uste dute, beti ere Imanol Pradalesen gidaritzapean botoetan zein eserleguetan irabazteko gai izango direla uste dute. Inkesta guztiak alde, EH Bilduk emaitza historikoak lortu nahi ditu lehen aldiz, hauteskundeak irabazi, eta EAJ eta PSek duten gehiengo absolutuarekin amaitzeko. Helburua EAJari sorpaso egitea da, eta jeltzalei botoetan eta eserlekuetan irabaztea. Gipuzkoan euren gotorlekuan lehen indarra izango direla konfidantza dute. Araban leia estua espero da, baina lehen indarra izateko aukerak ikusten dituzte, oso gertu ikusten dute, eta Bizkaian jeltzaleekiko duten aldea murriztu nahi dute. Aldaketaren garaia iritsi dela eta aldaketa hori lideratzeko prest daudela diote. Garaipena esan dizuegu Euskal Herria Bilduren eta EAJaren arteko kontua izango da, baina gobernuaren gakoa Alderdi Sozialistak izan dezake, eta hori eneko andueza beraien lehendakari gaiak hauteskunde kanpaina osoan esan du behin eta berriro, askotan, irmo eta sendo. Bizkaia aretora egingo dugu Aner Murua, baikortasun horretan jakin badakite giltzarri izango direla. Bai eta erabakigarri izateak dakarren lasaitasun horrekin iritsi da PSE badakite giltzarri izango direla, bai gehiengoak osatu eta baita egonkortasuna bermatzeko datorren jaurlaritza horri ere, are gehiago azkenean EH Bilduk irabazi eta orain arte bazkide izan dituen EAJak boto sozialisten beharra izaten badu ere. Ez etza dagoeneko EH Bilduri emana baitiote kanpainan zehar. 10 eserleku ditu une honetan legebiltzarrean Alderdi Sozialistak, helburua eta aurreikuspena emaitza horiek hobetzea ere bada, ondoren mahai gainean pisu gehiagorekin eseri eta egun jaurlaritzan dituzten sailak baino gehiago izateko hiru dituzte egun, datorren legealdian gehiago nahi ditu PSek. Eskuineko esparruari erreparatuta, egungo indarrari eutxiko dioten 6 eserleku, edota haratago joango ote diren horixe Javier de Andresen popularrek gaur argituko duten galdera edo zalantza nagusia. Izan ere aurreikuspen gehienek dioten, Voxek 2020an Arabatik eskuratu zuen eserleku hori, Amaia Martinez hautagaiarena galdu egingo lukela, beti ere popularren mesedetan. Popularrak Gasteizen dira gaur gauean, Garazi Aiesta, nola daude gauzak, nola iristen dira, ze irakurketarekin gauan dira? Tira, Alderdi Popularrak kasik segurutzat ematen du hauteskunde hauetan emaitzako hobetuko dituztela, zuk aipatu duzu orain 6 ordezkari dauzkate Eusko Legebiltzarrean eta esandakoa kasi segurutzat ematen dute emaitzako hobetuko dituztela, 3 lurraldeetan gainera itxaropentsu daude beraz Popularrak, Javier de Andresek lehendakari gaiak, Peperen lehendakari gaiak, behin eta berriz azpimarratu du hauteskunde kanpaina guztian zehar Peperen botoak politika berriz ere zentrora eramateko balioko dutela eta EH Bilduren aurrean kontrapisua izan nahi dute. Voxen egoitzan bere liderrak baikor daude itxaropentsu eta inkesta guztiek esaten dutenaren kontra, ziur daude Amaia Martinezek azken legealdian legebiltzarrean izan duen eserlekua berriro lortuko dutela eta urrunago ere badoaz espero baitute 2020an lortutako emaitzak hobetzea. Espainiarengatik egiten dutela esaten dute Espainiagatik eta bere batasunagatik, baita bere segurtasunagatik ere, eta uste dute legebiltzarretik ere egin behar dutela. Eta Ezker Konfederala deritzan esparru horrek oso estreinaldi bikaina izan zuen 2016an aurkeztu zirenean, lehen da bizikoz aurkeztu zirenean 11 ordezkari lortu zituzten, baina orain urrena 2020an 5 ordezkari galdu eta 6rekin gelditu ziren. Orain bereizita aurkeztuko diren honetan ez du ematen ez Elkarrekin Podemosek eta ez Sumarrek ere emaitza horiek hobetuko dituztenek. Itxas museunera egingo dugu, handu eta gaurko bere bilgunea koalizio moreak. Julen Etxebarria, hain justu ere gainbera horretan, galdera nagusia da, zein ordezkaritzarekin geldituko diren?
inkestak lagunez izan ezarren Elkarrekin Podemosen helburua talde parlamentarioa izatea da legebiltzarrean, horretarako gutxienez 3 eserleku lortuta. Esan beharra dago ezker hau, Elkarrekin Podemos, ezker ausarta, ezker errebeldea eta eraldatzailetzat daukala bere burua. Euskadira aldaketa, benetako aldaketa ekarri dezakeena ezkerreko gobernu bat osatuz, EAJ gobernutik kanpo egonda. Horretarako EH Bilduri luzatu dio eskua, baina moren ustez Pello Otxandianok nahiago du EAJarekin itunak adostu eta gobernatu. Hemen berriz Sumarren egoitza honetan gaur baikor daudela somatzen da, kanpaina ona egin dutela, hori da beraiek sentitzen dutena eta gaur emaitza jasotzeko gaua da. Esan behar da legebiltzarrean sartzeko aukera ikusten dutela. Eserlekuak lortu ere bat edo bi asmoa edo badute. Ikusi egin behar da, izan ere nahikoa erronka zaila izan dute eskuartean, ezker konfederala zatitu berria da, bereiztu da eta hor sortu daiteke nahasmena marken artean, horrek zer nolako eragina izango duen ikusteke dago. Edozein modutan Alba Garziak egin duen kanpaina, gogor eta baita esan daiteke, indartsu ere egin duela, berak horre politika aurrerakoiak babestu eta defendatu ditu gauza guztien aurretik, eta ziur agertu da aldaketaren alde daudenak, herritarrak, gaurkoan jakingo dutela bereizten eta bozkatuko zutela segurasko Sumarren alde. Elementu guzti horiek erabakiko dute Eusko Legebiltzarrak aurrerantzean hartuko duen bidea, izango duen itxura berria. 8:00 heltzear gara. Ikusten duzuenez, 7 minutu pasatxo besterik ez dira falta eta denbora hori agortuta iragarriko ditugu EITB-ren inkestaren emaitzak. 7 minutu baino ez, iragarki labur batzuk eta berehala gara bueltan zuzenean. Atzerako kontaketa betean gara, ikusten duzue 5 minutu pasatxo baino ez 8:00 heltzeko momentu horretarako, eta ikusten duzue moduan Maiaren bueltan
Ez nago bakarrik, esan dugu gau osoan zehar hementxe eukiko ditugula, hausnarketarako prest, mamiari heltzeko prest, gure gaurko lau tertuliak ideak eta aurkezpenekin hasiko gara. Hasteko eta behin, Iñaki Galdos eta Aider Alkorta, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Animatuta? Bai, bueno, gau polita dator. Badakigu noiz hasten den, baina amaitu, ez dakigu, behintzat, zenbaketa guztia amaitu arte eta agerraldi guztiak euki arte. Hori da. Beraz, eutxi indar horri. Tira, beste bi ere badauzkagu, Ainhoa Etxaide eta Jonathan Garzia, Gabon, zuen ere. Zer moduz zaten garen emozio handiko gaua espero dela, ez da? Hori da, noiz bukatu eta nola bukatuko den. Urduritasuna nik uste somatzen dela, ez da? Atariko minutu hauetan, kanpainan ere ez jakintasun hori luzatu da, urduritasun hori ere bai, berdinketa, sorpasoa ideia horiek bueltaka izan dira, eta tira horrek eragina ere izango du aurrerantzean jasoko ditugun agerraldi, iritzi eta bestelakoetan. Esan dugu minutu gutxi baino ez direla geratzen 8etarako eta horrek esan nahi du, minutu gutxi falta direla, hauteslekuak ixteko ere 4 minutu hain zuzen orain, hauteslekuetako zuzeneko seinalea jasotzeko moduan garen, hortxe, zuzeneko irudia Donostiatik heltzen zaiguna, zehazki Antigua Luberritik eta boto ematen ari diren herritar horiek bat behintzat ikusten dugu, azkenetarikoak izango dira, margina dagoeneko txikia baita, guztira 729 hautesleku daude irekita, egon dira irekita egunean zehar, horrek esan nahi du 2006 mai baino gehiago, mugimendua egon badago, baina hemendik gutxira ateak itxi eta orduantxe hasiko dira botoak zenbatzen. Horrenik falta da, 8etara iristen garenan orduan bai sartuko gara uranditan, baina titularola azkar bat eskatuko dizuet, kontuan izan da, badagoen emozio hori edo dagoen ez jakintasun hori norkasi nahi du. Labur, Nik uste dut gaurko gauean ikusiko dugu nola boto gutxi batzuk eraldaketa bat suposatu dezaketela, eta orduan azken momentu arte, eta azken momentu hortan noiz izango den ez dugu jakingo, baina zain izan beharko gara. Ikusten ari garena orain zuzeneko irudietan da Imanol Pradales, jeltzaleen lehendakari gaia euren egoitzara iristen, Sabin Etxeara iristen, eta tira joango gara gauean zehar ere egoitza guztiekin bat eginez, baina hortxe irudia hasi dira, hautagaiak lehendakari gaiak, hauteskunde gau luze hau igaruko duten toki horietara iristen. Ainhoa? Nik zalantza bat eta da zenbatek osatuko duten parlamentua, zenbat alderdik, 75 osatuko dutela, ze inkesta batzuk esaten dute 7tik 4 alderditara pasatuko dela, eta iduritzen zait aztertzeko alitzatekela joko politikoa hain esku gutxitan gelditzea, eta bigarrenaz nork jasoko du. Ainhoa, segundutxo bat, badirudi Imanol Pradales izketan dagoela eta saiatuko gara entzuten, ea ba? Bai. Oso ilusionatuta eta oso pozik nagoela, seguna oso ondo joan da, beraz, ikusiko dugu zer gertatzen dan gero. Las sensaciones que te llegan en directo a Rojo Vivo, ¿son buenas? ¿Las sensaciones son buenas? Son buenas. ¿Se ve el lehendakari? Vamos a ver luego qué pasa. Venga. Tira, ilusioa eta sensazio onak, horixe Pradalesek egoitzara Sabin Etxeara iristean bota dituen lehenengo bi ideiak. Irakurketa azkar batekin ari ginen, Galdos, zer diozu? Inkognita asko dagoela, ez bakarrik nork lortuko dituen botu gehien, eskaino gehien. Gaur egun agintan dauden alderdiek 38ko zera kopurua lortzen duten. Ezker konfederal izeneko hori autodestruktibo horrek zer egiten duen, eta beste inkognita bada, alderdi sozialistak eta alderdi popularrak ea Madrilen daukaten joeraren oihartzunik jasotzen duten, ez? Nik uste dut alderdi popularra agian gaurko sorpresetako bat izan daitekela, ez sekulako emaitza lortuko duelako, baina agian susmo daukat inkestek ematen dutena baino agian gehiago lortu dezakela. Gero, igual 2 ordu barru goraziko diazue, hanka sartu dudala, baina ohituta nago. Eider, eskatuko dizute oso laburra egitea, ze 8etara heltzen ari gara, eta igual moztu egingo dizut ere, bai? Moz bat, aldaketa gaua izango da. Aldaketa gaua, horri lotuta emozioa, ez jakintasuna kanpaina osoan zehar zabaldu da, berdinketa edo sorpasoa, edo zimoduz hauteslekuak ixtear dira eta horren bestez botoa emateko denbora ere agortzen ari da. Herritarrena da erabakia, hautestuntzi horietatik aterako da Eusko Legebiltzarraren itxura berria eta horren bestez, esan dezakegu, Euskadik datozen 4 urteotan hartuko duen norabidea, hortxe baitago gakoa. Eta badatoz,
EITB-ren galdeketaren emaitzak. Zortziak doi-doi hauteslekuak itxita, hauxe da EITB-ren galdeketaren emaitza. EAJak irabaziko lituzke hauteskundeak ikusten duzuenez, 26-28 eserleku lortuta. Baina berdinketa teknikoa legoke Euskal Herria Bildurekin. 26 edo 28 lortuko lituzkelako koalizioa abertzaleak. Badirudi bien arteko aldea, portzentajeetan bakarri dagoela. Alde oso txikia legokela. Hori bai, Euskal Herria Bilduk aixe hautsiko luke bere zapaia 5 puntu inguru irabazita. Euskadiko Alderdi Sozialista ere, itxura guztien arabera indartu egin daiteke. Oraingo 10 edo 12 eserleku izan ditzazke Gizaker etxeak egindako inkestaren arabera. Alderdi Popularra indartu egingo litzateke. Kasu horretan ziurtzat ematen du, oraingo 6 hoiek 7 bihurtu daitezkela. Elkarrekin Podemosek kasurik txarrenean, ordezkari bat edo 2 izango ditu, beraz, Miren Gorrotxategik Bizkaitik duen eserlekua ziurtzat eman daiteke. Eta Sumarre kasurik onenean 2 izan ditzake, baina litekena da ordezkaritzarik ere gabe gelditzea. Hain justu ere, horixe gertatu zaio, Vox alderdi ultraeskuindarrari. Gizaker etxeak egindako inkestaren arabera, legebiltzarrean ez du lekurik izango. Edozen moduz, horkila oso zabala da eta malgutasun handiz hartu behar dira aintzat datu hiek. Izan ere gero datu errealak ezagutzen hasitakoan aldaketa batzuk izan daitezke. Inkesta hau, aurreko astelenetik gaur goizera bitartean eginda, Gizaker etxeak egindu EITB-rentzat 3.600 galdera eginda. Datu errealak, ofizialak, 9 pasatxoan ezagutuko ditugu. Josu Erkoreka segurtasun sailburuak botuen 18-20 zenbatuta dagoenean, orduan egingo du bere agerraldia eta orduan ezagutuko ditugu datu ofizialak. Baina orain oinarri bat badago. Eta seguru nerea, gure ikusentzulek eskertuko dutela oinarri honen gainean lehendabiziko irakurketa bat. Tira, datu estuak espero ziren eta estuak dira eman berri dituzun datu hauekain zuzen, Xabi. Lehenengo irakurketa nagusi horrekin hasiko gara, berdinketa teknikoa eserlekuetan, EAJaren eta EH Bilduren artean, 2 indar nagusien artean, gero ikusiko dugu zehatzago, baina kasu honetan EAJak boto kopuruari dagokionean gailendu egingo litzake, baina eserlekuetan berdinketa teknikoa hau espero zitekeen eta inkestak alaxe dio. Iñaki. Bai, nik uste ditxoin beharko dugula, horkilak ere hor daude, eta, goatzen dut, duela 4 urte, hemen egon ginen Eider gutxienez bai, ez dakit, zu hemen zinen, eta... Ere ez nagoen hemen. Ez? Noik egon nintzen orduan, ez dakit. Ez dakit nora egongo ziren... Feliz Arrieta bat, berdin du, goratzen dut, orduan ere gaueko azkenen gordutan lortu zituela EAJak 31 eta 28, 29 ibili zen, eta Bilduk ez zituen 24 lortu oso gutxigatik. Beraz, lehen Jonatanek zioen bezala, nik uste dut azken ordu arte zaino emarko dugu, oso boto gutxien arabera egongo dira azken eskainuak 3 lurraldeetan, batez ere Araban, jakina, eta ikusiko dugu, eta agian zerako botoak ere zer esana daukan... Eserlekuren bat bukaeran ordantzan balin badago izan daiteke erabakigarria, gauaren amaieran arituko gara hortaz ziurrenera. Begira, ikusten ari gara, une honetan ere bai, boto portzentajea EAJ nagusi esan dugu, botoen 35,7rekin, bigarren indarra EH Bildu, 32,9, PSren kasuan, sozialisten kasuan, 14,tik apur bat gorago, 14,3, Alderdi Popularra, 8,4, Elkarrekin Podemos, 3,6an kokatuko litzake, Sumar biaren bueltan, 2,6an, eta Vox, 1,6an, eta esan dugu aurretik ere, eserlekuak ikusi ditugunean argi eta garbi, ikusten zen nola legebiltzarretik desagertuko litzakeen. Zirakurketa egiten duzue, inkestaren emaitza hauekin? Mandakoaren arabera, aukerak ematen du EAJ eta PSren artean jaurlaritza ez osatzeko. Esan dutelako 26, 28, 26 balira, eta PS 10 badira, 26 gustora. Gutxiengo. Guztira. Gustora ez dakit, guztira bai. Gutxiengoan egongo lirateke gobernatzea beste kontua da, hor laguntza eta babesa bilatu beharko lituzkere. Izan beharko litzateke. Ordu nik ez dakit guztiz adoz, azken momentu arte ez dugu jakingo, gero atzo atera zan ere, kanpotikan datorren boska gehiago direla, eta beraz gerta daiteke ere, bihar arte ez jakitea, baina egia da aukera hori egotea ere, ja aldaketa bat dela. Jonathan?
Bai, nik kasu honetan bestelako bi aldagai gehituko dituzke. Batetik lurraldeka nola dagoen oreka hori, ikusi izan dugunez Sumarrek 2,6ko ehuneko hori baduela, eta orduan 3 ailegatu beharko litzateke ordezkaritza lortzeko, orduan non duen pisu gehien, eta gero bigarren bat. Eta da, zenbat hauteslekura ailegatu bezain pronto erabaki hartu egiten dutenean. Orduan, ez gertatuko litzateke, askotan galdetegi hauek eta inkesta hauek, bilakara hori kontuan hartu egiten ez dituztenak. Eta horre estu eta lehia bizia dagoenen momentu hortan, beraiek dute azkenoko hitza benetan. Gainera, jakin badakigu, zalantzatien tasa oizkan pokoa izan dela, astebete falta zela, hautestontzietara jotzeko oraindik 10 lagunetik 2 ez zuen bere botoa erabakita oraindik. Ikusi ditugun datu horiei heltzen jarraituko dugu, argi dagoena da, alderdi popularrari eserleku bat gehiago ematen diola inkestaren emaitza horrek, eta Voxi kendu egiten diola zeukan eserleku hori, alegia PPk xurgatuko lukela, Eider Voxen hori. Bi gauza hori behintzat nahiko argia agertzen dira. Bai, hori esperotakoa da, alare, bat gehiago izatea Voxe galduta, berez ez da maitza ona, PP ja 6 eserleku oso maitza txarra sarako, ez pizkat perspektiba hartuta. Dena nik, ez dakit, lehia nagusiera edo joaz, eta lehen indarra posible da jota izatea, alare maitza historikoa izango litzateke EH Bildurentzako. Azken hauteskunde autonomikoetan 10 eserleku aterriz izkionea jotak, eta nik uste baita ere pixka bat perspektibarrekin jokatu behar dela. Egia da, inkestak lehen indarra jartzen zaituztena, naiz eta oso emaitza onak izan, sentsazio gazi bat edo geratu aldala, eta naiz eta EAJak eserleku batzuk galdu, ematen badio 38koa, nolabait lorpen bezala saldu alduela. Beraz, nik uste espektatiban kontua oso importantea izango dela. Bestelako irakurketak eginez ikusten dugu Ezker Konfederalaren espazio horretan, EITBren inkestak Elkarrekin Podemosi 1-2 eserleku ematen dizkiola, alege badirudi Miren Gorrotxategiren eserleku hori bermatuta egongo litzakela, Sumarrekin dago zalantza gehiago, Iñaki. Bai, eta lehen Jonathanek zioenaren arira oso garrantzitsua izango da lortzekotan Sumarrek nor lortzen duen. Ze badago datu bat kontuan izan behar duguna eta oso kontuan gina. Eta da, Arabako zerrendaburua Sumarrekoa, Jon Hernández da, EPK-ko Euskal Partido Komunistako jazkai nagusia, Izquierda Unida Ezkerran hitzakoa, eta azken legealditan berak, bere boto emandu askotan taldetik aparte, bere diskursoak egin ditu, ez da ados egon Podemos taldeak, orduko Podemos taldeak esaten zuenarekin, eta gerta daiteke Sumarreko bakarra Jon Hernández izatea, eta hala baldin bada, nik ez dakit Sumarren legebiltzarkide izango zen. Are gehiago kontuan hartuta Sumar mugimenduarekin estatuan gertatzen ari dena, eta egun hauetan, adibidez, Izquierda Unidarekin daukaten xestra. Ez beraz, nik uste dut izenak eta lurraldeak ere oso garrantzitsuak direla, ze ziur nago, bakarra Jon Hernández baldin bada, izango dela EPK-ko, Izquierda Unidako legebiltzarkidea. Lurraldeka aipatzen zenuen horrek ere badaukalako bere irakurketa noski. Euskal Autonomia Erkidegoko datu orokorrak ikusi ditugu, baina ikus dezagun orain lurraldeka, zenbat zeinentzat eserleku horiek lurraldeka, Xabi? Aldaketa interesgarria daude, edo nola ere lehendabiziko begiratu batean ikusiko dugu zeinen aldaketa nagusia. Hortxe duzue 2020ko mapa eta erabat 3 lurraldetan Euskal Alderdi Jeltzaleak lortu zuen garaipena, oraingo honetan badirudi inkestaren arabera Bizkaia bakarrik bereganatuko duela, eta datu erreparatu ezkero hortxe dago berdinketa teknikoa 26-28 izango lituzkete Jeltzalek eta Euskal Herria Bilduk. Baina sakondu ezkero eta aldaketa nagusietako bat Araban legoke. Izan ere Araban, 1986an Alderdi Sozialistak irabazi zituen hauteskundeak, beste guztietan EAJak eta kasu honetan badirudi Euskal Herria Bildu nagusituko litzatekela. Ez soilik botoetan, baita eserlekuetan ere. 8 edo 9 eserleku izan ditzazke Euskal Herria Bilduk. 7 edo 8, beraz 1 edo 2 galduko lituzke Eusko Alderdi Jeltzaleak. Alderdi Popularra hor indartu egingo litzateke, gaur egun dituen 3 ordezkarietatik 4 pasako litzateke, sozialistek eutsi egingo liokete ordezkaritzari 4rekin, eta Elkarrekin Podemosek hortxe bat zalantzan izango luke, ordezkaritza bat izango luke, eta litekena da Sumarrek ere bertan ordezkaritza bat izatea. Hori da, Arabako lurraldeak erakutsi duen argazkia inkestaren arabera. Bizkaian ez zegoen zalantzarik, beti aldea handia izan da eta beti irabazien du Eusko Alderdi Jeltzaleak, baina kasu honetan
Diferentzia laburtu eginda eta oraintxe ikusiko duzuet datuetan. 11 eserleku izango lituzke, beraz kasu honetan ere bere indarra galdu egingo luke, puntu pare bat edo galduko luke boto portzentajean, Euskal Herria Bilduk aldiz gora egingo luke eta lehen orain erdia zuen 12 EAJak eta 6 Euskal Herria Bilduk kasu honetan 7 edo 8 izan ditzake. Euskadiko Alderdi Sozialistak 3 edo 4, beraz kasu horretan, lurralde horretan ere litekena da sozialisten indarra areagotzea, Alderdi Popularrak oraingo indarrari eutsi egingo lioke birekin, eta Elkarrekin Podemosek badirudi hor Miren Gorrotxategiren hautagaitza erabat ziurtatuta izango lukela bere eserlekua. Eta beste albistea eta aldaketa Gipuzkoan legoke. Gipuzkoan 2012an oso boto alde txikiagatik, 600 ingurugatik, Euskal Herria Bildu nagusitu zen, baina eserlekuetan parekatuta izan ziren. Oraingoan badirudi ezetz, eta hortxe dituzue datuak. Kasu honetan, botoetan eta eserlekuetan, Euskal Herria Bildu nagusituko litzateke Gipuzkoan. 11 eserleku izango lituzke Ezker Abertzaleak. EAJak 8 edo 9, bere nagustasuna galdu egingo luke, 10etik 8 edo 9 jaitsiko litzateke. Euskadiko Alderdi Sozialistak 3 edo 4, behar bada litekena da, Gipuzkoan ere txertxo bait indartzea, Alderdi Popularrak bere ordezkariari eutsi egingo lioke, eta litekena da Sumarrek hor ordezkari bat izatea, beraz hemen deigarri egiten da Alba García Sumarreko lehendakari gaiak, Bizkaian ikusi baitugu ez lukela izango segurazki ordezkaritzarik, hor ez lukela izango Alba Garcíak legebiltzarrean inolako ordezkaritzarik. Beraz, aldaketa nagusia hortxetago. Araban, eta kasu honetan Bizkaian bai botoetan eta eserlekuetan Euskal Herria Bildu nagusituko litzatekeela. Eta agerikoa da, Xabi, ikusi dugu nola lurraldeka begiratuta behintzat mapa horren koloreak aldatu egiten diren, errepikatu dugu, zein den goiburu nagusia, Araba eta Gipuzkoan EH Bilduk irabaziko lukela, eta Bizkaian bai, Bizkaian EAJak eutxiko liokela, bere ala joko dugu lurraldez lurraldekako balorazio horretara, baina goiburu hori helduta, Eider, ze irakurketa iradokitzen dizu? Bueno, fokua zeon jarrita Araban, ez? Baina nik uste Bizkaiko oso importantea dela ikusteko lehen indarra gero botuetan astertzen dugunean, ez? Nik uste emaitzak horrela ematen badute behintzat, Bilduk ez diola oindika nahiko tarte esango dugu jaten EAJari EAen lehen indarra izateko. Dena den, hau, hausnartzeko modukoa izango da EAJarentzako, ez? Progresiboki datorren aldaketa bat da, baina Araban lehen indarra izatea Gipuzkoan ere rebalida moduko bat izango litzateke, foru hauteskundei erreparatuz eta Bizkaian tartea txikitzea, litzateke bat ere emaitza ona EAJarentzat, naiz eta gau luza daukagun hitz egiteko gero gobernagarritasunaren inguruan. Egia da, Araban egon dela pixka bat arreta, ez da jomuga, kanpainan zehar ere ez dira gutxi bertan egin dituzten ekitaldiak, Arabako botoak duen balioaren jakitun, nolabait zatearren, eserlekurik merkeena ekako txartean Arabakoa dela esan ohi da. Arabari erreparatuta, esan dugu, lehen aldiz Iñaki irabaziko lukela EH Bilduk, bai botuetan eta baita eserlekuetan ere. Bai, garbi dago, ez? Nik uste dut iraulketa baten aurrean gaudela, eta sekulako fenomeno garrantzitsua da, eta nik uste dut oso aztertzekoa, eta asko aztertu beharko lukete, ez? Zer gertatzen nahi den, baina nik Eiderrekin bat egiten dut neurri horretan, ez? Nik uste dut Bizkaia dela neurri handi batean Bilduren jokaleku berria, Gipuzkoa ja nolabait esatarren konkistatua dauka, Araban ere oso ondo dijoakio, baina nik uste dut benetako sorpasoa egun ematen emango badu Bizkaia dela zera, ez, bere jokaleku berria. Pastioia nolabait jeltzalen. Eta jaten ikusten da, hainbat tokitan jaten. Bide batez, Iñaki, portzentajeak ere ikusten ari gara, lurraldeka, Arabaren kasuan esan dugu, EH Bildu botoetan eta eserlekuetan nagusitzen dela, eta kasu honetan jeltzaleei, 3 puntuko aldea aterako liekela. Ainhoa, Arabaz ari ginen, baina bestela ere ze irakurketa egiten duzu, lurraldeka? Lurraldeka egia da, orain esaten ari ginena, ez? Eta Iñakik esan du, Bizkaian dago jokalekua, baina EH Bilduk bere buruari jarritako erronka 10% distantzia hori gutxitzea da, eta badirudi hori ere lortu daitekela, ez? Eta gero, emaitza eta balitekena da, edo, jaurlaritza bere horretan mantentzea, baina ikusten ari garena da, nor ari den bere eremua zabaltzen, eta gainera leku guztietan eta itsaso guztietan arrantza egiten, eta nor ari da eremu hori eutsi nahian eta nahiko lanian horretan. Gipuzkoa hurbiltzen ari zen, aipatu dugu ere, Xabik aipatu du,
Eta oraingoan bai, oraingoan botuetan eta eserlekuetan. Eta gainera esango nuke gainera, gaurko emaitzak izanaren joera baten isla direla. Atzetik datozelako eta beraz joera batetaz hitz egiten ari bagara, iduritzen zait garrantzi gehiago duela azterketa politikoak eta partido bakoitzaren gogoetak egiteko garaian, ez? Eta EAJak badauka baita Jaurlaritza eskutan mantendu arren horrela gertatzen bada, edukiko du zer aztertu. Bizkaiara ikusten ari gara 10 puntuko alde hori aipatzen zenuen zuke Ainoa, eta kasu honetan hortxe dago. Ia 10 puntuko aldea, EAJak eutxiko lioke, esan bezala nagusitasun horri, 11 eserleku, eta EH Bilduk jarraituko lioke gertutik 7-8 eserlekurekin. Jonathan, zerrekin gelditzen zara ikusi ditugun datu guzti hauetatik? Kasu honetan, nabarmenduko nukeena izango litzateke Sumarrek eta Podemosen arteko lehia hori. Azkenean, lehenengo 2 postu horietan lehia bizia dagonean, bestelako alderdiek izan dezaketen ordezkaritza marka egingo du nolabaiteko gobernagarritasun hori. Ainoak lehenen batean esaten zuen, ezta? Horkilaren alde txikien kontuan hartu eta PNV eta PSek ez lukete gehiengo nagusi hori lortuko. Orduan, bestelako aktoreen baten faltan edo ez, bestelako hiek marka egingo lukete eta harritu egiten dauena da, oraindik be, mantendu egiten dela da, Bizkaia eta Gipuzkoaren artean, nola Bizkaian Podemosen alde egiten duten, eta aldiz Gipuzkoan Sumarren alde, baino gero Araban hor zalantzetan diren. Ordan, azkenako asteetan, eta lehen batean Iñaki Bek esan duen moduan, estatuan Sumarre eta Podemosen artean dauzen tirabira eta gora bera guzti horiek, nola islatu izan diren gurean, ez da? Agian ez dakit, asko esatea da agian, baina hautagaiek izango dute zerikotxean. Nik uste miren Gorrotxategi Bizkaiko hautagai izateak agian jende askoren botoa, zalantzan zegoen jende askorena zera horra bultzatu duela, ez? Eta gero ez dugu ahaztu behar, Araban Podemosek ere Juancho López Uralde daukala, izen ezaguna... Pentsa, fokusak hasiera batean, edo azkeneko fokusetan, Elkarrekin Podemos eserlekurik gabe uzten zuela, baina tira, kasunetan ikusten dugu Bizkaitik badirudi Gorrotxategiren eserleku hori bermatuta egongo litzakela. Ikusiko duzu gertatzen demean, ikuste dut hola gertatzen bada, nik uste dut zer ikusi handia izan duela, izenak berak, ez pertsonak berak eta hautagaiak. Tira, hauek sondeoaren datuak dira, EITBren galdeketaren datuak dira, hauteslekuak itxi berri dira, beraz, zenbaketa hasi da, gutxi oraindik pentsatzekoa da, baina bada agerraldi bat kontuan hartzekoa gauean zehar, gaueko 9 pasatxo izango den agerraldi hori, orduan bai, benetako datuak ezagutzen joango gara, eta lehendakaritzatik Erkoreka sailburuaren hitzetatik helduko zaizkigunak. Gogoraraziko diguzu Amaia Lauzirika zeintzu diren agerraldi horiek? Bi hitzordu garrantzitsu izango ditugu gauean hemen lehendakaritzan, bat lehena esandakoa, gaueko 9 pasatxo lehen datu ofizialekin, eta hortik aurrera zuzenean jarraitu ahal izango dugu boto kontaketa. Eta bigarren hitzordua, bigarren agerraldia, gaueko 10:30 aldera egingo du Josu Erkoreka sailburuak. Botoen 100 zenbatuta azken emaitzak emango ditu eta baita jokoan egon daitezkeen azken eserlekuen informazioa ere. Dena den oraindik ere behin-behineko datuak izango dira, naiz eta 100 zenbatuta egon, atzerriko botoak falta izango direlako eta hoiek ere izan dezakete eraginik. Ederto Amaia, oso adi izango gara, esan bezala, tira, hemendik 45 minutu barru, 50 gehiago, 9 pasatxo entzungo dugu Erkoreka lehenengo datu horiekin eta joango gara aztertzen hori ere. Daukagun beste datuetako bat parte hartzea da, esan dugu 51koa zela, hori da ezagutu dugun azken datua, 7etan ezagutu duguna, arratsaldeko 6etako datu erreala, eta aipatzen genuen hori bazela dagoeneko, eta hauteslekuak izteko 2 ordu falta ziren 2020an, izan zen parte hartze orokorra, baina apur bat gehiago. Egia da parte hartzea, klaro, kasunetan, Jonathan, oso zaila dela 2008koarekin alderatzea, oso ezoiko egoera zelako, eta gainera, handekalarria zuzenen daukagu, barkatu, Jonathan, saiatuko gara bat egiten, entzuterik daukagun. Que han participado en las mesas electorales y que están en este momento haciendo ese trabajo que es tan importante, que es el recuento de votos, a todo el personal de la Administración
Eta Sumarren partetik baita ere gure aldun guztioi, a todos nuestros apoderados y apoderadas que también en este momento están haciendo ese trabajo. La primera valoración que queremos hacer al respecto de esta campaña electoral por parte de Sumar es que estamos contentos y satisfechas con la campaña electoral que hemos realizado. Hemos tenido ocasión de explicar las propuestas de Sumar a la sociedad vasca, explicarlas con detalle, con nuestra candidata, con Alba García, en los 3 territorios históricos, y en ese sentido, bueno, pues satisfacción porque hacemos una valoración positiva del desarrollo de esta campaña electoral y del desempeño en la misma de todas las personas que han trabajado y colaborado con nosotras. Hemos visto, claro, falta saber el dato de participación del cierre de la jornada, pero hemos visto que a las 6 de la tarde, lehen balorazio bat ari gara entzuten, Handeka Larrearen ahotan, Sumarren Gipuzkoako zerrendaburua, eskerrak ematen, esan bezala eguna, ez usterik gabe joan delako, ez da bestelako, albiste txarrik gertatu dena, ondo joan da eta lehenengo balorazio hori egiten entzuten genuen. Parte hartzeari buruz ari ginen Jonatan galitzen izun zaila dela aurreko 2020koarekin alderatzea, oso ezoiko egoera izan zelako, pandemia, uda, eta horrez gain, oraingoan parte hartzearen datuen sistema ere aldatu egin delako. Beraz ez daukagu erreferentzia zuzenik alderatzeko. Gaurkoan benetakoa da parte hartze hori, gainera ordu bate lehenago kontuan hartu izan da puntu hori, eta horretaz aparte hauteskunde bakoitzak bere ezaugarri propioa ditu, eta askotan parte hartzea nolabait emaitzetara gauzatzea oso zaila egiten da. Ez dakigu nortzuk diren, momentu honetan nortzuk jun izan diren hautestontzietara. Ez dakigu gaztea diren batez be, ez dakigu adinez nagusiagoa direnak, ez dakigu momentu honetan zein udalerritik etorri izan diren parte hartze horiek, eta orduan hori behin lortu arte, zaila egiten da, aurre ikuspen bat egitea momentu honetan, ez da? Geda, espero zela 2020ko datu hori gainditzea espero zen, ez delako zaila, pentsa, ia hautesleen erdia gelditu ziren etxean, boto eman gabe, eta beraz, langa hori gainditzea gutxienez espero zen. Kontuan izan da, abstentzioa beti, 30%, 40%aren bueltan mugitu ohi dela. Bueno, 2000 eta nahi dutzen zait, zeietako datuak ikusi ditugunean, nik egia esan, iguardikoak ikusi ditugunean, ordu batetakoak ikusi ditugunean, iruditzen zitzaidan gorago joango zela, eta iruditzen zait ez dela inbesteako izan, eta 160 bueltan egongo dela iruditzen zait. Gero egon da beste fenomenon bat, eta da, Gipuzkoa aurretik zijoan ordu batetan, baina gero Bizkaiak aurre hartu dio 6etan, ez da? Gipuzkoan beti lehenago boskatzen da. Bai, boskatzen da, txintxoagoa gara, mesetara gehiago joaten gara, eta gero hori, ez dakit, ikustear dago hori guztia, eta gero ibili gara programazio hori pixka kotillatzen da, herrien artean da, segulako diferentzia arraroak zeuden, ez, adioz, Arrasate eta Bergararen artean da, ez da, pixkatu Azkoiti eta Azpeitien artean da. Ohitura kontuak edo izan daiteke hori. Gero parte hartzeakin ere, azkenean, igual urtu batzotan egoten dira teoria bat, ez parte hartzea hunditzen bada, hori arte mesade egiten zion SO eta PPri. Gero 2001an hori dana bankaz gora joan zen. Orain zein dagoen mobilizatuena, niri datua lehen ez diten bora eman esateko eta aprobetxatu. Bota. Bizkaikoa iruditu zaitez. Ze orain arte 21 puntu edo ateratzen zizkion EAJak Bilduri, eta sondeoarena berresten bada ez dakigula, ze aterako dan, 11%koa litzateke. Oraindik oso tartea handia, baina horrek posizioak aldatzen ditu nahiko txo. Nik uste gaur lurralde azterketa oso importante izango dela. Eta gero Podemos da Sumar inkesta asko kanpoan utzi dute, eta hori hartuta nolabait botu erabilgarren aldeko deia egon da, ez da? Hor ikusi gintuen EH Bildukoak esan ez, guri bozkatu, ez da? Geratu altzarete ordezkaritza gabe. Ostras, gaur gabean 3 edo 4 eserleku ateratzen baituzte, horrek panorama ere aldatzen du. Ze kanpainan behintzat, eurak esan dira, bakarrak esan dutena ez dutela babestuko EAJko gobernu bat. Zezko borobila esan dute, gero gobernagarritasun, egin izan dituzte ere legealdi honetan EAJarekin izan dira akordioa, baina... gobernu akordioak, legebiltzarrean bai akordio ezberdinak, eta hori Miren Gorrotxategik askotan aipatu du, kritikatzen ziotena, nola EAJ bai atera berdela gobernutik, zenbat akordio dituzue. Eta berak oso ondo azaldu du, gauza da legebiltzarreko akordioak eta bestelako gobernukoa.
Beraz, ez dut uste erabaki horrak izango denik, baina hitza mantentzen badute, nik uste gaur gauden ez dugula ikusiko beste gau batzuetan bezala zuzeneko gobernu koalizio bat. Osa, luzatu beharrekoa. Egongo dela mamia ere, aurrerago ere. Oraintxe jarraituko dugu, baina boto zenbaketa aurrera doa, hauteslekuetan zenbatzen ari dira eta irudi hori jaso nahi dugu, beraz, Donostira joko dugu zuzenean, Leire Lasa lankidearekin. Leire, ze mugimendu Antiguako Luberriko hautesleku horretan? Une honetan, hemen gela honetan bi mai daude, eta hemen ondoan daukadan mai honetan, hain justu ere oraintxe zenbaketarekin amaitu dute, ikusi ditugu, nola gutuna zalak abiada bizian zabaldu dituzten, eta orain botopaperak antolatu dituzte, eta ikusten dugu, kalkulagailua eskuan hartuta, boto horiek zenbatzen ari direla, eta esan digutenaren arabera, hemen Euskal Herria Bilduk irabaziko lituzke hauteskundeak mai honetan, EAJari 50 bat botoko aldea atera, eta horiek dira, une honetan hemen bertan jasotzen ari garen datuak, hala ere, ikusten dugu zenbaki horiek oraindik ere konprobatu egin beharko dituztela, ondoren akta ere bete beharko dute, eta mahaiko lehendakariak gainera akta hori ondoren epaitegira eraman beharko du. Hortaz, oraindik hemen zenbakiak konprobatzen dabiltza. Tira esango dugu, 25 minutu baino ez direla hauteslekuak itxi direnetik, eta beraz, prozesua hortxe doa, azkarrago zenbatuko dira noski udalerri txikiagoetan, baina Donostin horixe zen irudia. Ez dugu oraindik aipatu, baina egia da esan izan dela, kanpaina bereziki aktibatu dela azken txanpa honetan. Gauza asko izan ditugu, aktualitateari lotuta besteak beste, kirol ekitaldi handiak, eta horrek itzaletan, edo bigarren maila batean utzi du hauteskunde kanpaina da politika neurri batean, baina badirudi hori irauli egin dela, Jonatan, azken astean, akaso, kanpaina biziago ikusi dugu, tonu aldetik ere gore egin du, eta interes aldetik badirudi ere bai. Bai, eta kasontan, nabarmenduko nuke komunikabidek izan duzuen papera, bai debaten bitartez, baita elkarrizketen bitartez, nola kanpainan piztu egin izan dan. Etxe honetan izan ginenean Ainhoa eta Biok TV bateko eztabaida hortan, eta momentu hortan ikusi izan genuen nola arreta eta berotasun hori falta mota genuena gora egiten zuen, gitxienez apal-apal eta mantxo-mantxo egun hortan, baina egunak eta asteak aurrera zijoala, ikusten dugu nola mai gainean jarritako gaia bestelako batzuk izaten zirela, hautagaiek gainean jarri egiten zutenak gehiago zela, eta orduan egia da oso astiro izan dela, baina lortu izan da azkeneko momentura arte kanpaina bizirik mantentzen. Egia da, zalantzatien tasa hori oso altua izan dela azken momentura arte, baina badakizue, telebistetan beti edabideetan audientziak neurtzen eta ibiltzen garela, eta jakin badakigu interesa egon dela eta ikusentzulek jarraitu dutela, egunero egin izan diren hauteskunde bloke horiek, hauteskunde berri horiek, beraz pentsatzekoa da, zalantzan zeuden horiek adi jarraitu dutela, hautagaiek zer esan, zer proposatu, da zintzu ziren euren mezuak. Kanpainaren azken txanpan ere, Ainhoa, izan da, ez dakit polemikarik edo kanpaina bereziki piztu duenik, Otxandionoren hitzaketaren gaia berriro mahai gainera, ez dakit honek nolabaiteko eragina izan ote duen. Nik uste, ez dakit horrek, baina bai bigarren alde horretan eztabaidak bizkortu dutela eta inkestek ere behartu dituztela alderdia kanpainan gehiago sartzera. Segia da, lehenengo astean, basauden arreta beste leku batean jartzeko arrazoiak eta batez ere partidarekin eta atletik eta halako kontuekin, baina egia da ere kanpainan estu zeudela esan arren, alderdiek estualdietan ez hartzeko erabaki hartua zutela. Eta bakoitza bere ara zijoan eta... Nahiko kanpaina pragmatikoa izan da. Bai, eta oso... Perfil basukoa iruditzen zaizu. Ez dakit perfil basukoa dena jarrita, baina ni nirea eta sartu gabe, ez dakit polemiketan edo gutxienez egoera tenkatu gabe, eta bigarren astean hori ezinezko izan da, eztabaida asko egon direlako, eztabaidetan gauzak atera direlako, eta nik uste dut ere inkestek esaten zutelako, edo hemen eztabaida mugitzen dugu, edo hemen lesto ez, eta orduan, bai iduritzen zait, estrategia komunikatiboa ere izan dela, aurrez aurreko hori neurri batean ekiditea. Ekiditea, bai. Esaten nuen pragmatikoa ikusi dugulako alderdi bakoitzak aso eroso dagoen posizio horretan, izan da ere kanpaina bat herritarren kezkei nahiko itxatxita, zerbitzu publikoak, etxe bizitza, osakidetza,
asko entzun dugu horren inguruan, eztabaidetan eta bar, baina aipatzen genuen kanpainaren azken txanpa horri begira, egon diren azken polemika edo kontuei begira, Iñakizuk nola uste duzu eragin duela edo eragingo duela horrek emaitzetan? Ez dakit, nik uste dut askorik ez, iruditzen zait, ez duzu aipatu, baina iruditzen zait Pello Txandianok etari buruz esandakoari buruz ari zara neurri batean. Eta iruditzen zait, nik uste dut Pello Txandianok esandakoak baino, agian kalte egitekotan, kalte gehiago ziola esateko moduak, zalantzati agertzeak eta hori, azken finean esan zuena izan da Ezker Abertzalearen betiko jarrera eta horrez dut uste boto galdera bat ere dagoenik, ez. Egia da, beste alderdiek probestu dutela hau gaia ateratzeko eta agendan maigenean agendan jartzeko gai hau, baina ez zait iruditzen boto movimentorik egongo denik gai horren inguruan, ez. Nik uste dut, egia da askok zalantzak eta adierazten dituztela inkestetan, nik zalantza dauzkat, benetan zalantza horiek hainbesterakoak diren, beste kontua da inkestatzaileari zer esaten diozun, baina ez dut uste, nik uste dut kanpaina hasieran zuk aipatu duzu kirol ekitaldi bat, gero Ardantza lehendakarian eriotza izan zen, kanpaina oso tonun zean joan zen, joan da oro har, ez dira egon baita ere, garai bateko belodromoak eta ja astuak daude, ez gu zarrok eta gogoratzen gara belodromoarekin. Era bat eta alako ekitaldiak, bai. Eta, bai, baina horiek ja desagertu daude, eta egia dena da, nik uste dut, adibidez, etxe honetako, eta ados nago, eztabaidek interes berezia izan dutela, eta oso interesgarriak izan dela, azken finean, sekula jokoan egonez dena dago gaur jokoan, eta nik uste dut hori, Euskal Herriko gutxienez, erkidegoko historian, historia politikoan, sekulako garrantzia duen zera da, egun bada gaurkoa. Gertatzen dena, azkenean EAJak irabazten badu ere, garbi dago hor joera badagoela. Joera hori berretxi egiten dela, eta aldaketa bat egon badela, ez dakit ziklo aldaketa asko aipatu izan delako, oraintxe hitz egingo dugu hortaz, baina, Xabi, gogoratu berriro zeintzuk diren EITB-ren galdeketaren emaitza horiek? Berdinketa teknikoa dagoela garbi dago, 26-28 baitan daude Euskal Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu, edozen moduz, berriro esan behar dugu, galdeketa baten emaitzak dira, eta 9:00 aurrera jakingo dugu zeintzu diren lehendabiziko datu ofizialak. Baina, galdeketa horren arabera, garaipena Euskal Alderdi Jeltzaleak izango luke 26 edo 28 lortuta. Berdinketa teknikoa legoke Euskal Herria Bildurekin, eta hortxe duzue begin aurrean batek izango lukeen galera eta besteak izango lukeen irabazia. 31-tik 26-28 jaitsiko litzateke Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bilduk 5 edo 7 irabazi ditzake, 26-28 igota, Euskadiko Alderdi Sozialistak ere indartu egin lezake bere ordezkaritza, 10 edo 12 izan ditzake, 7 izango lituzke Alderdi Popularrak, beraz badirudi kasu honetan behintzat erabat ziurtatuta eta bermatua dagoela bere ordezkaritza indartu egingo duela, Elkarrekin Podemosek ordezkari bat edo gehienez ere 2 izan ditzake, eta Sumarrek ere asko jota inkestaren arabera 2 ordezkari izan ditzake. Litekena da ordea, Sumar kasu honetan ordezkaritzarik gabe gelditzea. Beraz, inkesta horren arabera garaipena kasu honetan ere Eusko Alderdi Jeltzaleak izango luke. Botoetan beti bera nagusitu izan da. Oraingo honetan ikusiko dugu 9:00 aurrera jasoko ditugu datuak. Baina interesgarri izango da jakitea beraien egoitzan Sabin etxean zein den giroa oraintxe bertan eta bertara egingo dugu. Aitziber Fernandez, lehen ikusi dugu edo jakin dugu Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidente ailegatu dela, Imanol Pradalese ikusi eta entzun dugu ze aldarterekin heldu direla, esango zenuke, inkestaren datuak jakin bezain pronto. Bueno, inkesten datuak ezagutu aurretik iritsi dira, eta zurtziaz, baina Andoni Ortuzar parte hartzearekin pozik eta Imanol Pradales bera ilusio handiarekin dagoela esan digu, baina zurtzia ere bai bere hitzetan. Jeltzalek oraindik ez dute irizirik plazaratu galdeketa honen inguruan, baina jakinarazi digute iluntzeko 9:00 inguruan agerraldia egingo duela Itxaso Atutxak, Bizkai Buru Batzarreko presidenteak, ordu horretan lehen emaitzen inguruko hausnarketa egiteko. Edonola ere, sondeoaren emaitzak baieztatuko balira gazigozoak izango lirateke jeltzalentzat, batetik Gipuzkoan zein Araban duela 4 urteko gehiengoa galduko luketelako EH Bilduren aurrean, baina aldi berean Bizkaian duten gehiengo zabal horri tarteko indar bozkatuena izango lirateke Euskal Autonomia Erkidegoan, eta eserlekuei dagokienez oso parean ibiliko lirateke bi alderdi abertzaleak. Hortaz, sondeoaren emaitzak azken egunetako inkestak baino hobeak dira, zalantzarik gabe, baina ez dira positiboak jeltzalek babesa galtzen
izaten jarraitzen dutelako. Leia ikusten duzue, inoiz baino estuagoa da, eta ordu honetan Sabine Etxean esandakoa hemen diraia da, Imanol Pradales, lehendakari gaia, Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, eta une batetik bestera, bederatziak inguruan Iñigo Urkullu lehendakariaren iritziera espero dugu. Oso ilusionatuta eta oso pozik nagoela, seguna oso ondo joan da, beraz, ikusiko dugu zer gertatzen dan gero. Las sensaciones que llegan en directo con el Rojo Vivo son buenas, las sensaciones son buenas, son buenas. ¿Se ve el lehendakari? Vamos a ver luego qué pasa. Venga. Eskerrik asko. Beti baikor, baina itxaron behar dugu. Venga, buenas. La gente está votando todavía. Vamos a esperar a que diga lo que tiene que decir. Pues bueno, parece que va un poquito mejor, ¿no? Y nosotros hemos reclamado mucha participación. Así que, pues, es un buen dato. Sí, es un buen dato. Venga, agur, venga. Ikusmina, jakimina, parekotasuna eta baikortasuna, oraingoz ezkortasunik ez du inortxok ere erakutsi eta ikusiko dugu bederatzietan datuak ezagutzearekin batera zer gertatuko den teorian oraintxe bertan legokeen balizko parekotasun horretan. Hori hautsi lezakenak eta dagoeneko albiste honak inkestaren arabera jasoko lituzkena Euskal Herria bildu izango litzateke Araban lehendabizikoz eta Gipuzkoan eserlekuetan eta botoetan garaipena lortuko lukeelako. Araceli Loinazengana joko dugu, Bilboko Zabalgune merkatuan dira. Araceli, bertan ez dakit ze giro somatuko den, baina inkestetan oinarrituta baikortasunerako arrazoiak egon badaude. Momentu zuhurtasuna bai sondeoak emaitza honak ematen dizkio EH Bilduri, baina koalizio soberanistatik esaten digute momentuz eta boto kontaketa oso aurreratuta edo amaituta dagoen arte ez dutela balorazio ofizialik egingo, hala ere urduritasun puntu bat aitortu digute. 8:30 espero zen, minutu gutxi barru espero da Oihana Etxebarrieta, kanpainaren arduradunak, egunaren lehenengo balorazio bat egitea, parte hartzearen lehenengo balorazio bat egitea. Bien bitartean, Pello Txandiano eta Arnaldo Otegiren iritsierak behatziak laurden gutxiterako aurre ikusita daude. Bien bitartean, hemendik oso gertu daude, EH Bilduk Albian duen egoitzan, gauak ematen duena aztertzen ari dira bertatik, behin honea iritsita hemen dagoen gela batean jarraituko dute gaua. Hemen komunikabide asko gaude, 70 kazetari baina gehiago, euskadikoak, estatukoak, eta baita nazioartekoak ere. Jarraitzaileak eta hautagaiak iristen ari dira, eta horiek arreta handiz jarraitzen ari dira, ETBk emandako sondeoak eta ETB ematen ari den datuak. Kasu honetan badirudi hirugarren indarrik bozkatuena berriro ere Alderdi Sozialista izan daitekela eta boto portzentajean askorik ez, baina puntu erditik gora egin dezakete, baina ordezkaritza indartu egin dezakete, beti ere Gizakerretxeak egindako inkestaren arabera. Badirudi 10-12 eserleku izan ditzakela Alderdi Sozialistak. Hori ikusteko dago, baina garbi dagoena da giltzarri izango direla eta horixe nahi zuten eta helburua hori behar bada bete egingo dute. Bizkaia aretoan dira eta bertara egingo dugu, hain justu ere, Aner Murua, oraindik adierazpenik eta horrelako konturik ez da izango, baina erabat bermatuta daukate aurreko legealdian bezalaxe gobernua eratzeko eta gobernagarritasunerako giltzarri izango direla. Bai, ala dirudi eta hori zuten helburu nagusia hauteskunde hauetara begira, gehiengoak osatzeko erabakigarri izatea, baina momentuz esan bezala baloraziorik ez dute egin, sonde horren inguruan aurreikuspenik ere egiten ez da ausartu, ez da egitera ausartu eneko handoza lehendakari gaia, ona Bizkaia aretorentara iristen ikusi dugunean, emaztea ondoan zuela iritsi da, alderdikideak agurtu ditu baita kazetariok ere lasai dagoela esan dugu, sista botatzeko ere aukera izan duela eta berehala egoitzara, alderdiaren egoitzara joan da bertatik jarraituko duelako hauteskunde gau hau, alderdiak bai parte hartzearen datua baloratu du eta itxaropentsua gertu dira, esan dutelako dagoeneko inkestek jasoa zutela, boto nazionalista hori, oso mobilizatu egoten den boto nazionalista hori, eta orain igoera oro nolabait ere mesedegarri izan daitekela PSrentzako. Momentuz sondeoak diena da esan duzen bezala 10-12 eserleku lortu litzakeela PSek, momentuz badituenak mantendu edo 2 eserleku gehiago lortzea lirateke, baina esan alderdiak kanpaina hasiera honetan nolabait ere eskuartean zituen datuak direla horiek.
Ziurgabetasuna oraindik handia da, badakizue horkila zabala dagoela eta badazpada kontuz hartu behar direla aintzat datu hauek, malgutasunez jokatu beharko dugu, baina badirudi halako ziurtasun bat ematen diola Alderdi Popularrari eta indartu egingo duela bere ordezkaritza. Gaur egun 6 izan ditu, badirudi euneko portzentajeetan bat pasatxo igo eta 7 ere izango dituela. Garai batean izan zuen indarretik oso urrun, baina zertxobait indartu egin dela ematen du. Gasteizera egingo dugu, Garatzei esta, bertan dute beraiek gaurko bilgunea, eta hor ematen duena da behintzat, eta lehendabiziko ondorio hori izan daiteke, Voxek galdutako ordezkaritza Alderdi Popularrak bereganatuko lukeela. Bai, ala da, hori da behintzat inkestak, EITB-ren inkestak esaten duena, Alderdi Popularrak emaitzako hobetuko lituzkela 6 eserlekutik 7 eserlekura pasatuta, Voxi eserleku bat kenduta, beraz, ikusiko dugu Popularrek emaitza hauek baieztatzen badira, ze balorazio egiten duten, kanpaina guztian esan dutelako emaitzako hobetuko zituztela, ikusiko dugu, esan bezala, zein den Popularren irakurketa. Ordu honetan, orain hemen, Kantziller Ayala hotel honetan, lasaitasuna erabatekoa da, oraindik Javier de Andrés lehendakari gaia ez baita ona iritsi, datozen minutuetan aurre ikusten da bere iritsiera hori, ikusiko dugu nola datorren, eta ondorengo minutuetan, 9 baino zertxo bait lehenago, Laura Garrido, Arabako bigarrena izango da hemen prentsaurrekoa emango duena, bai parte hartzearen datua baloratzeko, eta baita EITB-ren inkestaren balorazioa egiteko ere. EAJak bera egingo luke kasu honetan, baina galerarik handiena inolako zalantzarik gabe eta portzentaje askozeren abarmenagoan gainera Elkarrekin Podemos izango litzateke 4 puntu eta erdi galduko lituzkete, beraz garai batean izan zuten ordezkaritza ikeragarri ahulduko zaie, beraz garbi dago kasu honetan Ezker Konfederala derizan esparru horrek ez duela ezer onik aterako beraien bereizketa horretatik. Itsas museunera egingo dugu, Julen Etxebarria, beraien emaitza orain arte 6koa izan zen, kasuriko onenean ere bat edo 2 ordezkari izan ditzake Elkarrekin Podemosek. Bai, horrela da, duela minutu batzuk iritsi dira ona lehendakari gaia, Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, Pilar Garrido, Podemos Euskadiren idazkari nagusia, eta Arabako zerrendaburua, eta Aliantza Berdearen liderra Juantxo López de Uralde ez dute hitz egin iristerakoan, baina une batetik bestera egingo dute sondeoen balorazioa, EITB-ren sondeoak, eserleku bat edo 2 ematen dizkie Morei, Gorrotxategik ziurtatuta izango luke Bizkaiko eserlekua, baina elitzateke beteko Moreen helburu nagusia Gasteizen legebiltzarrean talde parlamentarioa izatea. Horretarako 3 eserleku behar dira. Eta Ezker Konfederalaren esparru horretan beste alderdia Sumar da, lehendabiziko aurkeztu dira kasu honetan Alba Garzia lehendakariga izan dutelarik eta litekena da ordezkaritzarik gabe gelditzea, kasurik onenean 2 izango lituzkete. Baina Bizkaitik ez diote ordezkaritzarik ematen eta bitxia da lehendakarigaia bera Alba Garzia ordezkaritzarik gabe geldituko litzateke. Beraien bilgunera egingo dugu, Bilbon elkartu dira, Pilarrin Sausti, zer somatzen da, ze esango zenuke hor ikusten duzun giro horretatik? Tentuz jokatzen ari direla, duela minutu gutxi batzuk Handeka Larrea entzun dugu, lehen agerraldia, balorazioa baino gehiago, agerraldia egin du, baina esan du, sondeoa baloratzeko asmorik ez zuela, nahiago duela, ordu bete itxaron, eta errealak direnean, orduan bai, aterako direla, besteak beste eskenatoki oso irekia dagoelako, edo zer gerta daitekelako, hori esan du, eta sensazio onak dituztela ere esan du, lortu dutelako, kanpaina hon bat egin, eta beraien mezua, eta beraien proposamenak zabaldu dituztelako. Bera baino lehenago, arratsaldeko 7 aldera Alba Garzia iritsi da Lander Martinezekin, Esperia Hotel honetara, beraien egoitzatik etorri dira injustu gertu baitago hemen, eta orduan galdetu zaio ea baloraziorik edo asmorik zerbait aurreratzeko, orduan esan duena izan da denbora falta zela eta momentu honetan kontaketa egiten ari da eta guztiak areto batean daude eta itxuraz aterako dira behin datu errealak ezagutzen direnean. Bueno, yo tengo sensaciones buenas, pero claro, a mí solo me llegan de gente de alrededor, ¿no? La sensación en la calle es buena, pero bueno, veremos.
Eta alderdietan egiten ari garen errepaso honetan Vox alderdiari erreparatu behar diegu, lehen esan dizuegu, gizakerrek egindako inkestak ez dio ordezkaritzarik ematen, izan ere zirkunskripzio edo lurralde batean gutxienez 100 botoen 3 lortu behar da, eta baldintza hori ez luke beteko kasunetan Araban ere ez. Beraien egoitzera joko dugu, Gasteizera, Nerea Zubiete, kasunetan Amaia Martinez berak ez luke bermatuta izango orain arte izan duen ordezkaritza. Bai, ala da hori dio gizakerren inkestak eta hemen ez dute inolako baloraziorik egin. Egoitza honetara lehena iristen Voxen presidente Santiago Abascal izan da, baina kazetariok ezin izan dugu ikusi, pentsatzen dugu egoera aztertzen egon dela. Izan ere, hauteskunde hauetan asko du jokuan, hain zuzen ere, Vox legebiltzarrean mantendu edo legebiltzarretik ateratzea, hau da eserlekua galtzea. Bestalde, Amaia Martinez lehendakari gaia egoitzara iritsi denean, txaloka hartu dute gainontzeko hautagaiek eta esan dugun moduan ez du baloraziorik egin, baina esan du uste dutela eta horretarako dabiltzala lanian Euskadi separatismorik gabe egon daitekela eta horretarako lanean ari direla eta espero duela gaur Espainiaren aldeko boto asko batzea. Voxek bestalde esan du botuen kontaketa gutxi gora bera 60% doanean egingo duela emaitzen lehenengo balorazioa. Ikusten duzue, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren arteko balizko parekatasun hori hausteko datu zehatzagorik ezean, Nerea alderdi guztietan ezaugarri berbera, oraingoz balorazioetan edo adierazpenetan zuhurtzia. Zuhurtzia horixe da hitza, momentuz liderrek, hautagaiek, lehendakari gaiek ez dute agerraldirik egin nahi izan, denbora pasa ala joango dira agertzen, noski urduritasuna zalantzak izaten baitira nagusi ordu honetan. Baina tira, ETBren inkesta horren emaitzei lotuta, ibili gara lehenengo irakurketa batzuk egiten, baina adibidez sozialisten gainean ez dugu ezer esan, oraindik. Esan dugu, ikusi dugu, PSek gora egingo lukeela, alegia 10 eserlekutik 12 ere igo litekeela, alegia 1 edo 2 gehiago irabazi litzakeela, Araban eta Bizkaian dauka aukera hori. Sozialisten inguruan Iñaki ze hausnarketa? Bueno, 12 iristen badia, salto kasiko da eneko handu eza, baina nik uste dut perspektiba historiko hartzen badugu, alderdi sozialistarendik oso baju dago historikoki erkidego honetan izan denetik. Kontsolatzen da nahi duen oro, ez? Baina iruditzen zait, bai, 10-tik 12 oso behetik zetorren, eta ez da, Podemosek eta Sumarrek 11 izan, gero 6, orain agian bat ere ez ikusiko dugu, eta alderdi sozialistak ez hortik gehiago lortzea, eta bai Bilduk, nik uste dut oso esanguratsua dela, iruditzen zait, alderdi sozialistak ez daukala bertako proiektu zehatzik, eta lidergoak ere, errespeto guztiak izaten dut hau, ez dut uste oso zirarragarriak direnik, eta, kanpainan zeharreneko handuezak behin eta berriz esan du, guk hauteskunde orokorrak irabazi genituen, irabazi zituen Pedro Sánchezek, ez zituen hemengo alderdi sozialistak zera, ez, eta nik uste dut hor, badaukatela, horrelako arazoa daukate, nik uste dut desentekoa, berriz diot, 12 igota ere ez dakit igoko diren, uste dut historikoki alderdi sozialistak erkidego honetan izan duen... 2008an izan dako 25, tira, horri... Gertatzen dena da, Ezker Abertzaleen ilegalizazio garaian izan dakoak, pixka bat, kakotzen artean jarri behar dira, ez? Baina Ezker Abertzalea egon denean ere, 6 eta izan dituzte, ez? Baina kaso, euren irakurketa gehiago dago lotuta gobernagarritasunari dagokionean, noski, euren lema kanpainan izan da, bozkatu erabakiko duena, eta lema bat baino gehiago da, alegia hori horrela izango da. Jendeak, txistak egiten zituzten, eta depende, nola ematen du, baina aukera asko dituzte gobernuan egoteko. Gero, zuk esan duzuna, ez? 10-12 bada espektatiba kontua, beste inkestak zeman dioten, 2016 eserleku zituzten, eta berak etorri zan, bai, Podemos eta sartu zanean. Klaro, 12 ateratzea, Podemos eta Sumarrek 3 ateratzen badituzte, ez berdina da, ez badaukala inolako ordezkaritzarik Podemos eta Sumarrek, ez? Kuestioa ja, nik uste helburu gisa
azaldu zuena, ez da, pixka badala gobernuan egotea, eta oraindikan ez dakidan gure kultura politikoan edo ez dela aldaketa bat ikusten nolabait instituzionalki emango dena, eta orduan, lema horrera bota dute, eta azkenean ez da emaitza kontua, baizik eta zuk nola ingo dezun gaur ikusiko dugu emaitzen interpretazioa. Galtzaile atera aldenak ere, egingo du irakurketa bat de gobernuan egongo gara. Eta emaitza oso onak aterako dituenak ere, EH Bilduk jende askorentzako ez du lortu nahi zuena. Beraz, irabazi eta galdu, nik uste oso luzerako emango digula gaur gauean. Oso erlatiboa dela alegia. Datuak ikusten ari gara, momentu oro pantailan, hortxe dauzkazue eserleku kopuruak, portzentajeak ere joango gara ikusten. EAJ-ari eta EH Bilduri eta EAJ-ari biei erreparatuta. Egia da, EAJ-ak espero zuela, aurre ikusten zela beherakada bat, azkeneko hauteskunde zikloan ikusten joan garena, beste hauteskunde batzuetan ere. Emaitza hauek konfirmatzekotan, nolakoak izango lirateke jeltzalentzat, Ainhoa? Uste dut, Pradalesek ostiralean esan zuen, beraientzat emaitza honak direla irabaztea. Eta beraz, ez horrek esan nahi du, gainontzeko ez dela emaitza hona. Baina, ni iduritzen zait, asko kokatu dela estualdia igadura instituzionalean edo agorpen zantzu batzuetan, eta gehiago iduritzen zait alderdiak ez duela ikusi nahi izan, edo ez duela ikusi zenbat mugitzen ari den eszenatoki politikoa Euskal Herrian, eta zenbateraino bere indarrak kokatu ditu den, ni ez bat naiz mugitzen, hemen egoerak ez dira mugitzen. Eta hori gainera etorri zaio, beraz iduritzen zait, Pradalesen porrot bat baino, buru batzarrak eta Ortuzarrek egin behar duen gogoeta bat ekarriko duela, edo ekarri beharko lukela emaitza txar horiek, ez? Ze mantendu da bere horretan, eta egoera ez. Beraz, horrek utzi du neurri batean jokoz kanpo, eta iduritzen zait EH Bildurek emaitzak dena direla ere, bere garaipena da gidoia berak markatu dula. EH Bilduk markatu dula, bai agertokia eta baita gidoia hauteskunde hauetan, eta hori berria bada hitz egiten ari garelako Jaurlaritzaz, eta beti esan dugu, Ezker Soberanistaren hauteskundeak gehiago dira municipalak Jaurlaritzarenak baino, ezta? Eta hitz egiten ari gara ez bakarrik Bizkaia gotorlekua, baizik eta Jaurlaritza eta Parlamentua gotorleku hori jokoan dagoela, eta hori dela. EH Bildu pixkanaka konkistatzen ari dena. 50 minutu dira zehazki, zehatz-mehatz hauteslekuak itxi direnetik, 9:10 gutxi dira oraintxe, eta hautesleko batzuetan asko aurreratu dute eta zenbaketa amaitzear dira. Ikus dezagun Bilbon Miguel Unamuno Institutuan, Lierni Agirrezabala, nola doaz gauzak? Hautesleku zehatz honetan esan dezakegu etxeko lanak amaituta dituztela, ongi lan egin dutela. 8:30 boto paper guztiak zenbatuta zituzten, eta gainera esan behar dugu lehenengoan bat etorri direla zenbaki guztiak, eta horrek noski poza sortu du hemen gaur lanean ari diren guztien artean. Boto zenbaketa hori nola egin dute? Metodo tradizional bat erabiliz arbelean izenak ikusten duzuenez, alderdi bakoitzaren izenak apuntatu dituzte, eta esan behar dugu instituto honetako mahai zehatz honetan EAJ-ak jaso dituela boto goien, hemen ikusten duzuenez 275, alderdi popularra geratu da bigarren 120 botorekin, eta hirugarren postuan Euskal Herria Bildu geratuko litzateke 80 botorekin, beti ere esan bezala mahai zehatz honetan ikus dezakezuenez, pixkanaka hortaz goaz ezagutzen zer den herritarrek bozkatu dutena. Ederki Lierni, ikusten dugu, zuk esan duzu, etxeko lanak eginda, askok egin dituztela lanak, hautesleku askotako irudia izango da hori, joango gara jasotzen, gogoratu, 8 minutu barru, pixka bat gehiago akaso, agertuko dela erkoreka datuak ematen, gaueko lehenengo datuak izango direnak, baina tira, ari ginen izketan, jeltzaleen berakada hortaz, berakada nabarmena, are nabarmenagoa izan dutenak Ezker Konfederaleko bi alderdi hoiek dira, ikusten ari gara, boto portzentajean, horixe izango litzake. Ez dakit, Jonathan, eurentzat, okerrenean jarrita zeudenez, datu hauek nolakoak izan daitezken edo ze irakurketa egin dezaketen. Podemosek esaterako, bazirudien eserlekurik ere, ez zuela eukiko, tira, zerbait euki dezake.
Baina, bueno, inkesta bete egiten bada, benetako kolpeak Voxek jasoko luke, kanpoan geldituko litzatekelako, eta izango litzateke beraientzat lehenegoko legebiltzarra barruan direla eta kanpoan gelditu egiten direla, eta horrek marka izan dezake gero estatuari begira bestelako dinamia batzuk edo ikusiko dugu, nolako harremanak sortu egiten diren PP eta Voxen artean. Baina esaten duzu moduan, Ezker Konfederal esparru hori aztertuta, zerbait lortu egiten badute, eta zerbait hori ez dakit nola gauzatu egingo litzateke, baina zerbait lortzekotan positiboa izango litzateke beraientzat, jakin da batzuk batotozela zerotik, hau da, ez dut ez da iaia egoitzik edo olako sare propioa Euskadin, eta beste batzuek naiz eta izan da, egia da, kriston eraldaketa izan dutela, markaren ikuspuntutik, hautagaien ikuspuntutik, eta azkenean, eztabaidetan ikusi izan duguna izan da, benetako esperientzia izan duen hautagai bakarra Miren Gorrotxategi izan da. Legebiltzarkidea izan dakoa, figura ezaguna da dagoeneko, ibilbideagatik legebiltzarrean, eta tira, hautagai ere izan delako, beste hauteskunde batzuetan. Hezkuntza legean entzun izan da. Parte hartu dutenei hauteskunde hauetan, Ezkerrak eman Alderdi Popularraren izena eta siglak defendatu dutenei, eta ematen du Alderdi Popularraren igoera konfirmatzen dela, inkestek adierazten dutena konfirmatzen dela. Kanpaina honetan aldarrikatu dugu alternatiba Alderdi Popularraren eskutik etorriko zela, alternatiba orekatua, eta ematen du horrela adierazi dela emaitzetan adieraziko dela horrela. Alternatiba Alderdi Popularraren eskutik etorriko zela, alternatiba moderatua, zentratua eta euskal politika orekatuko zuen alternatiba. Tira, horiek Laura Garridoren hitzak, eta bitartean ikusten ari gara nola Bilboko Zabalguneko plazara iristen ari diren EH Bilduko hainbat pertsona, Pello Otxandiano ere iritsi da, hauteskunde gaua egiteko aukeratu duten egoitza horretara, Oian Etxebarrieta ere Txalo artean, eta une batetik bestera, Laura Garridok egin duen moduan, berak ere lehen balorazio bat egingo du, 9:00 3 minutu eskas falta direnean, entzun dezagun. Gabon guztioi, Gabon zer esan. Hau da, sentitzen dugun ilusioa. Hau da, kanpaina honetan lantzen egon garen konfiantza. Hau da, gure komunitatea. Ez gara aspertuko esateaz. Horrela amaitu genuen kanpaina eta horrela hasi nahi dugu gaur balorazioa.
gure komunitateari bihotz-bihotzez eskerrak ematen. Eta bereziki gaurkoan, esker ona artekari moduan, ahaldun moduan, militantzia guztiari bihotzez eskerrik asko, eta nola ez, eskerrik asko gaurkoan ere bai, Euskal Herria Bildurengan konfiantza jarri duten herritar guzti horiei. Kanpaina eredugarria. Izan da kanpaina eredugarria egin dugu eta bi aspektu nabarmendu nahiko genituzke. Lehena, Euskal Herria Bilduk begirada ardaztu du eztabaida politikoan. Herritarren kezkak izan ditugu erdigunean. Hitz egin dugu eztabaida politikoaren maila igo dugu, eztabaida publikoa igo dugu. Osakidetzaz, etxebizitzaz eta bizitzaren garestitzeaz hitz egin dugu. Herritarrei kezka egiten dioten horretaz hitz egin dugu eta horren inguruan hitz egin nahi genuen eta egin dugu. Tira, balorazioak hasi dira, EH Bildutik ere bai, antzematen da, aurreratzen direla gertalitekeenari ilusioa aipatzen zuen, azpegiak ere ilusio horrekin bat egiten du, gau ona izan daitekela pentsatzen dute, eta tira, datuei erreparatuta eta inkestaren emaitza horiek berresten badira, konfirmatzen badira, alaxe izango litzake, Garrido Anderearen entzun dugu aurretik, esan ez, tira, datu onak izango liratekeela horiek gorakada txiki bate izango luketeelako, eta esan ez, tira, erabakigarriak izango direla legebiltzarrean. EH Bilduren azken agerraldi honi lotuta ulertzekoa izan liteke, ezta? Bertan somatzen den, arnasten den giro hori edo postasun hori kontuan eukita datuek zer aurreikusten duten. Nik uste dut Jaurlaritzaren osaketa ikusiko dugu zein izango den, baina hauteskunde hauetan, ez bakarrik gaur gauean, hauteskunde hauetan garailea EH Bildu da. Azkenean EH Bildu dago pizkanaka eraiki edo pizkanaka bilatu eta sustatu duen estenatoki batean. Eta estenatokia zuk eraikitzen duzunean, estenatoki horretan nagusitzeko askoz ere baldintza hobeagoa zaude, aukera gehiago dituzu eta hau luzerako karrera bat izango bada gaur aurrera urrats handia emango du, ez? Beraz, poste egoteko eta baikor egoteko arrazoiak erabat dituzte. Eta gero, kontua da, Jaurlaritzaren osaketan aritmetikak nagusituko duen edo egoeraren irakurketa benetako batek irabaziko duen edo hori gailenduko den. Gaur legebiltzarren osaketa da erabakiko dena, baina legebiltzar horretatik ere aterako da Juriaeneko maizter berria. Eta hori dago ere bai airean, Xabi? Hori dago airean eta hori dago ikusgai, aurrena legebiltzarra osatu beharko litzateke eta geroagoko negoziaketek emango lukete bat edo bestea 6. maizterra izango luke Ajurianea kain justu ere. Eta errepaso labur bat egingo dugu. Hortxe duzue, lehen da bizikoa Carlos Garaikotxea izan zen, 1980 eta 85 bitartean. Ondoren, EAJaren alderdian izan zen banaketa tarteko, Jose Antonio Ardantza orain 15 egun zendu zen lehendakari izan zen, 85 eta 89 bitartean bertako agintari, 14 urtez, bertan gehien iranduen agintari eta lehendakaria izan zen Jose Antonio Ardantza, ondoren etorri zen Juan Jose Ibarretxeren legealdia, 1989 eta 2009koa, eta EAJak Ajurianean izan duen agintea eta lehendakaritzan 40 urteko salbuespena Patxi López sozialistak ezarri zuen 2009 eta 2012 bitartean. Eta geroztik, azken legealdi hauetan, Inigo Urkullu izan da. Bertako maizter, agintari 2012 eta 2024 bitartean. Eta orain ikusgai dago nor izango den 6. lehendakaria. Aukera bi laguna dituzte, alde batetik, EAJako Imanol Pradalesek alde batetik, eta bestalde, eta oraingoz behintzat, inkestetan oinarrituta parez pare leudeke, Pello Otxandiano, Euskal Herria Bilduko kidea. Pello Otxandianok lehendakari izatea lortuko balu, Euskal Herria Bilduk lehendabizikoz eskuratuko luke agintaritza. Hori guztia ordea, datu errealek berretsi behar dute, ez inkestek, eta datuak ofizialak eta errealak berehala ezagutuko ditugu.
eta hauxe duzue lehendakaritzako zuzeneko irudia, 9:03 dira une honetan bertan, eta momentu batetik bestera espero da Josu Erkorekaren agerraldia. Emango ditu gaueko lehenengo datu errealak izango direnak, esango digu alde batetik zenbatuta dagoeneko, eta lehenengo emaitza hoiek, espero da, 25%tik gorakoa izan daitekeela zenbaketa hori, datu horiek zer dioten, ikusten dugu mugimendua badagoela, lehendakaritzan jendea hurbiltzen ari dela, eta hortxe Erkoreka sailburua eta lehendakari ordea, entzungo dugu. Zenbaketa aurrera doa, eta hauek dira orain arteko emaitzak. Ordu honetan botoen 24% dago zenbatuta. Buenas noches. Arrancamos el escrutinio de las elecciones de este 21 de abril. A esta hora el porcentaje de voto escrutado es del 24%. Hauek dira Euskadirako aurreratuko dizkizuegun emaitzak. Los resultados que arroja el escrutinio en Euskadi a estas horas son los siguientes. EH Bildu, 29 aulki, 29 escaños. EAJ-PNV, 28 aulki, 28 escaños. PSE, PSOE, Amaika aulki, 11 escaños. PPEC, 6 aulki, 6 escaños. Vox, aulki bat, 1 escaño. Abstentzioa 27 izan da. La abstención ha sido del 37%. Lurralde es lurralde, hau izango litzateke eserlekuen banaketa. Por territorios, este es el reparto de escaños. Araban, en el territorio histórico de Álava, con el 8% escrutado, EH Bildu, 9 aulki, 9 escaños. EAJ-PNV, 8 aulki, 8 escaños. PSE-PSOE, 4 aulki, 4 escaños. PP, 3 aulki, 3 escaños. Vox, aulki bat, 1 escaño. Abstentzioa 40%. Abstención del 40%. Vizcayan, en el territorio histórico de Vizcaya, con el 28% escrutado, el reparto de escaños es el siguiente. EH Bildu, 8 aulki, 8 escaños. EAJ-PNV, Amaika aulki, 11 escaños. PSE-PSOE, 4 aulki, 4 escaños. PP, 2 aulki, 2 escaños. Eta Vox ez du aulkirik lortu, no ha obtenido escaño. Abstentzioa 37%. Abstención del 37%. Guipúzcoan, en el territorio histórico de Guipúzcoa, con el 26% escrutado, tenemos la siguiente distribución de escaños. EH Bildu, 12 aulki, 12 escaños. EAJ-PNV, 9 aulki, 9 escaños. PSE-PSOE, 3 aulki, 3 escaños. PP aulki bat, 1 escaño. Eta Vox, ez du aulkirik lortu, no ha obtenido escaño. Abstentzioa 37%. Abstención del 37%. Son datos aún provisionales porque acaba de comenzar el escrutinio. A partir de ahora pueden seguirlo en directo a través de la página web oficial que hemos habilitado en el apartado de elecciones del portal euskadi.eus. Hemendik aurrera, interneten bitartez, zenbaketaren zuzeneko datuak jasotzeko aukera izango duzue, euskadi.eus atariko hauteskundeak atalean. 10:00 eguneko azken agerraldia egingo dut, botoen zenbaketa ia eunekoa denean. Estimamos que el escrutinio finalizará en 1h30. Por tanto, les emplazamos a una última comparecencia a esa hora, a las 22:30. Les daremos entonces los resultados finales del escrutinio de hoy, datos que seguirán siendo provisionales
y podrían variar cuando se escrute el viernes 26 de abril el voto del llamado CERA, el censo de personas con derecho a voto que residen en el extranjero. Besterik ez be, eskerrik asko. Hortxe amaitu da Josu Erkorekaren agerraldia, lehenengo datu errealekin gogoratu, esan duenez, botoen 24% dagoeneko zenbatuta, eta hasi gaitezkela horren gainean irakurketa batzuk egiten, gutxienez joeren gainean. Tira, gogoraraziko dugu Euskal Autonomia Erkidegoan oro har zein izango lirateken emaitzak hauxe zenbatuta dagoela, EAJ-ko 28, EH Bilduko 29 eserleku, EAJ-ko 28, PSek, sozialistak 11 eserleku, Alderdi Popularrak 6, eta Voxek, ultraeskuinak eserleku bat lortuko luke. Esaten ari gara, oraindik ere zenbaketa 24an dela, tira, joerei erreparatuta, eta lehenengo goiburu bati eutxita, EH Bildu gailenduko litzake eserleku batengatik. Iñaki edo Eider nola ikusten duzu, Bueno, 24ekin posible, baina buelta ematea ere bai, nik uste gaur bai azkenengo... Hortxe estu dagoela erakusten du honek ere bai, ez da? Azkenengo momentu arte edo, 10 alde arte ez dugula jakingo zein den, lehenengo indarra, eta nik uste, buruz berriko lehia honetan importantea dela. Gauza asko daude irakurketarako ematen dutenak, esaterako, desagertu egiten dela, lurraldeka erreparatuta ere, Ezkerre Konfederalaren etarte hori, ez Sumarrek, ez Podemosek, ez luke eserlekurik aterako, momentuz, esaten dugu berriro, errepikatzen dugu berriro, kontaketa 24an dela. Bai, eta bereziki kontaketa geldoa Arabakoa, ez 8 edo esan du bakarrik. 8 dago Arabakoa, eta hor kontuan izan behar dugu, Arabak nolako garrantzia duen. Bai, eta agian iruditzen zait... 26an dago zenbaketa, eta momentu honetan, eserlekuetan, berdinketa teknikoa legoke, EAJ eta EH Bilduren artean, 28 eserleku bakoitzak. Bai, Eiderreko ondo esan du, nik uste dut gaua luzea izango dela eta horrelako aldaketak izango ditugula. Nik bai, esan dezakedana da, Gipuzkoatik iritsi zaizkidan hainbat datu ikusita, Euskal Herria Bilduk sekulako emaitza ona lortuko du, eta Euskal Alderdi Jeltzalea sufritzen nahi da. Herri batzuetan parte hartzea igota ere, 2008tik igota ere puntu batzutan, eta toki batzutan puntu askotan, botu kopurua galdu egin du, ez? Beraz, iruditzen zait, nik dauzkadan datuen arabera, ez nahu harritzen 12 honek, eta agian handiago ere izan daiteke diferentzia gaua bukatuta gero, baldin eta nik dauzkadan herrietako datuak Gipuzkoako beste toki batzuetan konfirmatzen badira, ez? Tira, momentuz, kontaketa puntu honetan, ikusten ari garena da, Alderdi Popularrak bai bat gehiago eukiko lukela, baina Vox hor mantentzen da momentuz. Eider? 8%arekin. Nik ez dakite esaia ikusten dut sartzea. Nik pixko bat heldu nahi diot Iñaki komentatu duena, ez da? Orain arte ez dira EH Bilduren hauteskunde hoberenak izan autonomikak. Tartea txikitzen zijoan, foraletan 6 puntu EAJ-arekiko, 2 puntu municipaletan, eta orain, zuk esan duzun bezala, niri ere herri batzuetako datuak iritzen nahi zaizkit, non, inkluso EAJ-ako alkatetzak dituzten, edo tarte hori ematen zen EAJ-an alde autonomiketan, eta orain ez dago hori, baizik eta Bildu dela lehenengo indarra. Ez dakit, hau da, berreste aurreko emaitzak Gipuzkoan gertatu dena, zerbait gehiago, bai? Nik uste ez dela bakarrikan, nolabait ontzat ematea Bilduren lana udaletxe ezberdinetan, horre dela baizik eta zigor bat ere egondala EAJ-ko botu emailean aldetikan, ez? Eta nik uste gauaren, ez dakit erdian edo gogoa ematen duguna baitare hitz egin beharko dugula pixkat fiskalizazioaz. Hau da, 40 urtetan, kenduta 3 urte EAJ egonda gobernuan, eta orain, komunikabide asko ikusita egonda asaldatuta, ez? Nola da posible ez izatea EAJ lehenengo indarra? Hombre, galdetu beharko genuke, nola da posible, 37 urteetan alderdi berdina egotea gobernuan, eta berdin zait, EAJ edo Pepito Flores izatea, ez? Orduan, hori ere, gure kultura, nik uste politikoaren barnean dagola, hainbeste dago, lehiakide aurkariak ere, ez dutela ia ikusten EAJ-arik gabeko gobernu bat. Beraz, nik uste azterketa baita ere eman behar dela, justu kontrako zentzuan, nola da posible, 37 urteetan, bai, alderdi berdina egotea gobernuan. Horrek ez du esan nahi gaur aldatuko danik, baina nik uste lehenengo aldiz daukagula eszenatoki hori, bai, posible dana, lehenengo indarraz izatea, naiz eta 86an ere eserlekuetan ez duen izan, ez? Beraz, aldaketa gaua izango da, zentzu horretan. Lehenengo datu hauekin, ze irakurketa?
Bueno, holan Erkorekak esan dako aplikazio horretan banabil hor datuak aztertzen, eta kurioso egiten zaita, oina momentu enten Bizkaian behiran ebilela 144 da hor bueltan, eta adierazgarria da, eta bestelako lurraldetan be, ezta? Zumarrek adibidez 103 gora dagola 3 lurraldeetan momentu enten, 100 hiek ikusita, eta Arabaren kasuan Voxetik oso gertu dago, eta azkenoko kasuntan behiaten egola, eta Zumarre Bizkaian be baduela aukera EH Bilduko eserleku bat kentzeko 300 botoren bueltan direla, eta orduan, Eiderrek eta Inakek esaten duen moduen, ezta? Azkenean, gaua azkenoko momentura arte, 10:30 horiek jo arte, segurazki hemen zenbakiak dantzan egongo direla, eta hori, ikusita zenbatekoa diren, Voxekoa oso adierazgarria da momentu hontan, 108 segolako, baina, datuak oso interesgarriak eta zutzu badatoz, bero. Agerraldi batzuk ere, itxaso atutxa entzungo dugu, jeltzalen artean lehenengo valorazio bat, lehenengo datu horien valorazio bat egitekotan direlako, entzun dezagun. Lehenengo eta behin, zoriondu egin behar dugu, beste behin ere, Euskal Gizartea, beste behin ere erakutsi dauala, hauteskunde egun baten demokraziak irabazi dauala eta normaltasun osoz izan dugula gaurko hauteskunde eguna ere Euskadiko herri guztietan. Beraz, eskerrik asko eta zorionak Euskal Gizarteari. Eta bestalde, oraindik datuak urriak dira, ikusi dozue, baina danadala badago lehenengo datu bat eta Euskadin boto gehien jaso dauen alderdia, Eusko Alderdi Jeltzalea dela beste behin ere, eta gainera 3 punto gainetik momentuz. Eta eskainuetan badirudi oraindik enpatean gagozala. Baina falta da ordu bete edo gehiago azkenengo datuak eta behin-behinekoak jakin arte. Beraz, lehenengo indarra beste behin Euskadin, Eusko Alderdi Jeltzalea. Tenemos pocos datos hasta el momento, según lo escrutado, y antes quisiera también agradecer a la ciudadanía vasca una vez más, que ha demostrado que la jornada electoral se ha vuelto a llevar con total normalidad, y esto es un nuevo triunfo de la democracia y sobre todo del saber estar y el de saber hacer de la ciudadanía vasca. Guztioi gure zorionik handiena. Y una vez más, el Partido Nacionalista Vasco, con los datos que tenemos hasta el momento, sigue siendo la primera fuerza de Euskadi. Seguimos siendo, con 3 puntos de diferencia, la fuerza más votada en Euskadi a estas horas de la noche. Y parece que por el momento empatados. Lehenengo valorazioa, hasiera batean behintzat, tira berdinketa hori jartzen zuen mahai gainean, gauak oraindik gehiago ere emango duela, baina valorazio nahiko positiboa egiten entzun dugu atutxa. Hauteskunde gau guztietan eta alderdi guztietan ikusten dugu dienek daukatela beti kontsolatzeko motiborik, ez dago salbuespenik eta beti dago zerbait ospatzeko. Nik uste dut, azkenean boto gehiago lortzen dituzte, eskainoak garbi dago berdinketa egongo dela edo Euskal Herria Bilduren aldeko joera bat, nik uste dut baita ere arnaz hartuko dutela 38 batzen bat dituzte alderdi sozialistarekin. Eixiago ere bai, 39. Beste gauza bada, aste hauetan egongo den parafernalia negoziazioak, jende urduri jartzea, nik sailburu bat gehiago nahi dut, parlamentoko presidentzia nahi dagoki, zujetxe induzu, nik igo egin dut, baina, nik uste gobernu hor dagoela, ez. Baina, botutan beldur hori bazeukan alderdi jeltzaleak, eta lehen Iderrek esan du, ez, espektatiba kontua da askotan hori. Eta gero nola saltzen du? Bai, hori da, bai. Edo zimutan, nik bai, esari nuke tendentzia buruz, nire erabat nago, ez, hemen esan duzuenarekin, egia da, badagoela joera bat, eta ez da bakarrik, eta ados nago zuz lehen esan duzuenarekin, ez da bakarrik gobernatzen egiten dien akatsak edo desgastea, nik uste badagoela aldaketa soziologiko oso sakona herri honetan, badago boto maile berri bat, badago tendentzia aldaketa bat, erabat nabarmena datorrena, baina baita ere, pixka bat, historia begiratzen badugu, ikusi behar dugu, horrelakoak sarri iragartzen dira toki guztietan, da gero ez dira betetzen. Nik gogatzen dut, adibidez, 2011an Bilduk eman zuenean Gipuzkoan sekulako
emaitza lortu zuenean, eta handik urrengo urtean Amaiur koalizioak lortu zuenean baitaren Madrilerako 7 diputatu, hemen iragarri zen agian, eta hor dago hemeroteka, bagian Laura Mintegi lehendakari izan zitekela, eta ez zen gertatu, edo Espainian Podemos iritsi zen, Ciudadanos iritsi ziren, eta ematen zuen ja betirako bipartismoa bukatuko zela, eta sorpasoa egingo zela, eta hori ere ez da gauzatu. Nik uste dut oso fenomeno garrantzitsua ari dela gertatzen gure erkidegoan, Nafarroan gertatzen ari bezala, Euskal Herria Bildu sekulako indar hartzen ari da, eta hori ez da gaina udaberri egiten duenen Arabat, egiten ez duen da, nik uste dut fenomeno oso kontsolidatua dela. Baina kontuz ibil gaitezen ja horrelako iragarpenak egiten gerora begira, ze iragarpen asko eta asko gero ez dira betetzen. Fenomeno kontsolidatua aipatzen zenuen, argitu EH Bildu goruntz joan dela azken hauteskundeetan, eta honek ere eramaten gaitu, noski oraindik behin betiko emaitzak ikusteke, EH Bilduk sapai hori non euki dezaken, edo oraindik ere margina izan ote dezaken, goraka jarraitzeko. Kanpainan entzun diegu esanez, beranduago edo lehenago, baina helduko direla. Nik uste dute garrantzitsua izango dela, bihar eta etzi azterketak egitea ja datuk eskutan, adibidez, belaunaldi berriak nora juten ari diren, emakumeen boska nora juten ari den, zein ari da abstentziora juten eta horrelakoak, ez? Joera horiek aztertzeko, baina ni orain arte esaten ari ginen, ateratzen ari direla bozeramailea zuhurtzia osoz, eta itxasoatu txatera da esateko lasai hemen ez da ezer aldatzen. Gu gara lehenengo indarra eta ez, eta batzuetan iduritzen zait, EAJ berriro diot, mobilean dagoen tximu hori horrela begia jartzen duela, emotikono hori egiten ari dela, ez du ikusi nahi edo berak existitzen ez dela, esaten badu, existitzen ez delakoan aldaketa garaiak direla. Eta ez aldaketa garaiak bakarrik hauteskundeetan gertatzen ari denari, baizik eta gauza asko aldatzen ari dira, asko eratorritako aldaketa dira, beste batzuk eragindakoak Euskal Herritik, eta badirudi zaharkituta dagoen proiektu horren mugak ez dituztela ikusi nahi, eta gaitzerdi alternatiba nahi ditugunetarako, jarraitu desatela ikusi gabe, baina ustez biztakoak direla. Tira, entzun dugu Erkoreka datu horiek ematen, pantaiaren bekaldean ere momentu oro ikusten ari zarete, baina Xabi, ikus dezagun berriro zeintzu diren datu horiek eta zenbat dagoen zenbatuta ordu honetan. Nerea ez dakizen bat irango duten datu horiek orain guk emango ditugu moduan, lehen ere ikusi duzu Josu Erkoreka segurtasun sailburua agertu bezen pronto handi minutura aldatu egin dira, hasiera batean berak esan duenez Euskal Herria Bilduko 29 eserleku zituen EAJ orduan 28rekin zegoen, eta oraintxe bertan parekatuta daude berriro 28rekin, inkestetan ere alaxi hasi dugu gaua, eta oraingo 50% zenbauta dagoenen ere parekatuta jarraitzen dute Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk. 28 eserleku izango lituzkete ja ia 50% zenbauta dagoelarik. Ikusten duzu 28rekin eta 3 galduko lituzke hori bai Euskal Alderdi Jeltzaleak, igoerarik handiena Euskal Herria Bilduk izango luke, 28 izango lituzke Pello Otxandiano, lehendakarigai izan duen zerrendak, Euskadiko Alderdi Sozialistak bat irabaziko luke, beraz bere ordezkaritza indartu egingo lukete sozialistek, 11 eserleku lortzekotan dira, Alderdi Popularra ere indartuta aterako litzateke, legebiltzarreko hauteskunde hauetatik, orain arte 6 izan dituzte, kasu honetan 7 izango lituzkete, eta Voxek, Arabatik, kasu honetan ere Amaia Martinezek bere eserlekuari badirudi eutsi egingo diola, izan ere ia 50% zenbauta dago, eta hori da inkestekin alderatuta izan den aldaketarik nagusientariko bat, bazirudien Voxek ez zuela ordezkaritzarik izango, hortik desagertu dena oraingoz Ezker Konfederala da. Ez Elkarrekin Podemosek eta ez Sumarrek ere ez dute ordezkaritzarik izango. Eta lurraldeka aztertuz gero, hortxe ikusten duzue, berala ikusiko duzue, Arabatik hasita, Araban hasiera batean esan dizuegu, datu historikoa izan zitekela, izan ere lehen da bizikoz, bai botoetan eta bai eserlekuetan, Euskal Herria Bilduk irabaz zezakela, da kasu honetan, hortxe daude oraindik ere kontuak, kontaketak aurrera eginala, batzuetan garaipena Euskal Alderdi Jeltzaleari ematen diote, beste batzuetan Euskal Herria Bilduri, eta oraintxe horixe daukagu datu hori zehazteko. Euskal Herria Bilduk irabaziko lukela Araban lehen da biziko 8 eserleku izango lituzke, eta Euskal Alderdi Jeltzalearekin berdindu egingo luke. Boto portzentajean legoke ia 2 puntu pasatzeko aldea. Euskadiko Alderdi Sozialistak lehengo indarrari eutsi egingo lioke, 4 ordezkari izango lituzke, botoen honeko 15 eskuratuta, Alderdi Popularrak horri izango luke gorakada, 4 izango lituzke, eta Vox Alderdi ultraeskuindarrak ere bere ordezkaritza Arabako eskualdetik, Arabatik lortuko luke. Bizkaian,
Zalantzarik etzegoen eta hor garaipena Eusko Alderdi Jeltzalearentzat izan da, hala eta guztiz hor ere, bere joera orokorra bezalaxe behera egin dute eta aldea ez da garai batean bezain handia. Oraintxe bertan bikoitza izan dute eta kasu honetan ikusten duzue Eusko Alderdi Jeltzaleak 11 ordezkari izango lituzkela eta Euskal Herria Bilduk 8 izango lituzke. Horren bestez, aldea nabarmen erdira gutxituko litzateke, 6tik 3 eserlekutara laburduko luke aldea Euskal Herria Bildu. Euskadiko Alderdi Sozialistak 4 ordezkari, hor eskualde horretan edo Bizkaian lurralde horretan bat irabaziko luke, eta Alderdi Popularrari eutsi egingo lioke, Alderdi Popularrak eutsi egingo lioke bere ordezkaritzari. Eta Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk irabaziko du kasu honetan botoetan eta eserlekuetan ere gorakadarik handiena nabarmen hortxe bertan izan dute eta hor ikusten duzue, beraien berde argi horrekin hor dago irudikatuta Gipuzkoako lurraldea eta kasu honetan 12 ordezkari izango lituzke inkestek eman dioten horkila horretan daturik onena ere gainditu egin dute eta boto portzentajearen nabarmena izan da. Bizkaian Eusko Alderdi Jeltzaleak duen nagusitasunaren antzeko zerbait izango luke kasu honetan Euskal Herria Bilduk Gipuzkoan boto portzentajean aldea handia baita, 11 pasatxokoa. Eusko Alderdi Jeltzalea izango litzateke bigarren alderdirik bozkatuena, 9 izango lituzke, bat galduko lukete horren bestez, Euskadiko Alderdi Sozialistak bere horretan jarraituko luke, indar portzentaje berberarekin, 3 eserleku Gipuzkoatik eta Alderdi Popularrak izan duen bakarrari eutsiko lioke. Eta hemen ez dakit gura dituek zenbaterainoko garrantzi emango dioten, baina gauza bat gelditu da argi eta garbi. Ezker Konfederala, ez Elkarrekin Podemos eta ez Sumar, ez dira, eta boto portzentaje uneko 50 jakatu da, ez dira legebiltzarrean ordezkatuta egongo nerea. Eta Xabi, azken datu horri lotuta beste bat ere emango dugu, azken eserlekuari dagokiona. Araban, Sumarrek 57 boto behar ditu azken eserleku hori EAJ-ari kentzeko eta Bizkaian azken eserlekua Bilduk izango luke eta Sumar 60 botora legoke, beraz alde txikia da, baina aukera hortxe dauka Sumarrek. Sumar, kasu honetan. Hori da nabarmentzekoa, ez da, zira batean... Abeira, lortu berri du Sumarrek eserlekua, Araban EAJ-ari kendu, berri dio, bakizu aldatzen duela etengabe. Horregatik, etxe hontako inkesta zira batean Podemos emoten zion aukera gehiago legebiltzarrean egoteko eta momentu hontan da Sumarrek aukera gehien dituenak. Kasu hontan ikusi dugunez, oraintxe bertan sartu egin izan da Guardia Euskaritza, lehen batean Iñaki Galdosek esaten zuen moduan Euskadiko Alderdi Komunistako kidea zana. Eta gauan zehar, segurazki, bestelako bilakara emetikusiko dugu. Bizkaian 60 boto ziren EH Bildu eta Sumarren arteko aldea. Baina Gipuzkoan ez dago horren besteko lehia eta bestetik Podemos ez da gertzen, Elkarrekin Podemos ez da gertzen lehia hortan. Orduan bestelako irakurketa bat gerta liteke gauan zehar, ez da? Esaten genuen moduan beraiek argi eta garbi hasiera batik, kanpainaren hasieratik esaten zutelako, ez zutela bat egingo EAJ-ko gobernu batik. Esango dugu, zenbaketa oso azkar doala, momentu honetan, euneko 57an dago, eta esan dugu, eta Erkoreka jaunak ere esan du, 10:30 espero dutela zenbaketa hori amaituta egotea, baina tira, 9 eta 26 dira, eta euneko 57 gora dagoeneko. Iñaki, zer zenion? Ez, orain dagoen bezala, 38 horiek justu daudela, ez daugate bat ere sobran, eta agia da Sumarrek, agian Bizkaian ez dauka oso urruti, baina ikusiko du zer gertatzen den. Nik, puntetxo bat, hemen lehenera azpimarratu da. Sumar eta Podemoseko nik esango nieke Nafarroan Eusko Alderdi Jeltzaleekin gobernatzen ari direla. Eta batzutan hori ahaztu egiten zaie. Elkarrekin ari dira gobernatzen, Mikel Irujo Eusko Alderdi Jeltzaleko sailburuekin beste, eta noski Alderdi Sozialistarekin ere bai, ez? Puntualizazio gisa, eta gero beste alde batetik, Madrien gobernatzen ari dira Eusko Alderdi Jeltzaleak emandako botoen arabera, besteak beste esan nahi dut. Bakarrik hori gogoratu nahi nuke. Nik eskertu nahi ez dakit gaur lortuko duten ordezkaritzarik, baina nik uste bai Miren Gorrotxategi eta bai Alba Garzia fin aritu diala eztabaidetan. Ni postu naiz bereiek egoteaz ez bakarrikan emakumezkoak dialako, baizik eta ze gai jarri dituzten mahai gainean, ze lehen komentatu duzu ez, gai batzuk pasatu dira, hezkuntza lega, danak saltoka ibilidean nik uste ez dago lain horra doz, ez da egin duenarekin ere,
Adibidez, zaintzaren gaia, egia da Oihan Etxebarrietak aipatu dela, baina eztabaidatan Alba García bakarrik aipatu du. Orduan, emaitza zaratago esan nahi dut hau, Importantea baita ere jendea identifikatzea bere ordezkariekin. Da, kanpaina izan da oso maskulinoa eta maskulinizatua. Eta gaiak ere bai. Ze, klaro, zaintza ez da emakumezkoen gaia. Baina zergaitik ez da agertu eztabaidatan. Ez dutelako eure gaitzat hartzen. Eta leheno pixka bat, Ainoak esan duen aritikan. Aztertzen badugu ze profilek ez duten boskatzen, ez? Aurrekoan atea zan, 45, 64 urteko tarteko emakumezkoen, bai, ez dakidan kolektiboa gehiagia esatea, gutxien boskatzen dutela. Norbaitek aintzat hartu ditu euren arazoak? Nik uste zaintzarena dala daukagun arazo, esango nuke potoloena, eta hori hauteskunde eztabaietan ez ataratzea uste oso esanguratzoa dela. Badakit gaur jokoan daukagunekin askorentzako hau bigarren mailako irakurketa bat izango dela, baina nik uste kontu horietaz ere eztabaidatu behar dugula. Zertan ez diran zartu, zergatik ez, eta hortaz, emakumeen izenan ez dut hitz egingo, ez da izelako inolako ordezkaria, baina nik txalautu nahi dut bereiek egin duten jarduna. Kanpaina hau markatu duen beste elementuetako bat da, lidergoetan aldaketa bat egon dela, belaunaldi aldaketa bat, aurpegi berriak, iruditzen zaizu aukera galdu bat izan dela? Emakume zari zarela. Vamos, ez dakat inongo, a ber. Bazirudien izan zitekeela hauteskunde hauetan aukera, baina... Baina bakizu gero segertatzen den, horrek asko esaten du gure gizartea, eta niretzako gainak gizki, hori lehenik eta bain. Ez jartzea emakumezko hautagaia, oraindik uste guzulako jendeak ez dula babestuko, pelita gure gizarteataz, Eta nik uste asko zailagoa daukatela emakumezko hautagaiek. Hau da, ikusi ditugun, esango, interbentzio batzuk emakumezkoak egingo balkote jasoko luketen egurra sekulakoa da. Eta nik ulertzen dut batetikan emakumezko batzuk ez egita pauso hori, baina ez diet emakumezkoei egozten. Baizik eta aukerak eta horiek egiten dituztenak zer dan ari diran pentsatzen. Niri kriston kreazioa ematen ez zabaidan esatea, bai, gizonak bestera bat aporta berga, hola? Esan nahi dut, benetan... Batzu justifikatu dut esanez proiektua bera feminista dela, baina... Bai, oso ondo, uste EH Bildutik ari zalela, izan daitezke feminista proiektua eta emakumezko batek defendatu, bai? Baina oraindik irudikatzen dugu, nik uste orokorrean, noski, ardura gizona. Estetikarekin hasten bagaraia, luze jo dezakegu. Eta oraindik jendeak ikuste horrelako perfila dai, honek ez ditu gauzak nahaztuko, nolabait, segurtasun berme bat eskaintzea, eta beren zaizea alderditan, gizona aurkeztuaz. Oraindik ikustea, hauteslegoak erreparoak ditula emakumezkoei, bai, baldintza berdinetan, botua emateko. Eta nik uste hori, nolabait, gaueko analiziaren parte ere izan behar dula, ze oso ondo dago zenbakiak eitea, bai, 38 bat gora hiru, eta niri asko gustatzen zait. Baina nik uste puntu hauak ere mai gainean jarri behar dela. Ze hor ere eman da aldaketa bat, Eta 18 urteko jendeak ikusten du pantailan zeintzu dauden, Eta ikusten dugu pantailan zentruan gizona daudela. Ez bakarrik gizonak, Ze hitz egin aldugu adibidez, inoiz izango aldugun Unibertsitate Publikoko lehendakari bat. Goi-kargu ez ari gara. Behin botatzen hasita, esan nahi dut. Orduan, tiraka hasita, bai, ze antzekotasunak dituzen, norri iristen dan, zenek ditun zailtasun gehiago, eta zentzu horretan esaten nun, naiz eta ordezkaritzarik izan, nik eztabaidak eta gero, ez justu agian eurei botu eman diotenak, baina emakumezko deixentek esan ziaten, ze ondo aritu dian Alba García eta Miren Gorrotxategi. Gero gozoa da botu ematea edo ez, baina hori, eta hori eskertzekoa da, jendean nolabait, ordezkaritza sentimendu hori izatea. Lidergoen gainean, zer iruditzen zaizu, egia da aurpegiak, berriak edo lehendakari gailanetan behintzat berriak izanik, kanpainak garrantzia berezi hartuko lukela. Zakit nola eragin dion emaitzei lehendakari gaiak berriak izateak? Nik uste dut, lidergo berriak bilatzea egoera berrien aurrean gaudela esaten dugunean oso logikoa da eta gainera momentua da, penagarria dena da, lidergo berri horietan emakumeen artegiak desagertu egin direla. Eta badaude Gorrotxategi, badaude Alba García, ikusiko dugu zeinten egingo duten bidea, baina lehendakari gaiak gizonak izan da ere,
gertatu zitekeen, edo gertatu beharko lukete lidergo, emakumezkoen lidergoak indartzea. Eta etorri direnean, lehendakari gaiak babestera, etorri dira PSen aldetikan Sánchez, etorri da Ortuzar PNVren aldetikan, EH Bilduren aldetikan Arnaldo Otegi egonda, orduan badirudi belaunaldi aldaketa bat eman dela, lidergo aldaketa bat eman dela, baina, desde luego, lidergo aldaketa horretan aipatzen den emakumeen parte hartzea geldituta oso bigarren maila batean, eta argi dago lehendakari gaiak protagonistak direla, baina egon ziteken protagonista gehiago egotea. Kontutan izan da ere, adibidez EH Bilduren kasuan, Oihan Etxebarrietaren presentzia indartu egin dela, eta elkarrizketa askotan ikusi eta Kortajarrena ere bere lesto, baina esango bagara zintzoak, zeintzu diren indartu diren lidergoak, eta zeintzu diren sortu diren lidergo berriak, hori ere esan behar da egia delako, inoiz baina emakume gehiago daude zerrendetan, eta inoiz baina protagonismo, nire ustez gutxiago eduki dute, ez? Eta gero, perfila ematen duten edo ez duten ematen eta perfile kontua, ikusi ditugu lidergo eredu batzuk, nire ustez, jokoz kanpo daudena. Ni, honen, Anduezaren perfila, Anduezaren estiloa, iduritzen zait, guztiz, garaizkanpo eta ausolotxa sentitzea da nire arazoa, baina indartu den edo ematen zuen hori, iduritzen zait, ezetz, eta gero badu zer ikusia gaiekin, eta batez ere lehendakari gai bakoitzak edo zerrendaburu bakoitzak gaietan daukan erosotasun mailarekin. Eta zaintzaren kasuan, Gorrotxategik eta Alba Garziak irabazi dute, gai horretan eta borroka horretan eroso daudelako, ez? Eta gero guztiz adoz, ze gaik hartu duten zentralitatea eta zeintzuk, ez? Aipatu da adibidez hezkuntzarena, aipatu da zaintzarena, iduritzen zai zaintzaren kontuan, lehenengo debatean, gukemen ginean. Sumarrek eserlekua galdu berri du, Ainhoa jarraitu, baina ikusten ditugu aldaketa garrantzitsuak ematen direla. Zenbaketa 70%an dago, tira oso azkardoa. Azkardoa. Ez bukatzeko, adibidez, zaintzaren kontuan, Pradalesik leporatzen ziona Otxandiana hori izan, EH Bilduk dena publifikatzea eskatzen duena. Hori ez denean egilea, ez? Orduan, ez da bakarrekan zaintza gelditu dela kanpoan. Adibidez iduritzen zait, publiko-pribatu elkarlanaren eredua, gauza berdinarekin, gauza oso ezberdinak esan daitezke eta egin daitezke, oso kanpoan gelditu dela. Eta gauza batzuk, inpopularrak izateagatik edo izan daitezkelako, gelditu direla kanpoan, eta horrek ere zer esan nahi ematen du, ez? EAJak oso argi dauka, diru publikoak mugak dituela, baina badirudi, askatasun individualak deitzen dioten horretan, mugarikan ez dagoela, eta leporatzen dio EH Bilduri, hainbat gai, adibidez fiskalitatean medikoa kontrolatuko dituela, hau edo bestea, azkenean esku hartze publikoa den, kaltegarria dela, ez? Orduan, nire ustez, interesgarria oso izan da eztabaida eta lidergoekin bukatuz, erosotasuna eta deserosotasuna ere izan da, bakoitzak, eztabaida bakoitzean nun dagoen kontutan hartuz. Horre, egon da, kanpaina horretik, maigainan izen batzuk egon ziren, Nerea Kortajarena, Oihan Etxebarrieta. Inieletan egon zitezkenak, eta itxaso atutxa bera ere bolo-bolo ibili zen, hau zago, ez dakit, agian ez dugu inoz jakingo, edo agian benetan aukera egon zen, edo ez eskorik egon zen hoien artean, ez dakit, ez nik hori ez dakit, baina hor dago. Ni lidergoari buruz, zuek esan duzuen guztiaz gain, eta ados nago, esango nukena da, iruditzen zait, Eusko Alderdi Jeltzaleak aldaketa egin du lau urtera begira. Nik uste dut lau urtera begirako aukera bada, bazekien Eusko Alderdi Jeltzaleak bestela bere... Iñaki barkatu, badirudi Otxandiano, Pello Otxandiano egoitzara iristen ari dela, ea zuzeneko seinale hori jasotzerik dugun, gogoratu Bilboko zabalguneko plaza horretan daudela, eta oraintxe Otxandianoren iritsiera, ea zer somatzen den, zer entzuten den. Leia
Tira ikusten duzue, hause da giroa, Bilboko egoitza horretan, ikusten dugu betetzen ari dela, Otxandiano iritsi berri, galdetu diote, baloraziorik egingo zuen gero, entzuten genion esanez, Otxandian hori gogoratu momentu honetan, 28 eserleku eukiko lituzkela, EAJak bezalaxe, eta kasu honetan, koalizio abertzaleak 7 eserleku irabaziko lituzkela, legebiltzarrean beraz, ez bai gabe, emaitza onak direla EH Bildurentzat. Hemendik aurrera, eta zenbaketak aurrera egin ala ikusiko dugu nola, hasten diren akaso harrapaladan ere, lehendakari gaiak balorazioak egitera ateratzen, ikusten ari gara, EAJ eta EH Bildu eserlekuetan momentu honetan 28 eserleku dauzkala bakoitzak, baina boto portzentajean, botoetan EAJak tira, ia 3 puntu baino gutxixeago ateratzen dizkiola. Horixe zuzeneko seinalea eta kontaketak aurrera egiten jarraitzen du, pentsa, 74 pasatxoan gaude, bederatzietan Erkorekak agerraldia egin duenean, eta horre esan dugu, tira, adi, Araban 8% zegoelako oraindik, 75% bueltan dago Araba ere bai, beraz, ikusten ari garen datu horiek dagoeneko joerak baino gehiago ere izan daitezkela, eta momentu honetan, eta momentuko irakurketak ari gara egiten noski, Sumar ez litzake egongo, Vox bai, Voxek eutsi egiten dio, momentuz, eta esan dugu Araban, nahiko aurreratuta dagoela zenbaketa. Bai, Sumar ez dago urruti, 25 botora dago orain EAJrik entzeko, oza, dantza hori nik uste. Boto dantza, eta tartea oso istua da. Eta gero, Arabako, eta Gipuzkoako, eta Bizkaiko azkenak Bildurena dira, baina nik uste niko egonkortuak dituela. Bai, hor tartea handixeago da, baina Araban egia da 25 botora daudela. 25 botora. Bai, horregatik, eta Bizkaian Sumar gertu gonda, orain ja pixkat Bilduk ere zera tajada gehiago atera dio, eta Alderdi Sozialistak ere urrutiago dauka Bildurik entzea Gipuzkoa. Beraz, nik uste jokoa momentuz bentsat Arabako dago. Ikusten ari gara, jasotzen ari gara zuzeneko seinale hori, asko hitz egin dugu kanpaina zehar ere bai, ziklo berriaren gainean, ziklo berritzat jo behar ote dugun gaur gauetik aurrera gertatuko dena, legealdi berria, ez dakit datu hauek eskuartean, beti ere izan daitezken aldaketak kontuan izanik, ziklo berri bat dela esan dezakegun, Eider. Ziklo berria, oso zabalean, 2011an hasi zala, bai? Ziklo berria hori oso importantea izan da, bai, Euskal Autonomia Erkidegoan. Gero gora bera batzuk esan ditugu, gero oso importantea izan zen, bai, Podemos sarrera, bai, gauz asko gertatu dira Euskal Herrian eta estatu mailan ere, bai. Kuestioan, orduan, bai, olatuarekin eta zo komentatu duzu 2012ko hauteskundeetan, ez da? Espektatibak, Laura Mintegirekin, EH Bildu lehen indarra izan zen, gogoratzen naiz ni. Eta esan izan, eta pixka bat, frakaso sentzazio bat bezala jolatuan geunden, eta nik uste berriro testu muru horretan kokatzen garela hauteskunde zikloari begira, Orduan, lehen uste langa komentatu ezula, zen bada langa edo, nik ez dakik gero hau, zenbat boto izango dira, orduan 2011an, Aralarrekin 300.000 inguru izan zean Euskal Autonomia Erkidegoan. Gaur ez dakit, bai, horretara iritsiko diren. Baina nik uste, lehenengo aldiz eta ez bakarrikan, Podemos eta Sumarrek, auzitan jartzea bat EAJ ez duela derrigorrean lehenengo indarra izan behar, eta horrek ez sortzea hautesleen beldurra, ez da beste botu bat mobilizatu alzan, asko esaten dula ematen ari dan aldaketaz, ez? Nik inkestak atera eta gero eta, laserreko galdera, gehi Otxandianoren erantzuna uste nuen, posible zela beste botu aktibazio bat egotea, posible zela ere aktibazio hori azkenean EAJaren mesedetan jutea, ez da? Eta badirudi ez dala eman, ez? Beraz, nik uste parametro ezberdin batzutan jokatzen dela, baina horrek ez du esan nahi gobernu aldaketa bat egongo danik, edo eta ez dakize iraulketa instituzioetan. Hori bai, nik uste ez dela berdina modu honetara 28 ematea, adibidez, EH Bildu eserlekuetan aurretik badago. 28, beti dira 28. Baina kasu horretan, bai, hasten duena negoziazio maiak eta konturi. Naiz eta gero emaitza bukaerako ezberdina izan, ez diro hain erraz jartzen EAJari. Sumar.
Beira, Sumarrek lortu berri du eserlekua, legebiltzarkidea Araban, hortxe da dantzan, 127 botoko aldea dago, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan azken eserleku horretan tarde handiagoa da eta dantza txikiagoa honen bestez, baina Araban ikusten ari gara, tira Sumarrek bai aterako lukela eserleku hori. Edozein moduz, Alba Garzia kanpo geldituko litzake, bere eserlekua okerrez banago, honetan, Bizkaiakoa, bera zerrenda burua Bizkaian izango litzakelako, beraz liderra edo lehendakari gaia kanpo geldituko. Hori da, la leche, bat atera eta hori ere gizona sartzea. Jendeak pentsatuko ze betaurreko jantzi ditu da, baina eske izan da hain bisuala eta baita ere eduki aldetik eta agenda aldetik, nik uste, bai, Alba Garziak bera meritu propioarekin aterako zuela eserlekua eta gero, ez da, zure ordezkaritza azkenean beste, alderdikoa da, ez da, etxaiari ez dio mate. Bueno, alderdikoa da, baina... hori lehen esan dut. Bueno, asko nik uste gero komentatuko dugula, ez da? Eta Gipuzkoarra Arabatik aterako luke, baina Gipuzkoarra. Bizkaitarra, ez da. Bizkaitarra? Gipuzkoarra ez da? Zein? Jonathan, lagundu. Irungoa da. Hernández, no? Jon Hernández irungoa da. Irungoa da. Hala, Gipuzkoarra. Vale. Naparra. Bueno, nahi duena, libre. Esan nahi duena, hitz egingo dugu gero, segurenik ez da, Podemos da Sumar eta, bueno, nik horrela idatziet eta horrela esangoet, hankasartze estrategikoarena. Baina, klaro, aurrekoan irakurri nion, eta nola ez da nerea esan ningoet, Iker Armentiari egin zuen 1980 zenbateko esizio egontzien eskerrean, bai, eta egiten du Partido Komunista, Izquierda Unida, Ezkerra, olako, bai, alderdi ezberdinak aurkestarena ez dala bat ere fenomeno berria, ez? Batzutan ez dakit, la vida de Brian motz geratzen zan zentzu honetan, baina errepikatzen da fenomenoa dala gurean. Tira, ikusten dugu hortxe dagoela, hortxe da bilera oraindik ere eserleku dantza, baina momentu honetan botoen 94% dago zenbatuta, eta tira, 27 EAJ eta EH Bildu boto portzentajean aurretik egongo lirateke jeltzaleak. Ezker Konfederalaren espazio hori ari ginen aipatzen, kasu honetan Sumarrek aterako luketa ez Podemosek. Podemosek akaso marka hori Gorrotxategi aipatzen ari ginen ezagunagoa da, baina ikusten dugu Sumarrek aterako lukela zerbait hortik. Baita berriro beha Araban, ez da? Arabak marka iren du aldagai eta berezia eta propioa dana, ez da, kasu honetan, eta ikusten dugu nola, ointxe bertan baita nola alderdi sozialistak lortu izan duen bestelako eserleku bat legebiltzarrean, eta orduan oin berriro be enpatea dago lehenengoko postuetan, 27, baino gobernagarritasun batuketa berdina da, azkenean, da bat eta bestearen oreka edo desoreka. Baina berrio diot, egia dan, hemen gainean jarri izan dozue lidergoa, bueno, ez dakit lidergo berria diren, nik zalantzetan jarriko nuke, lidergo berria baino aurpegi berria jarri izan direla, eta hori baino ez. Eta Idertainoak esan duten moduan, ez da, aurpegi berri horiek gizonezkoak izan dira berriro be, dinamikak antzekoak dira, ziklo politiko berria Iderrek esaten du 2011an hasi izan zala edo, ziklo politiko berri bat benetan sendotu egiten den edo ez, ez dakit gaurko gaua izango dan esateko. Oposizioa eta gobernu lanek biek ardura handia suposatzen dute eta horrek alderdietan be erre egiten dute esaten moduan. Orduan, takit ziklo, lidergo, ez dakit, gau berezia badala argi dago, ez da? EAJak nagusitasun hori galdu izan du, EAJ eta EH Bilduren tartea murriztu egin izan da, antza denez, orain dauzen datu horiek mantendu egiten baldira, Euskadiko anistasun politiko horren, mugen baitan gauze, lehen batean pentsatzen bagenuen anistasun hori murriztu ingo zala lau familia politikoei, lau familia politikoetara, eta antza denez, gutxienez orain be, 6 alderdi mantendu egiten dut legebiltzarrean, naiz eta... Hala mantentzen bada, alderdi kopuruari dagokionean behintzat, ez litzake murrizketarik egongo, 27 EAJak eta EH Bilduk eta 22.000 boto gehiago izango lituzkete jeltzale, baina ikus dezagun legebiltzarrak ze itxura hartu duen edo zi itxura hartzen ari den barrutik, Xabi? Nerea eta badirudi gainera
Koloreztatu ezkero, ja honen bestez kolore hauek geldituko direla. Orain arte ikusi duzue, kolore desberdinetako, aniz desberdinetako arkatzak hartuta ibili behar izan dugula, une batetik bestera den aldatzen zelako, baina oraintxe bertan badirudi hau izango litzatekela 75 eserlekuk izango luketen banaketa. 27 eserleku izango lituzke azkenean Eusko Alderdi Jeltzaleak eta beste horren beste Euskal Herria Bilduk. Aldea, botoetan legoke, eserlekuetan parekatuta 27, baina oraintxe bertan, 85 zenbauta dagoenean, 24.000 boto gehiago ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Herria Bilduk baino. Kontaketaren azken zati honetan, Euskadiko Alderdi Sozialistak egin du nabarmen gora, orain arte 10 ordezkari izan ditu orain 12 izango lituzke, Alderdi Popularrare indartuta aterako da 13. legegintzaldi honi begira, ordezkari bat gehiago izango baitu legebiltzarrean, Sumarrek azkenean lehia bizi-bizia izan eta gero badirudi arabatik ordezkari bat lortuko duela, eta horren bestez lehen da biziko sartuko litzateke Sumar marka horrekin legebiltzarrean, eta Voxek Amaia Martinezen eserlekuari eutsi egingo lioke. Horixe da beraz, eta aditu eta soziologoak esaten dutenez, 85 zenbauta dagoen, 89 ere bai ikusten dugunez, honen bestez aldaketa askorik ez da izango. Garbi dagoena da, Elkarrekin Podemosek ez duela ordezkaritzarik izango, eta litekena da, 1986ko hauteskundetan gertatuko antzeko zerbait gertatzea Eusko Alderdi Jeltzaleari. Litzateke berdina izango, kasu hartan, botoetan Eusko Alderdi Jeltzalea nagusitu zen, oraingo honetan ere hala nagusituko litzateke, orduan, 86an Alderdi Sozialistak aurre hartu zion, kasu honetan badirudi, parekatuta geldituko direla Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu. Tira, estua izatea, espero zen estua izaten ari da, emozioz beterikoa ere gaua, hori noski baietz, ikusi dugun azken irudi horren arabera kolore horeka aldatu egingo litzake, baina 6 alderdi ikusiko genituzke edozi moduz lege biltzarrean, hemendik aurrera eta gutxika bada ere, hasiko gara ere, balizko hitzarmenez, balizko akordioez hizketan, investidurarako gehiengo absoluturik ez lukete beharko, baina tira gobernatzea, esaten genuen beste kontu bada, 4 urte dira, legeak atera behar dira aurrera, eta hor akordioak beharrezkoak izango dira, eta babesak bilatzea ere bai, akaso beharrezko balitz, 3. batena, edo tira, hori ikusteko dago, baina ikus ezagun zeintzu diren balizko hitzarmen horiek, Xabi? Ikusiko dugu, zein izango diren, bihartik aurrera hasiko diren negoziazio horietan ze akordiotara ailegatu daitezken, garbi dagoena da, eta kopuruei begiratu ezkero behintzat, 27 eserleku izango dituela alde batetik Euskal Herria Bilduk, eta orain arteko gobernu formulak askoz ere aukera hobea izango lukela, izan ere, Euskal Herria Bilduk 27 ditu, eta ikusten duzuenez, 75-etik 18ko eserleku kopurua behar da gehiengoa izateko, eta kasu honetan urruti geldetuko litzateke Euskal Herria Bildu, eta Alderdi Sozialistak esan duenez, ez du inondik inorare Pello Otxandoniaren hautagitzarik babestuko. Askoz ere bidezkoagoa, errezagoa, eta tradiziori jarraituz, Euskadiko Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bat egitea errazago izango litzateke, eta kasu horretan hortxe ailegatuko lirateke 39raino. Orain baino zertxo bait aulagoa izango lukete, baina ikusten duzue 27 eserleku izango lituzke Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta 12 gehituta 39 izango lirateke. 38ko langa hori gainditu egingo lukete. Gainera kontutan hartu behar da, historiari begiratu ezkero, aurreko 12 legegintzalditan 12tik 9 beti akordion bitartez osatu izan direla gobernuak, eta 9 horietatik 5etan Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Alderdi Sozialista izan direla agintean. Tira, hoxek balizko hitzarmenak, balizko akordioak ikusten ari ginen, eta tira, kaso hori da, bihartik aurrera gehiago landuko den gaia, nor jarriko den norekin ados, baina kasu honetan, eta hola mantentzen badira datuak, eta ikusten dugu Alderdi Sozialista momentu honetan 12 eserlekura egongo litzakeela, gehiengo absolututik gora, 39 eserlekuan egongo liratekela, Jeltzaleak sozialistekin errepikatuko balute koalizio hori, Eider. Eta indar gehiagorekin, ez da bakarrik zenbakiak ematea, hau da, aizu, hemen gobernutikan zu galdu dituzu eserlekuak, eta nik bi irabazi. Horrek negozazio da, eta posatzeko orduan, auski bere inpronta izango duz. Ni maitetorik garesti salduko nuke, aulezia goera baten dagolako EAJ, aulezia relatiboa, esan nahi dut, 40 urte hartzen baditugu, bai. Eta orduan, ez da automatikoki 38 edo 38, hor, gero, zilegitasun kontuak ere badaude, bai?
Eta koalizio handi bat badago, ez da egongo, baina bona da botatzeagatik, ez da? Hitz fetitxea hotxangen horrena, izan da denbora guztia, elkarguneak, agian beste formulazio batzuk daude. Bai, ez dago gobernuan egon beharrik, beste kooperazio bat kanpotik, kontu batzuetako bai, beste batzuetako ez. Nik uste dolako aldaketa ez dela berehala emango, Eta gehiago apostu egingo nuke EAJ-PS koalizio batena. Baina asko zailagoa daukate gaur gauean justifikatzeko. Alderdi sozialistak ez, Alderdi sozialistak esango begiratu. Nik berriro egon naiz koalizioan jatekin, eta gainera bi eserleku igo ditut. Non, eztabaida nagusia ezen gure artekoa, baizik eta EAJ eta EH Bilduren artekoa. Polarizazio hori eginik ere, bi eserleku irabazitut. Joa, nahi izan du ezeri diskursoa prestatzen. Nik uste dut, lehen esan dut, horrek, ados nago, eskatuko dio agian legebiltzarreko presidentzia, edo sailburu bat gehiago, edo lehendakari ordea izatea, eta garbi dago euren arteko horreka aldatu egin dela, eta hor... Ikusten duzu handueza gobernuan, edo? Ez dakit. Alderdi da gehiago. Edo zimotan, ez dugu astu behar pixkat historia eginez, 2012 urtean, EAJ-ak 27 zituela, eta alderdi sozialistak 16. Eta etzen gobernuan sartu alderdi sozialista. Esan dut, eta EAJ-ak gobernatu zuen bakarrik, ez? Badakite gobernaz dela berdina, batez ere... Eta 2012 Patxi López eta gero jarkiztago... Bai, ez, baina esan nahi dut, 27 bat egon zela duela hauteskunde. Bai, ez, baina nik ez dut ikusten bat ere, nik uste dut egina dagoela, gobernatuko dutela, eta lehen esan dut, nik uste dut EAJ-ak bazekien gari txarra zela hau, nik uste dut gaur guztora hongo diela horrela bukatzen bada, bototan gehiago, eta nik ez dut uste benetan sinisten zutenik gaur, nik uste bai ez, iruditzen zait, eta iruditzen zait, Imanol Pradalesen apostu ere hori izan dela, ez da gure garai honena, presta gaitezen 4 urte barrurako, 4 urte barrurako agian alderdi sozialistaren jarrera beste bat izango da. Eta presta dezagun lehendakari berri bat, 4 urtean horregon dadila, eta 4 urte barru, Imanol Pradales pixka bat lehendakari moduan konsolidatzen den, edo ez, eta hori, nik uste dut apostua EAJ-ak egin duena orain, izan dela, badakigu ez dela gure garai honena, eta presta gaitezen 4 urte barrurako, iruditzen zaite. Momentu honetan, 27, zenbaketa nahiko horreratuta dagoeneko, zehaztuko dugu, uneko 96aren bueltan dago, tira, hori dagoeneko pixuzko zenbaketa kopuru bat edo euneko bat da, eta kasu honetan, 29.000 boto aterako lizkioke EAJ-ak, EH Bilduri. Horren ikusten ari garena, aurrekaldean ikusten ari garena, hiriburuak dira, Bilboren kasuan ikusten duzu, euneko eunera iritsi dira, euneko 99,4, eta tira EAJ-ak irabaziko lukela, hor, boto portzentajea da ikusten ari garena, eta, espero zen moduan, aurreikuspenek zioten moduan, tarte handia aterako lioke EH Bilduri oraindik, sozialistak izango liake, 3. indarra. Aldatzen du, orain urrengo hiriburua ikusiko dugu, boto portzentajean hau ere, Donostiaren kasua da, eta boto zenbaketa ere, euneko 96an kasu honetan, euneko 31 eta euneko 30 nahiko berdinduta kasu honetan boto portzentajeari dagokionean. Tira, denborak aurrera egin ala, ikusten ari gara, eserlekuetan ere gero saiatuko gara ematen, eta Gasteizen kasuan, ikusmina ere handia zen Gasteizen, Araban, eta kasu honetan 2 puntu aterako lizkioke EH Bilduk, Eusko Alderdi jeltzaleari, hiriburuei erreparatuta ze ikusten duzu, ze irakurketa merezitu honek, Gasteiz ikusten ari gara, orain, momentu honetan, eta esan dugu, 2 puntu EH Bildu garaile kasu honetan. Galdos? Nire ustez, azken urtetan ez, baina nobedade handia da, lehenengo biak izatea Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu, edo alderantziz kasu honetan, Araban, ez? Hori, duela urte batzuk, ja adinean gora goazenok ez genuen imaginatu ere ingo. Zenbat aldiz gelditu dian 3. eta 4. Alderdi Sozialista eta Alderdi, edo 5. esan dut Alderdi Sozialistaren eta Alderdi Popularren ondoan. Ez nik uste dut Araban baita ere sekulako aldaketa ematen ari dela, eta Euskal Herria Bildu oso sendo dago. Esan nahi dut ez zela izan bere garaipen haiek ez ziren izan nolan hauntzaren gauerdiko ez dula. Izan ziren, garaipen sendotuak, alderdia oso, koalizio oso sendotua dago, eta uste dut oso kontuen hartzeko dela.
alderdi sozialistak alkatetza izan da, eta alderdi popularrak, de Andres hautagaia izan da, eta nahi zutenan bide batez onartzen dut, hanka sartu dudala beste behin ere alderdi popularraren emaitzarekin, uste nuen hobeak izango zituela, baina nik uste dut Arabakoa oso deigarria dela, baina Araban oroar gertatzen ari den... Bautxoko badirudit, sorpresa dela, aurreikuspen gehienek eta inkestek benetan aurreikusten zuten eserleku hori desagertu egin. Bai, baina esan nahi dudana da baita ere, Araban gertatzen ari dena ez da bakarrik hauteskundetan. Nik uste dut soziologikoki ere, adibidez euskararen inguruan eta beste gai askoren inguruan, Araban gertatzen ari dena oso garrantzitsua da, nire gusturako bintzat gure zorionerako. Beste batzuek bestera batea pentsatu. Betira, esango dugu ikusten ari garen emaitza hauek dagoeneko nahiko definitiboak direla edo izan daitezkela, amarterrietan entzungo dugu Erkoreka bera, behin betiko emaitza horiekin, baina euneko ia 97an dago botuen zenbaketa, eta tira, esan bezala ez da gehiegi mugituko, azken eserlekuei erreparatuta ere bai, boto askoko diferentzia dago, beraz, ez dirudi gehiegi aldatuko denik. Balizko hitzarmenez eta ari ginen, nola ikusten duzu, badirudi, tira, aurretik kanpaina osoan ere, ematen zela, edo egintzat ematen zela ia, eta ematen bazuen, EAJ eta sozialisten artekoa, eta kasu honetan esan dugu, gehiengo absolutua eukiko luketela, eta apur bat gehiago ere, bai, Jonatan? Bai, eta nola bait, alderdi sozialista kanpainan eraman izan duen leloak ala marka egiten zuen. Erabakia, beraien azala. Erabakia, eta erabakia. Eta azkeneko hitza, antza denez, eta emaitzek erakutsi egiten dutenez, beraiena izango da. Hori batetik, eta gero bestetik, gure lurraldeeko, gure herriko erakunde guztiak aztertu egiten baditugu, argita garbi badakigu zein den joera. Hiriburuetan, naiz eta askotan EAJak beharrezkoa ez izan alderdi sozialista, baina alderdi sozialista gobernuan da, foru alduendietan gertatu egiten da antzekoa, orduan, dinamika guzti horiek kontuan hartu egiten baditugu, gaurko emaitza kontuan hartu egiten baditugu, emon dezakegu, biharko gunean, zeinolako deiak gertatu ingo diren, eta zeinolako bilera gertatu ingo diren, datozen asteetan. Ia da, Erkoreka sailburuak esan duen moduen, ostirala arte itxaron beharko dugu, behin betiko emaitzoiek izan arte, kanpoko boska horiek erabakigarriak izango diren, ala ez. Azkenoko eserleku hori zeinolako distantzietan diren momentu honetan ikusita, totuzte horia, ia imposible izango izateke, edo alderdi bati emoten diote boto horiek guztiak arabadoaz, edo bestela mugimendu gutxi ikusiko ditugu. Orduan, legebiltzar nahiko berezia izango dugu oraingo kontan, egia da, gehiengo zabala izango dutela EAJ eta PSE, baina horrek bestelako sama bat jarri egiten die beraien gain. Eta da, nolako gobernu eta nolako politikek aurrera emango duten, benetan ziklo baten bilakaeran gauden, benetan gaurko emaitzak sendotu egingo diren, edo hemendik 4 urtetara bestelako buelkoren bat gerta liteke. Akordioei eta akordioen inguruan eta barre ari ginela, hainbat alderdik, gai tronkal batzuen gainean, Osakidetza adibidez kanpainan pisuzko gaia izan da, eta herri itunen inguruan aritu dira. Noski, hain da handia Osakidetzaren gai eta Osakidetzaren erronka, non eta ia guztiek bat egiten duten esatean, tira honetarako bat egin beharko dugu. Nik uste dut alderdi jeltzalea eta alderdi sozialistaren artean matematikek ematen badute, jaurlaritzaren osaketa alderdien aldetikan ezaguna izango dela. Baina gero, juten bagara egin dituzten proposamenetara badaude ere aztertzekoak edo bederen balioan jartzekoak diren adibidez, estatutu berria egiteko. Bidea, Otxandianok egin duen proposamena, ibilbide horrek baditu 76 eserleku. Berak planteatzen duelako, beraz, hitz egiten ari gara 75ko parlamentu batean, gehiengo osoa erraz. Euskararen kasuan, EAJ eta EH Bilduren artean badituzte 54 eserleku. Zaintzaren inguruan,
EH Bildu, PSE eta Sumarren artean egongo litzateke elkargune horiek egiteko modua. Osakidetzaren kasuan, ni uste dut guztiok hitz egin dutela, baina ez dakit zertan zehaztu duten, beraz ez dakit zeintzu diren aritmetika posibleak. Eta adibidez, lan harremanetarako Euskal Esparruaren inguruan, badaude 54 eserleku. Orduan, gauza bat izango da, Jaurlaritza, eta berriro diot, EAJ eta PSOEren artean ematen badute, eman dute, iduritzen zait beste gauza bat da, EH Bilduk lortu duen indarrarekin eta parlamentuaren osaketarekin egin diren proposamen askok badutela ibilbidea joko politikoa egonez gero. Karo, behin Jaurlaritzaekin eta gehiengo bat duzula berriro ere, zu eta zure buruarekin gobernatzen baduzu herri hau, ikusiko dugu. Eta gero, ados nago Iñakik esandakoarekin eta oso motzea, baina ja hirutan entzun dut Pradales eta baita Otxandiano ere datozen hauteskundei begirako hautagaiak direla. Iduritzen zait tamalgarria, gauza bat da Sanfermina bukatzen direnean, pobre de mia bestea esanez, ja gutxiago gelditzen zaigula Sanferminak berriro hasteko. Baina hauteskundeak bukatu ez direnean, urrengoetara begira jartzea 4 urte hauetan Euskal Herrian jokoan dagoenarekin, eta EAtik egiten den Euskal Herri osorako eragina aukiko duenean, eta ja EAen dauden errenkoekin, espero dut batzuk gobernuan eta bestean oposizioan hartzen dituzten erabakiak ez izatea 4 urte barru. Ez dut esan ados nagoenik, deskripzio bat egin dut. Eta ados nago, hori dela, baina, karo, legealdi oso bat egingo bada, datozen hauteskundei begira... Osoa izango da, gehiengo absoluto ikusita legealdia. Durituko litzaidak, karo, erabakiaren ardatza, esango bada. Oso ezberdina da, aipatu dituzunez, akordio posibleak, noski direla posibleak, baina, klaro, akordiek egiten direnean askotan oposizioarekin, gero ez da bete arazpen bat ematen. Zuzenean jo behar dugu orain Sabin Etxera lankidea prest daukagulako, 27 eserlekuna EH Bilduk eta EAJ biek alabiek kontaketa uneko 97an dago, alegia ez da gehiegi aldatuko, ja konfirmatutzatia eman dezakegu, gauzak horrela, berdinketa horrela dela eta boto kopuruan jeltzaleak aurretik. Aitziber Fernandez, Sabin Etxean nola daude gauzak, ze lehenengo irakurketa egiten dute, zein da aldartea? Bueno, zuzenean ikusteko aukera izan duzuela uste dut, giroa berotzen hasi da hemen, jeltzaleen egoitza nagusi honetan, jarraitzaileak eta alderdiko udalerrietako ordezkariak biltzen, hasi dira hemen, botoetan garaipen hori lortu dutela ospatzeko. Itxaso atutxa entzuteko aukera ere izan dugu duela ordu erdi inguru, ordu bete, pasatxo, berak esaten zuen, azkenean 3% aldea egon dela botoetan, eta horrek esan nahi duela Eusko Alderdi Jeltzaleak garaipena lortu duela, aldi berean Euskal Gizarteari eskertu nahi izan dio gaurko parte hartzea, 62ko parte hartze hori. Urrengo minutuetan espero dugu Andoni Ortuzar eta Imanol Pradalesen agerraldia, baina oraingoz esandakoa, hemen batzen ari dira alderdiko jarraitzaileak, botoetan garaipen hori ospatzeko, naiz eta eserlekuetan, berdinketa hori eman den, baina hori azpimarratzen ari dira, 29.000 boto gehiago Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela hauteskundeak. Eskerrik asko Aitziber, beraz jendea batzen, agerraldia ere hemendik gutxira, 10:05 dira, 10:30 Erkorekaren agerraldi hori izango da, momentuz Aitziberrek esaten ziguna da, datu horiek eskuartean, batira zain daudela, balorazio hori egiteko edozein moduz, eta berriro aipatuko dugu, jeltzaleentzat, ez direla kaso, espero zutena kontuan hartuta, eta espero zen berakada hori kontuan hartuta, daturik okerrenak ere, baina tira hor galera bat badago, argia da, eta ikusiko dugu autokritikarik edo nolako balantzea egiten den, baina bigarren indar izango litzakeen horretara EH Bildura begira jarriko gara, eserlekuetan esan dugu berdinketa, baina boto kopuruan apur bat azpitik, Bilboko Zabalguneko plaza horretan, Araceli Loinaz, aurretik ikusi dugu, festagiroa zebilela, nola daude gauzak orain? Ospakizun giroa Zabalgune plaza honetan
EH Bilduk sekula lortu dituen emaitzarik onenak lortu ditu. 27 eserleku aurrekotan baina 6 gehiago eta lehenengo indarra da Gipuzkoan eta Araban. Botoetan ere, naiz eta jeltzalei ez dien botoetan irabazi, botoetan ere sekula lortu dituen boto gehienak izan ditu oraingoan 330.000 bototik gora. Langa, beraiek 300.000 jarrita zeukate. Beraz, sekulako emaitzak dituzte. Orain zein daude, Pello Txardiano eta Arnaldo Otegi hitz egitera noiz aterako diren zein. Jarraitzailez beteta dago Zabalguneko hol hau, zoriontsu, alaitsu eta Otxardiano eta Otegiren adierazpenen zain. Horixe lehenengo irakurketa Arazaliren eskutik EH Bilduren egoitzan jende desende ikusten genuen bere atzekaldean ere, halako giro, festa giro bat somatzen zen, eta lankideak ere esan digu halakoxea dela momentu honetan, 10:07 kontaketa ia amaitzear da, berehala emango ditu Erkoreka jaunak datu hoiek, behin betiko datu hoiek, baina tiro ikusten ari gara, 27 eserleku eaiotak, 27 EH Bilduk, oso datu honak direla esaten genuen, Galdos, EH Bildurentzat ez daki sorpasoaren arantzatxo horrekin geldituko ote diren gaur gobean, edo ez den horretarako irakurketarik alegia. Dagoenarekin asebeteta. EH Bilduren emaitzak historikoa dira, azken zikloko historikoa dira, nik uste dut hemen irauketa handia ematen ari dela, ez bakarrik hauteskundetan, bestela ere bai jendartean, eta hori dena kontuan hartzeko da. Egia dena da askotan espektatibekin joakatzen duzu. Eta ni ziur nago, ez dute onartuko, baina esango dute, kontxo, gutxienez eskainotan, ez hoik EAJ baino bat gehiago, baizik eta 27 baino gehitxoago lortu izan bagenu, hobeto, ez, baina nik uste dut, honek ezin duela itxutu, esan nahi dute, nik uste dut ospakizuna. Egia da, beti nahi duzu gehitxoago, eta zera, ez, baina ez da berdina 27, 28 edo 28, 29 eta berdinketa. Hola, bintzat, EAJak beste diskurtso bat egiteri badauka, ez, baina edozi modutan, emaitza historikoa da, baina niri tokatzen zait ona hauteskunde gau askotan etortzea, eta ikusten ari gadena da, ziklo bat dela. Udal hauteskundetan ikusi genuen, foru alde hauteskundetan egun beharrean, baina hauteskunde orokorretan ere bai, eta nik uste dut hau oso kontuan hartzekoa dela, ez. Gero autokritikarena, EAJ, egia da, nik uste dut lehen esan dut EAJ, ez dago bere momentu ikonenean, baina bizka fokua perspektibarekin ikusten badugu, EAJak, adibidez, 2012an 27 lortu zituen gaur bezala, 134 lortu zuen eta gaur gehiago lortuko du, eta orduan ospatzen ari ziren. Esan nahi dut, EAJak 2012an gaur baino emaitza txarragoa lortu zituenean, danat saltok ari ziren segertatzen da, ez zeukatela arerio bat orain daukatena bezalakoa. Baina objetiboki norbaite pentsatzen badu EAJaren zikloa bukatu dela eta hau amaitua dagoela, eta hori nik uste dut ez duela ondo ezagutzen ez herri hau eta ez EAJ. Nik uste dut EAJak beti izan du bere burua berrasmatzeko gaitasuna. Baina, gaurko notizia nik uste dut dela batez ere Euskal Herria Bilduren iraulketa hau, naiz eta, eskainotan ez duen bat. Gauzak hola mantenduzkero, jeltzalek 4 urte dauzkate aurretik, baita ere, behar den botoia sakatzen asmatzeko edo tira, joera hori iraultzen saiatzeko. Batetik, Iñakik esan duenaren aritik, EH Bilduren emaitza eta askotan kanpainan entzun izan da. 300.000 botoko langa hori entzun egiten zan, eta 300.000 boto horiek pasatxo badituzte. Orduan hori bai bat markaba da. Oin, Iñaki Galdosek esaten zuenean, buru etorri zen zait, aita zaintuarekin gertatu egiten moduan, ez da? Trantsiziozko aita zaintua izaten dela entzun egiten da askotan be, ez da? Badirudi hori Pradales trantsizio gizona izango dela, edo trantsizio garai bat bizi izango dituela 4 urte hauetan, ez da? Ez dakit, baina ondo esan dozu moduan, EAJak hainbat krisi bizi izan ditu, EArekin bizi izan dako apurketa horren hasieratik, eta herri hau ezagutzen duena badaki EAJ badituela nahiko baliabide honelako krisietatik ateratako. Eta gaina 4 urte izan da, segurazki leheneko urte hontan, autokritika izango dela hitzgakoa, ez da? Autokritika batetik eta bi. Uste duzu gaur gauean entzungo dugula alakorik? Ez dakit, gaurko gaua bada horia. Jai gaua, ospatzeko bakoitzak bereak
ospatuko ditu. Ostean etorriko dira bestelako, ez? Hori, astelehenak bihartik aurrera irakurketa bestelako izango da. Eta baina gauza bat gitzarren. Da, lehen batean izan dugu osakidetza, besteak beste. Osakidetza edo hezkuntza, inoak esaten zuen moduan. Gehiengo horiek lortzeko edo akordio horiek lortzeko. Baina orain da, EAJ eta Alderdi Sozialista bat egiten badute Eusko Jaurlaritza hortan, gobernu hortan, nork hartuko du osakidetzaren edo osasun sailaren erdera esaten moduan patata kaliente hori. Oso interesgarria izango litzatekelako jakiteko benetan autokritikan zein punturainoa llegatu egiten dan, ezta? Tira, boto zenbaketa 98%an dago, gauzak oso gutxi aldatuko dira, ez da baztertzen Erkorekaren agerraldi hori ere apur bat aurreratzea ikusiko dugu edozein moduz gauzak horrela. Zein da eserlekuen banaketa momentuz, Xabi? Ba, ez dirudiez, nire azuk esan bezala ja gehiago aldatuko denik eta Josu Erkoreka segurtasun sailburua berak ere iragarri du bere prensa aurreratu egingo duela bera agertu aurretik koloreztatzen dugun 75 eserleku dituen legebiltzarra nola geldituko den. Etxe hortxe duzue segulako parekotasuna dagoela EAJaren eta Euskal Herria Bilduren artean. Kolore berdeak 27 eserleku izango ditu eta Euskal Herria Bilduren kolore argiak beste horren beste 27, EAJak 4 ordezkari galduko ditu eta Euskal Herria Bilduk 6 irabazi ditu. Euskadiko Alderdi Sozialistak ere bere ordezkaritza ugaritu egin du, 2 gehiago izango ditu. Horren bestez, 12. Alderdi Popularrak ere zertxo bait gora egin du. Boto portzentajean 1% pasatxo irabazita, ordezkari bat gehiago izango du legebiltzarrean, 7 kasu honetan. Sumar lehendabizikoz sartuko da, naiz eta Ezker Konfederalak indarra asko galduko duen, 6 izan ditu azken legealdian, eta kasu honetan bakarra izango du, eta Voxek azkenean, eta hasiera batean inkeste kontrakorik esan duten arren eutsi egingo dio. Amaia Martinezek horren bestez, Voxeko ordezkariak bertan jarraitu izango du. Boto zenbaketa amaitu da, eta ez dirudi hemen inolako aldaketarik izango denik. Hori izango da, eta behar bada berehala baieztatuko du hori guztia Josu Erkoreka segurtasun sailburuak, baina kolore hori izango du, eta kolore horiek kopuru hori dagokionez 6 izango dira aurreko legaldien bezala, baina kolore kopuruak aldatu dira ederki. Horiz izango litzake, Eusko Legebiltzarraren itxura berria, kolore oreka berria. Ez dakit badagoen zerbait bereziki arreta ematen dizuena edo tira izan diren aurreikuspenetatik, azken asteotako iragarpenetatik desberdin geldituko litzakena. Bat izan daiteke esaterako, esan dugu, Voxek eserleku horri eutsi egingo liokela. Arabatik aterako luke, atzera ere, beraz Amaia Martinez izango litzake, errepikaltuko luke legebiltzarrean, eta kasu honetan ikusten ari gara, 5.000 eta 500 botorekin lortuko lukela eserlekua, esan dugu behin baino gehiagotan Arabako eserlekuak direla kakotxartean, ez da oso polita merkeena esatea, baina horrela da. 2008an parte hartzea txikiagoa izan zenez, uste dut 4.000 boto inguru izan zirela, oraingoan 5.000 inguru, baina eskuineko esparrua apur bat indartu egingo litzakela ikusten dugu. Galdos, Pepek bat gora egiten duelako eta Voxek eutsi egiten diolako bereari. Bai, bueno, ez dakit ez nuke esango segulako igoera deni, nik esan dut lehen ere, eta gero barkamen eskatu dut, uste nuen Alderdi Popularrak emaitza hobea hartuko zuela, uste nuelako Madrileko olatua edo pixka bat eskuina arrotuta dabil, oldartuta dabil, da igual ona iritsiko zela, eta, bueno, Ainoarekin komentatu ona sartu horretik, baina, bueno, ez zait iruditzen kualitatiboki gauza zea denik, askotan don legeak ere agintzen du, eta ez dakit, zera Voxek lortu du, eta bai eutxiko diola, baina ez zegoen galtzetik ere oso urruti, esan nahi dute. Nik ere ez dut asmatu, Voxek uste nuen ez zuela izango, eta nik uste dut poskentzat garrantzitsua dela, Europea harretara begira eta Katalunia begira, ze Madrilen hainbat tokitan, ari zen esaten, ez zaitezte aurkeztu, alperrik bota, ezea zakarrontzira botatzea da, joan zaitezte PP-rekin, eska ezazue botoa PP-rentzako, zuek, eta, bueno, orain, Voxek burua eta ezak esaten beratu, gu aurkeztu gara, eta Katalunian ere mugimentua daude, hainbat eskuineko, hainbat lider mediatikoen da inguruan esaten elkarrekin joan zaitezte, edo zaitezte aurkeztu, eta barrez. Nik uste dut honek arnaz ematen diola Voxi, bai eta bai Kataluniai begira, eta bai eta Europearrei begira ere. Bai, nik uste dut, Pepek eserleku bat gehiago atera arren, Peperi entzun da
gaua esaiola nahi bezala atera. Ez direla emaitza hon batzuk... Gorakada handiago espero zutela. Gorakada handiago eta gero nik uste dut espero zituela edo eskatzen zituzten bi gauza, bost desagertzea eta berak boska horrekin bere ganatzea. Garrido ikusi dugula, esanez, emaitza honak direla, baina oso aspegi serioarekin agertu da, akaso ziurtziagatik, baina tira, itxurri ematen zuen. Bai, eta egia da, lehenengo helburua zala joera aldatzea, beruntza zijoazten eta berriro gora egitea lortu dula, baina esan bezala, bost mantendu egiten da, eta gero pasakoaten helburu bat, eta oso Madriletik sarritako helburua, eta da, Sánchezen igadura bat hemen ikusten zela adieraztea, eta gaua norbaiti borobilatera bazaio, hori Anduezari da, bat gehiago atera du, berak esan bezala erabaki garria da, eta PSOEk Madridetik txalotu egingo ditu bere emaitzak, nire hori gaiztorako izangoa, baina esan behar da, borobila berari atera saiola. Ze beste guztiak egia da denak eukiko dutela posik ateratzeko bai arrazoiak eta diskurtsoa. Baina EAJak, nik ez du txinisten autokritikarik egingo du, nik ez da gutxiagorik ere, ez dagoelako bere ADN-ean, ez da existitzen horrelakorik, baina badauka zer gogo eta egin, eta EH Bildu sekulako emaitzak atera dituela, hori ez dago inonez ere zalantzan jartzerik, eta hori izan helburua, beraz, lortu du, baina bazegoen, hori, bietako gauza batean, eserlekutan edo bosketan lehenengo gelditzearena, eta bigarrena matematikek ez ematea betikoa egiteko biharreko izean. Eta hori, oraingoz ez da gertatu ez. Zenbaketa eguneko egunean dago, bide batez, eguneratzen goaz, eta zenbatu dira, boto guztia beraz pentsatzekoa da, Erkorekak bere ala egingo duela agerraldia bitartean, esaten genuen, Voxek eutsi egin diola bere eserlekuari, eta hortxe ikusten ari gara, Silken hotela Gasteizenia gehienek hautatu dute Bilbo, eskuineko alderdiek izan ezik, alderdi popularrak eta Voxek hautatu dutelako gaua igarotzeko Gasteiz, eta hortxe, Espainiako banderen festa, eta pentsatzekoa da Amaia Martinezen zai daudela, eta Abaskalek uste dut ere bai agerraldia egingo duela Martinezekin batera. Tira, jarriko gara, xehetasunei begira ere bai, Euskal Autonomia Erkidegoa ikusi dugu, lurraldeak ikusi ditugu, eta beste buelta bat emate aldera, udalerriei begira ere jarriko gara, Xabi. Hor ere gauza kuriosoak ikusten baitira, esate baterako Arabatik hasiko gara eta Araban ikusiko duzue nola EAJaren kolore berde iluna eta Euskal Herri Bilduren kolore argiagoa edo argia ja erabate pixka bat nahazten diren. Hortxe ikusten duzue Euskal Autonomia Erkidego osoak hartu duen kolorea, herrialdearen mendebaldean Euskal Alderdi Jeltzaleak lortu du garaipena, eta hor gehien bat Gipuzkoan eta Arabako eskualde askotan Euskal Herri Bildu nagusitu da, beraz aurrekoetan gogoan izan egun da 4 udalerritan Euskal Herri Bilduk lortu zuela garaipena kasunetan, eta kontatzen ez gara hasi, baina litekena da kopuru horrek gora egitea, bereziki Gipuzkoako lurraldeari dagokionez. Gauzak estuen gehien bat Araban ere izan dira, eta hor lurraldeka aztertu ezkero behintzat ikusten da aldaketa batzuk egon badaudela. Bai Gasteizen, bai Agurainen, Euskal Herri Bildu bera nagusitu da, eta gero hor Arabar Errioxa alde horretan hor ikusten duzue gehien bat Euskal Alderdi Jeltzaleak lortu dituela hauteskundeak irabaztea, eta 2020arekin alderatu ezkero hor ikusten da nabarmen bai Gasteizen eta beste zenbait eskualdetan ere Euskal Herria Bildu nagusitu dela. Bizkaian ez da hainbesteko aldaketarik izan, salbuespen batzuk izan dira Euskal Herria Bildu nagusitu dena, Bilbon bistan da Euskal Alderdi Jeltzaleak irabazi du, bai Karrantzatik hasi eta mendebalde guztian Euskal Alderdi Jeltzalea nagusitu da, beste zenbait lekutan, Ondarroan eta horrelako batzuetan Euskal Herria Bilduk lortu du garaipena, Durangon bertan ere bai, eta Durangoko kasu ere deigarri izan daiteke, Bizkaian pisu handia duen herria delako eta hori litzateke, eta 2020arekin alderaketa eginezkero hor ikusten da batez ere ekialdea, Bizkaiko ekialdea, Euskal Herria Bilduren joerara nolabait ere batu dela, eta kolore horietan argi eta garbi ikusten da hori. Beraz, Bizkaian Euskal Herria Bilduk herri desente bereganatu dituela argi eta garbi ikusten da, oraintxe bertan 98 zenbauta dagoenean. Eta Gipuzkoan kolorea, Euskal Herria Bilduren kolorea nagusitu da ia leku guztietan, hortxe duzue, herrialdearen ekialdean, bai Donostian eta Hondarrabian eta Irunen, hor Euskal Herria Bilduk ez, Euskal Alderdi Jeltzaleak irabazi du, gero Goierri aldera eta jo ezkero hor nabarmen ikusten da, hor bilgune nagusia Euskal Herria Bilduk duela, naiz eta salbuespena Beasain izango litzateken, eta baita Elgoibar bera ere. Tira, Sabin Etxearekin bat egingo dugu, heltzear direlako agerraldia egiteko bai Imanol Pradales eta baita Andoni Ortuzar ere, hortxe, entzungo dugu?
Hortxe, agerraldia egingo du, asteko eta behin Pradales, Ortuzarrek hartuko du hitza, txalo batzuk entzuten ditugu egoitzan, Sabinetxean, Urkullu lehendakari ere, bertan da, eta esan bezala, asteko eta behin Ortuzar entzungo dugu balorazioa egiten. Argazkelariak momentuz argazkiak egiten, Ortuzar, Urkullu eta Pradales plano berdinean, eta 98an zenbatuta dagoela, egingo dute balorazioa Eusko Alderdi Jeltzaletik. A ver. Hasiko gara, bai, prest, dana prest. Gabon dan hori, Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu. Lehen indar politikoa da Euskal Autonomi Erkidegoan botoetan, bigarren indarrak 30.000 boto gehiagorekin, eta irabazi dugu eserlekuetan bigarren indarrekin berdinduta. Euskal gizartearen konfidantza eskertzen dugu. Biziki eskertzen dugu herritarrek emandako babesa eta badakigu babes horrek mezu argia duela. Aurrera egiteko eta Euskaldunen ongizatea hobetzeko kalitatezko zerbitzu publikoekin eta autogobernu sendoarekin. Ez diogu konfiantza horri utzik egingo, ez. Eta guztia emango dugu bizikidetza osasuntsua eraikitzeko eta guztiontzat gobernatzeko. Bihar bertan baloratuko ditugu emaitzak, eta hemendik aurrera gure gain hartzen dugu Euskal erakundeak eratzeko prozesuaren buru izatea eta gainerako alderdi politikoekin harremanetan jarriko gara. Gizarteak Eusko Alderdi Jeltzalea buru izango duen Eusko Jaurlaritzan alde egin du eta gobernu plural baten alde. Horixe izango da gure proposamenaren norabidea. Gaur gaueko emaitzek hori ahalbidetuko dute. Programa sendoa dugu eta gobernu programa bat adosteko lan egingo dugu. Adosteko eta gure konpromisoa betetzeko gure gaitasuna erakutsi duen esperientzia eta ibilbidea dugu. Euskadiri egonkortasuna, sinesgarritasuna eta konfiantza emango dion gobernu bat eratuko dugu. Herri honen oraingo eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Etapa berri bat hasi da. Eskerrak ematen dizkiogu Euskal Gizarteari Eusko Alderdi Jeltzalean izan duen konfidantzagatik. Eskerrak eman nahi dizkiogu Euskal Gizarteari hauteskunde hauetan parte hartzeagatik. Jardunaldia gora berarik gabe eta lasaitasun giroan eginda. Normaltasun giro hori etengabekoa izaten hasi da Euskadin eta eskertzekoa da. Hori mantentzen laguntzea da gure konpromisoa. Jaso ditugun boto guztiak eskertzen eta aitortzen ditugu. Kanpainan zehar parte hartzea eta botok eskatu ditugu. Osagai kritiko eta zorrotza dutenena ere bai. Mezu hori ere interpretatzen jakingo dugu. Gainerako alderdi politikoek lortutako emaitza ere aitortzen dugu. Euskadik herri anitza eta askotarikoa izaten jarraitzen du. Hala adieraziko du beste behin ere Eusko Legebiltzarrak. Euskal Gizartea heldua da. Gogo eta egin du, parte hartu du eta botoa eman du. Gure oraintzuko historiaren egoeran oso berezian egin du. Baina espekulazio guztiak gora bera, iritzi lerratuak, inkesta bideratuak eta sortu zen kontrako giroa Eusko Alderdi Jeltzalea
garaie atera da. Euskaldunen gehiengoa konfiantza berretsi du. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Eta horren ondorioz gure emaitza are aipagarriagoa da. Barne ikuspuntutik Eusko Alderdi Jeltzaleko jelkide eta jeltzaleak lehenengo egunetik azken unera arte mobilizatu dira. Gure eskerona osoa eta sakona da. Zailtasun handieneko unetan da erakunde politiko batek bere benetako izaera eta konpromisoa erakusten duenean. Eusko Alderdi Jeltzaleak egoera eskatzen duen mailan egonda eta bide beretik jarraikutuko du. Alderdi handi bat dugu eta militantzia ezin hobea. Eskerrik asko denei, eskerrik asko, eskerrik asko. El Partido Nacionalista Vasco ha ganado estas elecciones. Agerraldiak jarraitzen du oraindik ere Pradales entzun beharko dugu, baina lehenik eta behin Ortuzarren balorazioa daukagu. Hasteko eta behin garaipena aldarrikatu du, EAJak hauteskundeak irabazi ditu, eserlekuetan berdinduta dauden arren boto kopuruan jeltzaleak gailendu direlako, eta esan du aurrerantzean eta bi artik aurrera datozen egunetan gobernua eratzeko, osatzeko ekimena hartuko dutela. Esan du, mezua, hautestontziek ikusten duten mezua interpretatzen jakingo dutela, Ainhoa. Ezagututa ez gutxi duritzen, egia esan gau baterako, ez? Onartu du momentu zailetan militantziak erantzun du edo babes hori egon da. Nik Iñaki esan bezala ez dut uste, herri honetan inor pentsatzen duenik EAJak bereak eman dituenik ez da gutxiagorik ere. Beste gauza bada, EAJaren gaur arteko estrategiak, bai politikoak eta baita instituzionalak agorpen zantzuak dituela, eta momentu honetan herri honek behar dituen hainbat gauzetan, ez dagoela bere mailan edo ez duela mailik ematen. Nik uste dut hori dela kontua eta beraz, behar direla edo beste realitate instituzionalak, edo beste gehiengoak, edo bederen beste eztabaida eta erabaki instituzional batzuk, ez? Baina bai iduritzen zait, aztertuko dituzten emaitzak direla. Eta gero badago bestea, ez dakit ze punturaino garrantzia duena, eta da adibidez, Arabako hautagaia ez da buru batzarrak aukeratutakoa, baizik eta beraie jarritakoa, ez? Eta gero hori, esan nahi dut, berriro diot, gauza bada jarduera instituzionala, eta hor zer dagoen aztertzeko, eta bestea buru batzarrak hartutako erabakiak, eta agian, aurpegi berriak, igual ez lidergo berriak, baina aurpegi berriak hor ere beharko liateke garai berrietarako, Ortuzarrek esan duelako, garai berrietan gaude, eta ez zait gutxi duritzen, berako hori izatea. Nola ikusi duzu, Ortuzarren lehenengo agerraldi hau eider, esan dugu, garaipena aldarrikatu, ekimen hartuko dutela gobernua osatzeko, eta barkatu, orain seinalea jasotzen hasi gara badakizu, hemendik aurrera arrapaladan hasiko direla ateratzen, eta uste dut Eneko Andueza PSeren lehendakari gaia ere, ateratzear dela edo entzuteko moduan egon gaitezkela Itsas Museumean, Bilbon dira, tira Ortuzar ikusten dugu momentuz, baina entzuten dugu, hortxe dago, iritsiera, ikusi eta entzun egingo dugu. Aldartea oso baikorra, Andueza bera ikusten dugu batira eskua gora eginez, nolabaiteko datu onak edo baikor horiek ospatzen ikusiko dugu orain bere hitzetan balorazio hori zein den, baina momentuz pozik ikusten ditugu eider. Pozik egoteko moduan, ez da... Gogoratuko dugu, hori, bi eserleku irabaziko lituzkela, goiko datu berez ez da kriston emaitza 12 eserleku ateratzea PSek, baina, klaro, ikusita bere gobernukideak lau galdu dituela,
oso... Biharamunean pentsatzen ari dira dagoeneko eta datorren negoziazio horretan. Bueno, hori oso pentsatua dagoela uste, gero justifikazioan nola egiten duten, baina bai, presidentzako emaitza onak dira, gobernuan egongo dira, gero, klaro, kustioa da, lehen esan du zer da galdu eta irabazi, bai? Irabazi galtzen, galdu irabazten, eta orduan irakurketa, suposatzen dut, oso euforikoa egingo duela Eneko Anduezak. Tira, beira, jasotzen ari gara beste seinale bat momentu honetan, eta Pilar Garrido, Elkarrekin Podemos, malos resultados, no hay que negarlo, por lo tanto así lo reconocemos, no hemos conseguido llegar a obtener la confianza que queríamos para seguir empujando nuestro proyecto, pero también sabemos que, como pasa en la vida, hay que saber ganar y también hay que saber perder. Por lo tanto, asumimos este duro golpe porque creemos que nuestro proyecto, el proyecto del Elkarrekin Podemos Alianza Verde, es muy necesario para el futuro de este país y vamos a seguir trabajando. No acaba aquí el camino sigue, tenemos concejales, concejalas, estamos presentes en muchos municipios, estamos en las juntas, en los 3 herrialdes, en muchos sitios. Nuestro voto va a ser importante para pelear, como hemos hecho siempre, para defender los derechos de la ciudadanía vasca y lo vamos a seguir haciendo. Vamos a estar en las instituciones y también vamos a seguir muchas en las calles cambiando, intentando cambiar este país para que dentro de poquito seamos más fuertes, nuestro espacio sea más fuerte y podamos ofrecer a la ciudadanía un proyecto más sólido, más confiable, porque en el fondo, y así lo creo de verdad, nuestro espacio y la fortaleza de nuestro espacio y de nuestro proyecto es imprescindible, como hemos visto, para que se dé esa alternancia definitivamente y para que finalmente podamos tener un gobierno distinto que haga otras políticas, esas políticas que hemos ido explicando a lo largo de estas semanas, que creemos que son las que necesita Euskadi y sobre todo las que garantizan el bienestar de la ciudadanía. Y acabar dando un mensaje de agradecimiento, como no, a Miren, a los candidatos y a las candidatas y sobre todo también a la militancia, a esa militancia tan fuerte, tan valiente, que insiste. Tira, Sabine Etxeara joko dugu berriro, Pradalesek hartu baitu hitza. Lagunon, hauteskundeak irabazi egin ditugu hauteskundeak! Eskerrik asko. Nire lehen hitzak euskal gizartea zoriontzeko dira. Zorionez, bihotzez, hauteskunde eguna normaltasun osoz egiteagatik, gaur demokraziak irabazi du eta hori beste guztiaren gainetik nabarmendu behar dugu. Gaur Euskadik erabaki du, gaur Euskadik bere etorkizuna zein izango den aldarrikatu du eta askatasun osoz egin du. Zorionak beraz guztioi. Hauteskundeak irabazi ditugu, bai. Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu. Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eskerrik asko, bihotzez, babesa eman diguzuen herritar guztiei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gauza bat argi geratu da gaur. Gure herriaren pluraltasuna beste behin ere bozketan islatu da. Gaur gure herria plurala dela eta errealitate hori beti errespetatu eta sustatu behar dugula. Herritarrek hurrengo legebiltzarrean egongo garen alderdi eta pertsonengan jarri dute konfiantza. Eta hori, pertsona batek izan dezakeen erantzukizunik handiena da. Euskal gizarteari zor gatzaio. Pilota gure teilatuan dago. Herri honen etorkizunaren giltza eman digute eta erantzukizun eta eredugarritasun osoz jardun behar dugu. Eta seguru naiz horrela egingo dugula. Beraz, mil esker berriro. Eskerrik asko. En primer lugar, quiero felicitar a la sociedad vasca por haber celebrado estas comicios, estas elecciones en libertad y con total normalidad. Hoy vuelve a ganar la democracia. Hoy es la ciudadanía quien sale beneficiada y reforzada. Zorionak.
Hemos ganado las elecciones. El Partido Nacionalista Vasco ha ganado las elecciones. Y por eso quiero dar las gracias a todas aquellas personas que han decidido darnos su confianza. Eskerrik asko, eskerrik asko. Una vez más ha quedado clara la pluralidad de este país y todas y todos tenemos el deber de darle cauce. Como ganadores de las elecciones trataré de conformar un gobierno que esté formado por mujeres y hombres de solvencia contrastada. Y lo haré porque sus personas, esas personas, deberán dar respuesta a los retos que enfrentará Euskadi en un futuro cercano. Defenderé los intereses de toda la ciudadanía vasca, una sociedad vasca a la que me debo, nos debemos, por encima de todo. Han confiado de manera mayoritaria aurretik ere, behin baino gehiagotan, Imanol Pradales, eaiotaren lehendakari gaia, euforia puntu batekin ere garaipen hori aldarrikatzen, herriaren aniztasuna ere aipatu du, eta Ortuzarrek aurretik egin bezala, gobernua osatzeko lidergo hori edo bere gain hartuko duela, baina aipatu bezala, Irribarretxu eta euforia puntu batekin nahi Ordu betera arte, ez du uste EAJak pentsatzen zuenik galdu hartuela. Baina ikusita reakzioak, badirudi, baiet, sinetxita zeudela, ez? Claro, hain pareko egonda eserlekuetan, galdera asko tortez daizkit burura, eta egia da espekulazio hutsa dela, ez da? Hau da, bigarrengo asteko kanpaina nola izango zen, eta haren mamua gabe horrek zer mobilizatu du, edo agian batez, ez dakigulako. Eta pixkat botu transferentzia nolako izan den, ez? Ze alderdi popularrak, egia da botuak ez dian alderdienak, baina egia da, EAJ-ara batzuk joan zirela, eta ikusi dugu orain EAJ-ak lau eserleku galdu dituela, bai, Bilduk irabazi duenak, nondik nora junda, nik uste hori ariketa interesgarria izango dela, ez dakit gero egingo dian inkestatan edo. Galdu irabazi joko horretan esan beharra dago, klaro, EAJ-ak atera dituela 375.000 boto, eta foru hauteskundetatekan, bai, 41.000 boto irabazi dituela. Beraz, bai, zerbait, nola behinik tendentziari momentuz behintzat geratzea lortu du, eta EH Bilduk inoizko maitza barrena. Entzuten ari garen burrumba hori EH Bilduren egoitzati dator, zu mozten zaitut aldiro, baina gogorarazi hitza zurea dela ondoren, ezin irudi hau galdu barkatu. Otxandiano jauna, eskenatokira igotzear da, Arnaldo Otegirekin batera, koordinatzaile nagusiarekin batera igo dira, txaloak, musika, ikurriñak ere ikusten ditugu, eta gainontzeko alderdikideak ere bai atzean dituztela. Kasu honetan ere ikusten dugu aldartea horixe da, aurpegi Irribarretxuak, badirudi Otegi izango dela, lehena hitza hartzen, bozketa, boto kontaketa barkatu iaia amaitu den honetan, entzun dugu? Ha obtenido un extraordinario resultado en estas elecciones. Un extraordinario resultado en estas elecciones. Claro que sí. Quiero, antes que nada, ir con los agradecimientos. En primer lugar, a todas las personas, a todos los vascos y las vascas que hoy nos han dado su confianza. Gora Euskal Herria eskatuta! Mila esker! Mila esker guztioi! Gaur, Ezker Soberanistak 3 herrialdetan emaitza historikoak atera ditu.
emaitza historikoak atera ditu. Badakizute, niri tokatu zaidala, kanpainan zehar gehien bat nazio ikuspegia zaintzea. Egia da, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela hauteskundeak botoetan 3 probintzietan. Eta zorionok horregatik. Baina abertzalea kontabilidadea nazio mailakoa egiten dugu. Eta nazio mailan gaur ezker independentista 4.000 boto baino gehiago dauka. Gu gera lehen indarra. Lehen indar abertzalea Euskal Herrian. Bigarrenik, bihotzez eskerrak eman nahi diet guregan konfiantza jarri duten guztiei. Eta gaur daukagun poz hau ez bakarrik 3 probintzietan. Baita ere konpartitu nahi dut Nafarroa Garaiko, Xuberoko, Lapurdiko eta Baxe Nafarroko abertzaleekin. Gurea proiektu nazionala delako, eta gure kontabilidadea nazio mailakoa delako. Gaur, eskainoetan berdindu egin dugu, sekulakoa egin dugu, 6 eskaino gehiago atera ditugu, eta 1.000 bozka gehiago atera ditugu. Hoie dira gure emaitzak. Eta kasu, zeren oraindik 28. boto gutxi batzutan dago jokoan Gipuzkoan. Ez dakigu aterako dugu, baina hor gaude. Lagunak, Gasteizen irabazi dugu, Araban irabazi dugu, Gipuzkoan irabazi dugu. Lagunak, sekulakoa egin dugu gau. Erronka batzu jarri genituen kanpainan zehar, eta erronka guztiak bete ditugu. 3.000 bototik gora nahi genuen gure emaitza 3 probintzia hauetan, eta 350.000 inguru atera ditugu. Hogeita hamarretik gertuago nahi genituen eskainoak, eta 27 eroagian 28 aterako ditugu. Eta 400.000 bozken langa gainditu du Euskal Herri osoa. Hori da ezker independentistaren indarra Euskal Herrian. Beraz, egiten dugun lana fruituak ekarri ditu. Gure kidegoa, gure militantzia, gure jendea etengabean Euskal Herri luze zabalean egiten duen lana. Egia da eta harro gaude, eta bihar altajo, datozen hauteskunde Europarretan, datozen hauteskunde Europarretan, 4 herrialdetan, Hego Euskal Herrian, lehen indar politikoa izan behar garelako. Berriz ere. Bukatzeko, erderaz ere zerbait esan beharko de. Hoy quiero agradecer enormemente de corazón a las gentes de estos 3 territorios que nos han dado su confianza. Pero la izquierda soberanista quiere agradecer también a esos sectores
de la izquierda confederal de estos 3 territorios que hoy han confiado en nosotros. EH Bilduren lehenengo balorazioa Otegi entzun dugu momentuz, Otxandianok hartuko du hitza segituan, baina lehenengo balorazio horretan entzun dugu esan ez, jeltzaleek irabazi dutela, baina nazio mailako irakurketa egiten hasi da Otegi bera, eta edozein moduz azpimarratu du EH Bildu gorakada handia izan duela eserlekuetan eta boto kopuruan eta Araban eta Gipuzkoan bietan bi lurraldetan irabazi duela, eta esaten dugu, eta ikusten da, zein den aldartea EH Bilduren egoitza horretan 27 eserleku izango lituzke Otxandiano buru duen zerrenda horrek, eta esan bezala, Otegiren lehenengo balorazio ordu honetan egoitza desberdinetan ari dira agerraldiak gertatzen, ia Pradalesek zer dioen? Gurea sirimiria da. Denontzako, guztiontzako gobernu bat osatzeko gogoa eta asmoa. Bihartik aurrera, lana, apaltasuna, euskal gizarteari entzun, euskal gizartearekin batera aurrera egin, gure ongizatea hobetzeko, gure etorkizuna hobetzeko, gure ametsak mugarik gabe asetzeko, hori da behar duguna bihartik aurrera. Votos en Euskal Herria. Aste gogorrak izan dira. Euskadin puntatik bestera ibiltzen, entzuten, gizartearekin egoten, proposamenak lantzen, proiektu bat garatzen. Baina euskal gizarteak berriz ere konfiantza eman digu. Beraz, eskerrik asko eta zorionak Euskadi guztiarentzat baita ere. Zorionak! Han sido semanas intensas. Hemos estado por todo Euskadi, escuchando a todas y a todos, recogiendo sus propuestas, preparando un programa para el futuro de este país, un programa para crecer en bienestar, un programa para ir a mejor, un programa que no deje a nadie atrás, un programa que tenga en cuenta la Euskadi plural, la Euskadi inclusiva, la Euskadi próspera. Y a partir de mañana toca el momento de preparar el futuro de este país. Por eso, eskerrik asko, porque el Partido Nacionalista Vasco hoy ha ganado las elecciones. Hemos ganado las elecciones. Bueno, gabon guztioi. Itzelesko emaitzak atera ditugu. Itzela da izan dugun hazkundea. Inork gutxik imaginatuko luke orain dela 4 urte gaur hemen egongo ginatekenik. Ia 1000 bozka egin du gora ezkerreko soberanismoa. 350.000 bozka ingurutan gaude. 6 eserleku gehiago izan ditugu. Eta beraz, horren guztiaren ondorioz, 3 herrialde hauetan mapa politikoa aldatu da jada. Eta beraz, bagaude jada beste garai berri batean. Orain dela 4 urte indar politiko bat zegoen, hegemonikoa zena, instituzionalki. 10 eskainutako aldea ateratzen ziguna, gaur 0 eskainutako aldea dago 2 indar politiko nagusiren artean. Eta beraz, horrek esan nahi du, gaur, ezkerreko soberanismoa, EH Bilduk ordezkatzen duen indar politikoa, mapa politikoaren erdigunean dagoela garai historiko berri batean. Eta beraz, bide honean
goaz, oso bide honean goaz, eta oso azkar goaz bide hortan aurrera. Gaur sekulako urratsa eman dugu norabide horretan. Eta bigarren gauza bat esan nahi dut kanpainan behin eta berriz errepikatu duana. Bi modu daude emaitza hauek irakurtzeko. Bat da alderdi ikuspegia. Eta guk jarri dugu gure alderdi ikuspegia ere emaitza hauek baloratzeko orduan. Emaitza hauek dira ezkerreko soberanismoak bere historian atera dituen emaitzarik onenak. Hori da ikuspegi bat. Eta badago beste ikuspegi bat. Momentu honetan jarri bardena erdigunean ardura historikoagatik eta herri honekiko dugun arduragatik. Eta da herri ikuspegia. Ez gara nekatuko esaten, emaitza hauek mahai gainean jartzen dute herri mandatu bat badagoela. Eta herri mandatu horrek esaten duena da, jauzi bat eman behar dugula gure burujabetzan eta politika publiko berdin zaleagoak egin behar diela 3 herrialde hauetan. Urrengo legebiltzarra izango da inoizko abertzalena, inoizko soberanistena, eta urrengo legebiltzarrean egongo da gehiengo oso bat ezkerrekoa. Eta hori nabaritu egin behar da. Eta hori nabarituko da ezkerreko soberanismoak EH Bilduk lan egingo duelako eta posible egingo duelako. Behingoz herri honek jauzi bat eman dezan 3 herrialde hauetan bere burujabetzan eta egin ditzagun politika publikoak herri honen ambizioaren ainakoak neurrikoak. Eta konpromisoa hartzen dugu baita ere, legebiltzarrean isladarik izango ez duten 50.000 ezkerreko bozka hoiek ere ordezkatzeko. 50.000 bozka gelditu dira ordezkaritzarik gabe legebiltzar hortan. Eta guk ardura hartzen dugu beraiek ordezkatzeko baita ere. 3 herrialdetatik 2 lehen indarra gara. Araban lehen indarra gara. Hainbat herritan lehen aldiz lehen indarra gara. Eibarren, Zumarragan, Urretxun. Ezkerraldean jauzi bat eman dugu, beste jauzi bat. Eta beraz, aldaketa martxan da eta geldiezina da. Eta gaur eman dugun jauziarekin bidean aurrera egingo dugu. Ziklo politiko berri batean gaude, mapa politiko aldatu da jada. Eta datozen 4 urtean herri hau martxan jarriko dugu bere gaitasunen eta bere aukeren arabera. Hori da EH Bilduk eskaintzen duen bermea. Eta ez dugu huts egingo. Hoy, el salto político que ha dado la izquierda soberanista es espectacular. Es espectacular. Un crecimiento espectacular de casi 100.000 votos. Hoy alcanzamos casi los 350.000 votos en los 3 territorios. Hemos ganado en 2 de los 3 territorios históricos. Somos primera fuerza en Gasteiz. Primera fuerza por primera vez en Eibar, Zumárraga, Urretxu. Hemos dado un paso cualitativo otra vez en Ezkerraldea. Todo el apoyo que nos ha dado a esta candidatura en esta campaña. Así que desde aquí le mandamos un abrazo y todo nuestro cariño. Y gracias. Eskerrik asko. Hoy hay 2. Hace 4 años la distancia era de 11 escaños, hoy, o de 10, hoy es de 0. Por lo tanto, hoy, la izquierda soberanista ha dado un salto histórico, alcanzando
los mejores resultados electorales de su historia. Y hay dos maneras de leer estos resultados históricos, y lo hemos dicho durante la campaña. La primera es una lógica partidista, y esta es la nuestra, y el resultado, el balance, es absolutamente positivo. Los mejores resultados electorales de la historia de la izquierda soberanista. Pero hay una segunda perspectiva, una segunda lógica aún más importante, y es la lógica de país. El siguiente Parlamento va a ser el más abertzale soberanista de la historia, y va a haber una mayoría absoluta de izquierdas. Máxime si contabilizamos los 50.000 votos de la izquierda que han quedado fuera del Parlamento. Nosotros y nosotras asumimos la responsabilidad de representar también a esa gente que ha quedado fuera del Parlamento. Y por lo tanto, el mandato popular dice que este país, esta parte del país, tiene que avanzar en mayores cotas de soberanía. Tenemos que dar un salto en la soberanía y tenemos que implementar políticas públicas más igualitaristas y más progresistas. Hay que poner este país en marcha en función de sus capacidades y posibilidades. Y los resultados de EH Bildu van a ser la garantía para eso. Hoy el cambio está en marcha y es imparable. Vamos en el buen camino. Esta es la senda correcta. Vamos en el buen camino. Hemos dado un salto cualitativo impresionante. En los siguientes 4 años vamos a hacer que este país se ponga en marcha en función de sus capacidades y posibilidades. ¡Ánimo! ¡Gora guta gutarra! Gora Euskal Herria askatuta! Tira hortxe Pello Otxandianoren hitzak, balorazioak, ikusten ari gara txaloka, saiatuko gara ere berreskuratzen bai Anduezak, bai Alba Garziak esandakoa. Ikus ezagun, sozialisten egoitzara joko dugu zuzenean, Aner Murua, okerrez banago, Enekoren hitzak jasotzeko moduan zaude. Bai, hemen Alderdi Sozialistako lehendakari gaiarekin gaude, Eneko Anduezarekin oraintxe balorazio egiten entzun dugu, baina izan du gurekin ere tartea hartzeko aukera, eta lehenik eta behin galdetu Eneko Andueza lehendakari gaiari ea aurre ikustako plana bintzat bete den, kanpaina aurrean Alderdi Sozialistak mahai gainean zuen plan hori bete den edo ez, nola baloratzen duzu emaitza? Bai, emaitza ezingo eduki dugu, da gaun koiuntura ikusitza, denak kanpaina oso polarizatu bat egin dute, eta guk hor burua sartu egin dugu. Bagenekien hau esela bizon arteko lehia bat, hor Alderdi Sozialista zegoela, eta azkenean gure kanpaina, gure abotza eta gure mesua gizarteari heldu da. Orduan, zorionez, lortu ditugun 12 eserleku horiek, orain ederki asko gozatzera. Ikusita duela bi nolabait legealdiz egoeratan zegoen Alderdi Sozialista, lurra jo zuela 9 eserlekurekin, gaur-gaurkoz igoerazko joera horretan egoteak, ez dakite zer esan nahi duen, ez? Alderdi Sozialistak lortu den berriro ere preskuratzea esparru hori. Bai, eta poliki ere, esparru gehiago lortzeko aukeria dakagu, ez da? Kontutan hartu behar dugu geneukan emaitzak, eta hori ditugun emaitza horiek, etorkizunera begira poliki hor gaude, eta gainera meritu handiarekin, ez da? Euki dugu legealdi izugarri zaila izan da, pandemia eta Ukrainaren gerra bitxartean euki degula, eta lan ederra egin dugu, ez da? Hor bazkideen artean ikusi dugu EAJaren emaitza, eta gure emaitza beraiek beraka da, gu goraka da, orduan hori, ondo egindako lanaren premio izugarria da. Bide horretatik azkeneko galdera, gehiengoa osatzea ere zuen beste helburuetako batzen, eta ikusi da kalkuluak atera eta norbait ere gehiengo absolutu hori lortzeko EAJarekin batera, zuek erabakigarri izango zeratela, bihartik aurrera zer EAJarekin bai ala bai? Bixar eseriko gara eta bixar berbe egingo dugu. Uste, EAJaren deia itxoiteko moduan gauzela. Eta hemendik aurrera, auskalo, gu beti esan dugu egonkortasuna bermatuko dugula, ez dugu Euskadi inongo abenturetan sartuko, eta gure bermea da pluraltasuna
kudeaketa ona eta pluraltasuna mantentzia, eta hortan segituko gara. Gure hitza hor dago eta gure hitza ez dugu aldatuko. Tira, eskerrik asko Euskal Telebistan zuzenean egoteagatik, zorionak baita ere. Eta hori, Eneko Anduzaren hitzak ikusi eta bi eserleku gehiago lortu dituztela eta erabakigarri izango direla gehiengoak osatzerak orduan. Osondo, Aner, eskerrik asko batira hortxe entzuten genuen Andueza gure mikrofonoetan emaitza izugarria lortu dutela esanez, pozik ageri da, eta beste nabarmentzen zuen EAJak bere egin duela eta eurek gora. Bere esaldia izan da, eta bera bota duena izan da, Ainhoa. Horrela delako. Nik uste dut lehen esan dakoa, PSek emaitza borobilak, emaitza edo diskurso borobil bat egiteko emaitzak atera ditu. Egia da historikoki begiratuko badugu dira direnak, eta bestea da, PSE zerbait dela PNV-ren makuilu denen neurrian oso funtzionala dela, baina egunen baten funtzionala izateari guzten badio, edo herri honetan EAJak beste bide bat hartzen badu, geldituko da, geldituko den lekuan, beraz, badokate posik egoteko moduan, baina erabakigarria dena da PNV-ren aliantza politika. Eta PNV-ren politika ez da hainbeste hori berak egindakoa. Eta gainontzekoei buruz, ni uste azkenean, egia da parlamentuak anistasun bat erakutsiko duela, egia da hori oso sanoa dena eta demokrazian horrela izan behar duela, baina azkenean iduritzen zait PP eta Voxen bederatzi horiek oso joko gutxi izan dezaketela, eta ikusi behar duguna da ze joku izango duten EH Bildu eta beste neurri batean sumarrek, ez? Eta gero bukatzeko, baina ezin dut esan gabe utzi lehen hitz egin dugu lidergoetaz, EH Bildu lehenengo indarra da eta benetan igo da eta irabazi du Gipuzkoan. Gustatuko litzaidake Kortajarenaren bitz gutxienez entzutea, zoriontzekoa delako egin duen papera, eta ez da modurik. Momentuz ikusi dugu irudian, hortxe zebilela, baina Otegi eta Otxandiano entzun ditugu. Ea sumar ikusteko moduan gauden, zuzeneko seinalea jasotzen ari gara, Alba Garziak hitz egin duela ere ikusi dugu, baina berandu xamar harrapatu dugu, bide batez esan, Alba Garzia eserlekurik gabe, geldituko litzakela, edo ez lukela lortuko lege biltzarrea, baina sumarrek bai, ordezkari bat izango lukela, hortxe ikusten ari gara, sumarren txaloka, une honetan. Entzuterik dugun, Alba. Su derecho al voto y queremos agradecer a todas las trabajadoras y trabajadores que hacen posible que la jornada electoral se haya desarrollado con normalidad. Mi esker. Queremos también felicitar al ganador de estas elecciones, al Partido Nacionalista Vasco, por su victoria. Con respecto a nuestro resultado, nuestra valoración es positiva, estamos satisfechas. Estos eran unos comicios realmente muy complicados, muy polarizados, entre dos opciones casi hegemónicas. Y hemos logrado romper ese marco y convencer a una parte de la ciudadanía del valor y de la utilidad de votar a la izquierda confederal, a Sumar, en nuestras primeras elecciones al Parlamento Vasco. Eskerrik asko. Alba Garzia entzun dugu, esanez asabite daudela emaitza hauekin, eserleku bat izango lukete, eta azpimarratu du hori bai, hauteskunde eta egoera zaila izan dela. Baina orain Sabin Etxeara jo behar dugu zuzenean, Aitziber Fernandez, izan ere Imanol Pradalesekin hitz egiteko moduan zara. Hala da, Eusko Alderdi Jeltzalearen lehendakari gaiarekin gaude, Imanol Pradales, Gabon. Gabon. Zorionak zure urtebetetzea delako, eta zorionak Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi dituelako, 27 eserleku, berdinketa eserlekuetan, baina 30.000 boza gehiago. Pozik? Oso pozik, ze hauteskundeak oso estu egongo zirela garbitz zegoen, bi ereduen artean erabaki hartu behartzela garbi zegoen, eta Euskal Gizarteak Eusko Alderdi Jeltzaleari eman dio, gehiengo hori, bozka gehien hoiek, eta beraz irabazi ditugu hauteskundeak, eta oso pozik. Andoni Ortuzar entzun dugu esanez, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere gain hartuko duela, gobernua osatzeko ardura, zu lehendakari izan da noski, eta gustatuko litzaidake jakitea lehen apostua PSE-rekin duzuen gobernu koalizio hori berrestea den edo ez?
bihar Euskadi buru batzarra bilduko da, eta emaitzak aztertu inbarko ditugu, danon artean, eta hortik aurrera, bai, hasiko gara deiak, eta, printzipioz guk esan bezala, horrela ikusiko genuke, ez da, bide naturala izango litzatekela, baina, bihar Euskadi buru batzarrak hartu beharko duen erabakia da, emaitzen inguruan, azterketa on bat eta sakonekoa egitea, eta hortik aurrera, erabakiak hartzen joan. Ezker Abertzalearekin ere akordioak hitzartzeko modua ikusten duzu? Ezker Abertzalearekin egon dira, pasan legealdian gai batzuen arabera akordioak. Guk beti esan duguna izan da, guk gizarte anitza batetan sinisten dugula, eta Euskadi gizarte plurala da. Beraz, adostasuna bilatu beharko ditugu. Gauza bada adostasuna bilatzea eta beste bat gobernagarritasuna. Pradales jauna, gurekin izateagatik, bukatu ospatzen, zure eguna baita gau, eta ondo segi. Eskerrik asko, oso ondo, zuri, agur. Ikusi dezue, Imanol Pradales, berak esan digu, bihar, harreman horiek hasiko dituztela, elkarrizketa horiek abiatuko dituztela, eta naturala, alderdi sozialistarekin bide hori jorratzen jarraitzea dela. Besterik ez oraingoz. Eskerrik asko Aitziber, Pradalesek esaten zuen bide naturala edo hori dela, bihar bilduko dela Euskadi buru batzarra, eta beste aldean, sozialistan aldean, Anduezak esaten zuen, EAJaren deiaren zain egongo direla, baina abenturarik ez dutela nahi. Alegia, elementu guzti hauekin emantzat eman daiteke, edo egintzat egin daiteke koalizio hori, atzera ere ikusi behar orekak aldatuko direla, zer eskatuko duen bakoitzak, eta bar, Aider. Bai, ezke jaztu zaiz, Laura kentzun ditut eta orduan aputatzen junaiz gaur ezberdinak. Nik usten nahiko argi geratu dela zer gertatukoan, eta pixkan lotuko dut lehenengo interbentzioakin, bai? Oteginarekin. Aipatzen duenan, soilik matematikoki ez, esaten zena parlamentua abertzalena, ez dakit zeman, parlamentuan, naiz eta 176 edo gehiago uki, horrek ez du esan nahi gero autogobernu ponentzian aldaketarik egongo danik. Peio Txandianok bai esan zuen, nik lehenengo indarra banaiz, berehala, 3 hilabetetan berriro martxan jarriko dut, ez? Eta nik eztabaidak eta ikusita, ez dut uste momentu hauetan EAJ bide horretan dagoenik, Sozialiste gainera indarrean irabazi badute, akaso frenoa jarriko diote balizko gobernukidei, ez? Otxandianak nahiko argi zaukan markatuta, behintzat bere bideo horri edo proposamena edo, dena delakoa, baina ez dut ustenik orain bideo hori hartuko dueniken EAJak. Beraz, naiz eta legebiltzarrean, zentzu horretan, portzentaje hori lortu, hori ez du dori goran, gero beste, ez dakit, bide berri batean edo islatu behar, ez? Eta atentzioa eman dit, edo kurioso irutu zait, Otegik soilik aipatu dela proiektu nazionalana. Bai, ez du eredu alternatibo proiektu beste zerri ez dio erreparatu. Gero, Otxandianok bai, eta aipatzen ditu ez, herri ikuspegia, herri akordioak da, begiratu ni hezkuntza legean gertatu danarekin, ez dakit, igual, herri hitzaken duta nahiago eta akordio sozial bat egitea ze nire iritzia, hau oso personala da, herri horretatik herritar asko kanpo utzi dituzte. Orduan, badakit oreka horiek oso konplexuak diala, baina nik hor danai hausnarketa bat esnatuko nieke. Alba García, espektatiba kontua izango da, ez da esan duelako pozik edo garatu diala. Asebete eta hori izan da bere hitza, naiz eta bera ez bai, bera kanpoan geratu, klaro, ikusita, sorpresarik, oraindik ez dakate hemen egiturarik, ez dakizarrak zer beraz, ez, ordezkaritza bat lortzea izan daiteke nahikoa zentzu horretan, eta hor oso kaltetuak atea dira elkarrekin Podemosekoak, eta argi dago, Galizian gertaturikoak ez duela eskarmenturik, eta nik ez dakit hau harreman hauek, edo dena delako espazio hau, nola bideratu daiteken, ze espazio hau, 5. hanka edo itzen zaiona, espazio importante bat da, eta naiz eta... Bide batez entzun ditugu, bai Otxandiano eta baita Otegi, jasoko ditula. Jasoko dutela edo ordezkatuko dituztela legebiltzarretik kanpo gelditu diren herritar horiek edo boto horiek. Horretarako, igual, Bilduri botua emango zioten. Nik uste, hauteskunde hauetan, klabeak izan dena hauteskunde hauetan, oraindik ere, eta legitimitate osoz, ze botuak ez diren alderdienak. Esan dutenak, ez nik ala ere, botua emango diot, honi edo honi, jakinda agian ez dutela ordezkaritza lortuko, zerbaitegatik da, jakinda, seguramente nora joango zen botu horiek, ez?
Eta, bueno, nik uste ja arraina salduta dagoela, eta... Bueno, ikusiko dugu, Arnaldok azkenengo eskainoa esan du zera botoan oraindik konfiantza dukala. Nik, barkatu lehen esan dut, eta agian jendearentzat txikikeria izango da, baina nik uste dut oso importantea dela Sumarreko legebiltzarkide bakarra, PC-koa, EPK-koa eta Izquierda Unidako izatea. Ze momentu honetan oso harreman gaiztotua daude Sumar eta Izquierda Uniden artean, eta Sumar berdia izango da, baina Jon Hernándezek ja 3. legealdia beteko du, hasiko du orain, eta aurreko 2 legealditan behin eta berriz, berak botoa eman du, berak nahi zuen. Berak, bera alderdiak... Eta Mistoan bosekin egotea? Zein. Hori beste kontu da, hori interesgarria. Baina esan nahi dudana da, inork pentsatzen badu, Jon Hernández izango dela Sumarren ordezkaria, bai, Sumarren zen aukeratu da, baina Jon Hernándezek beti egin duen bezala, eta zilegi iruditzen zait, gaina horrela zuten Podemosen baitan adostua, bakoitzak gaina askotan denborak banatu egiten zituzten, botoa askotan ezberdin eman du, beraz, esatea Sumarren zerrentan aukeratutako da, baina nik uste bakarra egonda ere, oraindik gehiago markatuko duela Ezker Batuaren eta Alderdi Komunistaren perfeia. Eta zilegi iruditzen zait, ez da, nik konstatazio bat. Beraz, ez dakit, nik uste dut Sumarrek, asko nahiago zuela, Jon Hernández atera beharrean beste bat ateatzea. Tira, adirazpenez urrunbilo horretan badira galdu ditugun batzuk edo entzun ez ditugun batzuk, eta oraintxe saiatu gara berreskuratzen Alderdi Popularrarena, Voxena eta Alba Garziarena berriro erdizka entzun dugu eta. Buenas noches. Teníamos un propósito que era mejorar, crecer en porcentaje, en votos y en escaños. Y lo hemos conseguido. Porcentaje en votos y en escaños. La legislatura anterior comenzamos con un grupo de 4 parlamentarios. Esta arrancamos con 7 parlamentarios. Quiero deciros que en votos hemos pasado de 60.000 votos a 96.000 votos. Casi 100.000 vascos han apoyado al Partido Popular. Y quiero deciros que en porcentaje el Partido Popular ha crecido sobre sí mismo el 36%. Este es el comienzo de la recuperación y el reposicionamiento del Partido Popular en el País Vasco. Me quiero referir a Álava para decir que el crecimiento en Álava ha sido espectacular. Hemos pasado de 14.000 votos a 24.000 votos. Esa es la evolución que hemos tenido en votos en el territorio de Álava. Es verdad que todo nos parece poco y el hecho de que hayamos pasado de 60.000 a 96.000 votos nos hubiera gustado que se hubiera traducido en más escaños, parece que tendría que haber sido de esa manera, pero las cuentas son así en el sistema DO. Quiero deciros también que he hablado con el candidato ganador, con Imanol Pradales, a quien le he trasladado la enhorabuena por parte del Partido Popular. Y le he dicho vascas que hoy han acudido a las urnas para ejercer su derecho al voto, y queremos agradecer a todas las trabajadoras y trabajadores que hacen posible que la jornada electoral se haya desarrollado con normalidad. Mila esker. Queremos también felicitar al ganador de estas elecciones, al Partido Nacionalista Vasco, por su victoria. Con respecto a nuestro resultado, nuestra valoración es positiva, estamos satisfechas. Estos eran unos comicios realmente muy complicados, muy polarizados, entre 2 opciones casi hegemónicas. Y hemos logrado romper ese marco y convencer a una parte de la ciudadanía del valor y de la utilidad de votar a la izquierda confederal, a Sumar, en nuestras primeras elecciones al Parlamento Vasco. Eskerrik asko.
a partir de mañana mismo, todas las personas que nos han votado, pero también aquellas que han votado a otras fuerzas progresistas, pueden estar seguras de que nuestras energías y nuestros esfuerzos estarán destinadas y destinados a conseguir que las políticas en Euskadi den un giro a la izquierda y estén centradas en mejorar la vida de la gente en Euskadi. Buenas noches. Ha dicho usted misión cumplida, señora, pero esta es una parte muy pequeña de la misión. Vais a disculparnos que no saltemos de alegría en el día de hoy, porque lo primero que queremos decir es que ETA y el Partido Separatista Vasco han ganado las elecciones y que los españoles las vamos perdiendo desde hace mucho tiempo. Los españoles leales a nuestra patria, a la unidad, que defendemos las libertades, estamos retrocediendo posiciones desde hace demasiado tiempo por la complicidad de una gran parte de la clase política nacional, a la que hemos escuchado durante los últimos tiempos. Decía que había que incluir a Bildu en el futuro de las instituciones, a la que le hemos visto votar en el Congreso de los Diputados en contra de la ilegalización de Bildu, a la que le hemos visto aceptar sin rechistar e incluso cediendo lo que hiciese falta para obtener los votos de ETA para la investidura de un presidente del Gobierno. Y por lo tanto, yo creo que esto es lo primero que tenemos que decir en la noche de hoy, a pesar de que hayamos revalidado nuestras posiciones. Es verdad que Vox, con toda vuestra ayuda, con la de los apoderados, los interventores, los candidatos que han dado un paso al frente, ha revalidado el escaño y ha vuelto a poner una pica en un Parlamento difícil y en una tierra complicada en la que, nos digan lo que nos digan el resto de las fuerzas políticas que viven en una mascarada, que no hablan de los problemas reales de los ciudadanos vascos. Es una tierra en la que todavía no hay libertad, es una tierra en la que todavía hay miedo. A pesar de lo cual, Vox ha logrado en estas elecciones el apoyo de 21.000 vascos. Ha logrado aumentar en un 20% el número de votos en relación a las anteriores elecciones autonómicas. Alderdi Popularra, de Andrés entzun dugu, Alba Garziaren agerraldi osoa ere errekuperatu dugu, eta horrentxe Abaskalen hitzak dira. Hauek Alderdi Popularretik hasita eta bor bat ikusi dugun orden hori helduta. De Andresek azpimarratzen zuen, hazi egin direla, bai eserleku kopuruan, bai boto kopuruan, eta tira alderdia zoriontzen eta pozik ikusi dugu, Pradales ere zoriondu duela, esan du bere lehenengo agerraldi horretan, eta oroar pozik eserleku hori, eserleku bat irabazi dutelako, naiz eta baziren aurreikuspen batzuk gehiago ere ematen zietenak. Nire aurreikuspena, baina nik uste asko ze gustabango litzatekeela Alderdi Popularra 7 lortu beharrean 6, baina PNVek esan nahi dut, PNV eta PSOEk gutxiago. Esan nahi dut 7 bai, baina ez dut esan nahi antzuak direnik, baina oso jokuz gutxi emango dute. Erabakigarriak edo erabilgarriagoak akaso izango balira, beste irakurtzen lukela. Eztabaietan ere, nire impresioa bintzat oso ezberdin aritu zian. Laura Garridok jo zuen Pradalesen aurka, eta hor soziologia konpartitzen dutelako, eta aldiz, ETB-bian atera zuen berriro Sánchez, eta oso enfoke ezberdina eman zioten, kanpainako lehenengo aztean eta bigarrengoan. Hombre, eski hasi baino gutxiago ateratzen bazituzten, desagazteaz jongo zean. Ez oso emaitza txarrak zialako, askoz ordezkaritza gehiago izan dute legebiltzaran. Gero, claro, diskursoa konpartitzearena, segurtasuna, RGI eta nola atera zuen, eta zetonotan, ez da? De Andresek, eta ikusten du, Voxez haratago, dudarik bazaukanen, horbaitek publikoa badaukala. Ez daki remontada etorriko dan, kostia da jokuz kanpo geratzen diala. Ze emaitza hauekin 8 izan dare, beraz, aliantza gutxi eske orain, aurrekontu batzuk ere, ez da behar?
Orduan, 7 zertako dituzu? Tira, irakurketarik beltzena edo kolperik handiena hartu duena akaso Elkarrekin Podemos da. Eserlekurik gabe, ordezkaritzari gabe gelditu delako legebiltzarrean eta Pilar Garrido entzun dugu lehenxeago, Podemos Euskadiko idazkari nagusia, kolpea onartuz, emaitza txarrak direla onartuz, eta pentsatzekoa da ordu honetan, 11:30 iristear diren honetan, Itsas Museumean ez dela giro, ezta? Julen Etxebarria? Bai, ez dago girorik, guztiak joan dira ja etxera, Itsas Museo honetatik, zuek esan bezala, Pilar Garrido Podemos Euskadiko idazkari nagusiak aitortu egin du, emaitza txarrak izan dituztela, esan du lanean jarraituko dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan eta zinegotziak dituzten udaletan, hemen ez dago kontsolatzeko motibo bat bera ere, gainera Pilar Garridok ez du autokritikarik egin eta sumar aipatu ere ez du egin, porrota handia jaso du gaur Elkarrekin Podemosek, dudarik gabe hauteskunde gaueko galtzaile nagusiak izan dira Elkarrekin Podemosekoak, ez dituzte helburuak bete, helburua talde parlamentarioa eta 3 eserleku ziren, ez dago talderik, ez da eserleku bat bera ere, 23.000-tik gora boto eskuratu ditu, lortu ditu Elkarrekin Podemosek Euskadin gaur, baina boto hoiekin ez dago eserlekurik. Eskerrik asko Julen, esan dugu Garrido entzun dugu, Gorrotxategi andere aldiz ez dugu entzun, lehendakari gaia bera zen, ibilbidea ere hortxe dago, Gorrotxategirena, eta esaten genuen, bazela bere figura, kaso, aurten aurkezten ziren lehendakari gaien artean ezagunenetarikoa, eta EITB Focusek ere horixe jartzen zuen, notari dagokionez ere hortxe zebilen, baina kanpo gelditu da eta honen bestez ikusi behar aurrerantzean zebide egiten duen Gorrotxategik. Nik uste dut boska batez ere markari lotuta jundala kasu honetan, marka txikitu indute eta gainera Madridetik txikitu dute eta beraz Gorrotxategik egin du alduena, nire ustez bazituen merito nahiko berriro ere errepikatzeko bere xerlekuan eta lanean jarraitzeko instituzioetatik, baina markaren desgazteak irabazi du eta, sumarrek aurrera egin du, ez dakit marka berria delako, edo oraingo marka hori delako, ez? Baina nik uste dut, nahiko zigor bidegabea dela Gorrotxategiren lanari, horrela ulertzen badira, ez? Baina, nesto. Eta gero, berkatu. Ez bota, Inoa. Eta gero, guztiz adoz egon da, PPk-eren horrekin, PPk eukiko duen joku gutxiarekin, ni bai iduritzen zait, bihartik aurrera bi gauza egongo direla oso interesgarriak aztertzeko. Bata da, PSek bere boskak garestitzen dituenean, zerrekin garestitzen dituen. Gauza batzuei muga jartzeko, estatus berria, euskera, edo bestea, edo politika publikoetan eskerrera joateko, eta bestea esango da, bai batean eta bai bestean, EAJak zeintzuk erabaki hartzen dituen EH Bilduri begira, ez? Momentu batean duela 3 urte aurrekontuak hasi adostu zirenean, hurrengo urtean esan zuten horrek joku gehiegi ematen ziela eta protagonismo gehiegi ematen ziela EH Bilduri, orain esaten dute entzun egin beharko direla, baina badaude bi momento eta lehen Eiderrek ere aipatu dituena. Estatus berriarekin zer gertatzen den, eta gogoratu Anduezak esan zuen, estatus berria ez, estatutu berria bai. Zeharraio den hori ere jakiteko. Eta bigarrena da, dene jarri dute bata ongizatea izenarekin, besteak politika berdintzaileagoak izatearekin. Denek jarri dute politika publikoen auzia eta aurrekontuak negoziatzen hasten dira udaran. Beraz, baditugu bi aukera jakiteko, bihar Jaurlaritza zein izango den, bai, baina gero zerbait aldatu den edo zenbateraino aldatu diren gauzak, aurten bertan. Tira, agerraldiak eta adierazpenak entzuten ari ginela, Erkorekak ere egin du agerraldia lehendakaritzan, botoen zenbaketa amaituta, iaia 100%, 189,79, alegia
ez errez aldatuko, zenbaketa hori amaitu da, gogoratu hori bai, aprilaren 26an zera edo atzerreko boto hori zenbatuko dela, baina printzipioz ez dirudi. Ikusteko dago, baina ez dirudi gehiegi aldatuko denik. Tira, daukagunarekin, zenbatu den horrekin, Xabi, ikusi dezagun zein den irudia. Hala baten du bai gauza behin-behinean zezik, behin betirako horrela geldituko direla, 8.200 bat boto izan dira atzerretik, 2020an izan zen kopuruaren hirukoitza da, Gipuzkoan 3.500 inguru leudeke eta 3.700 inguru Mari horretan Bizkaian, baina ez dirudi aditu batzuen arabera behintzat horrek ezer aldatuko denik, honen bestez, legebiltzarra modu honetan geldituko litzateke. 27 eserlekurekin berdinduta egongo dira Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu. Hortxe duzue, 27rekin 4 bera egin du Euskal Alderdi Jeltzaleak, 6 gora egin du nabarmen azira, kopuruan Euskal Herria Bildu eta 27 izango lituzke. Euskadiko Alderdi Sozialistare indartu eginda. Orain arteko legealdian 2 ordezkari izan ditu, edo barkatu, 10 ordezkari izan ditu, 2 irabazi eta 12 izango ditu. Alderdi Popularrak 7, ordezkari bat gehiago azken legealdi honetan baino, Sumarrek ere ordezkari bat izango du eta Vox alderdiak bere ordezkariari eutsi egin dio. Eta legebiltzarrari begiratu ezkero, hortxe ikusten duzu, 28 eserleku behar direla gehiengoa izateko eta zalantzarik ez dago, hauteskunde hauetan ia 100% zenbatu eta gero, kolore oreka erabat aldatu egingo dela. Izan ere, 27 izango dituzte, kolore berde ilunarekin Eusko Alderdi Jeltzaleak eta beste horren beste 27 kolore argiagoarekin, berde argiagoarekin, hain justu ere Euskal Herria Bilduk. 12 ordezkari izango ditu Alderdi Sozialistak, beraz lehenaz gain gobernagarritasunerako giltzarri eta are eta garrantzia gehiago izango dute, eta behar bada gobernuan batedakin negoziazioak ze emango dute, baino pixi gehiago izan dezakete. 7 ordezkari izango ditu Alderdi Popularrak, gura dituek esan dute behar bada horrek aparteko garrantzerik ez duela izango, eta Sumarrek eta Bosek ordezkari bana. Honen bestez, hau izango da legebiltzarraren irudia. Legebiltzarrak bere 75 eserlekuetan izango duen irudia. Eta gogoan izan, 28 behar direla, eta 28 horiek gainditu egingo lituzketela orain arte izan den gobernu akordioak. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Tira, ikusi berri dugu Eusko Legebiltzarraren itxura berria, eta hortik aurrera, eta batez ere bihartik aurrera hasiko dira, telefono deiak, balizko hitzarmenak mahai gainean jartzen, balizko negoziaketak baita ere, eta hortik aterako da gobernua, eta hortik argituko da ere bai, Ajurianearen etorkizuna. Adierazpenei helduta, Otxandian oren hitzen gainean ez dugu ez gara gehiegi aritu momentuz, esaten zuen EH Bildu mapa politikoaren erdigunean dagoela eta garai historiko berri batean, horiek ziren Otxandian oren hitzak, eta lehen aipatzen genuen EH Bilduren sapaia ote zen, arantza horrekin gelditu orte diren sorpasorik egon ez delako, berak Otxandianok zioen, bide honean goaz eta azkar. Horiek ziren bere hitzak, Jonathan, alegia esanez, oso emaitza onak dira, baina ez dugu amaitu, hau ez da gure sapaia. Bueno, 4 urte dute lan egiteko, eta hautek bere hasierako diskurtso hortan esan du baita, ez da? Europar Batasunari, Europarlamentura begira ari direla, eta benetan hori ikusi nahi dutela, benetan indarra, benetakoa dan, hauspoto ingo dan, edo zer gertatuko dan, ez da? Ziklo politiko berriaren inguruan hitz egiten egon izan dira baita. Orduan, bueno, 4 urte dituzte lan egiteko, ez bakarrik legebiltzarrean, baita bestelako maietako erakundeetan, udal mailan eta foru mailan baita. Orduan, baina ikusteke dago zer gertatuko den eta nola gauzatuko den honelakoa. Egia da, 300.000 botoko langa hori gainditu izan dutela, zabaia ez dakigula non dagoen kokatuta, egia da, oraindik be euneko, eta ahaztu izan dugu mai honen bueltan, parte hartzea izan dela 160 bueltan inguru, eta orduan badago bestelako 140 bat kanpoan gelditu izan dela, eta oso garrantzitsua da kontuan hartzeko honelako irakurketa politikoetan abstentzia gabe bere garrantzia badu. Kontuan izan behar ditugu baita ordezkaritza gabe gelditu izan diren alderdi politikoen kokapena, diskurtsoa eta proposamenak, eta orduan EH Bilduk jakin behar du baita non dagoen kokatuta, zein den gaurko eskenatokia, zeintzu diren aldagaiak eta batez be zein den momentua. Momentua honako hau da.
Eta orduan, hemendik aurrera, badu bestelako bide bat egiteko. Orduan, horrek marka ingo ditu benetan, horia, sabaian non kokatu nahi duen EH Bildu. EH Bildu zari garela, jakineko genuke zein den aldartea, zein den giroa ordu honetan euren egoitzan, hauteskunde gaua egiteko hautatu duten egoitza horretan, alegia, Zabalguneko merkatuan edo plazan. Araceli Loinaz, konta eguzu, nola daude gauzak orain, agerraldia egin eta ondotik? Bat bi. Gira badirudi, arazo dauzkala oraindik hemendik iristen zaiona entzuteko saiatuko gara bat egiten beranduago, edo ze moduz ikusten genuen Elkarrekin Podemosen egoitzan ez bezala, noski hemen EH Bilduren egoitza horretan jendetza dabilela oraindik eta luzatu egingo dela kaso gaua. Lehen datu moduan ere esaten genuen eta ez dugu aipatu, baina EH Bilduren eta EAJaren egoitzen artean, hauteskunde gaurako hautaturiko egoitzen artean, metro eskas batzu baino ez daudela, ezta? Ez dakitzen bat diren zehazki, baina tira Bilboren erdigunean daude, biak alabiak eta datu, kurioso moduan, hortxe, ezta? Otxandian horren hitzez ari ginen, aipatzen zuen ere bai ezker soberanismoaren inoizko emaitzarik onenak direla, eta aipatzen zuen baita ere legebiltzarrean ezkerreko gehiengo zabal bat dagoela, naiz eta Alderdi Sozialistak badirudien nahiko argi daukala hartuko duen bidea. Ezke biak izan ditezke gezurrak, soberanistana eta eskerrana. Hoxe esaten ninduan. Nei gustatuko litzaidake, behingo, markatu moztu indizut. Nei gustatuko litzaidake, behingoz norbaitek akaratzea Alderdi Sozialista eskerrekoa den edo ez. Ematen du, seguzen matematika egin behar dian, da seguntza diskurso bota behar duzun, eskerrekoa dira, ez dira, eta ez da, kanpainoetan zehar, ados nago zurekin batez ere, ez esan duzu. Ironia. Bai, baina esan dut, Kontxo, Podemos eta Sumarrek, segulakoak esaten dituzte Alderdi Sozialisten kontra ere, ez direla eskerrekoak, eta gero, matematika batzuk egiten dituztenean, ez dakit, badira, ez? Nei gustatuko litzaidake jakitea bengoz, eta soberanismoari buruz berdin baita ere, ez? Eta hauteskunde gauetan, inoiz ez da eskuinekoa. Bai, bueno, eta Madrilen ere ez da, eta maioria progresista. Independentista den gau malean. Bai, hori da. Esan nahi dut, bizka bat... Madrila elpatu duzu, Madrilen nora eriko dira jarraitzen, Euskadiko hauteskunde hauek. Gaur hartuko zuen Pedro Sánchezek. Nei iruten zait. Bai, hori uste duzu dela... Bai, zelen ere... Egin gauten irakurketa. Goratzen naiz, Patxi López lehendakari izanean, nik uste dut hor, baita ere, Zapaterok uste un puente egiten ziola, eta negoziatzezula zuzenean ezarekin, AJarekin ez orduan. Nik uste, arnasa, gaina ezin dio nahi lotxagarri ditu zait, handuezak ez detu lertu, benetan, etaren konturrekin gauza bada, valorazio etiko ez dakize kontutan, kritika egitea. Baizik eta erabilpen partidista esain naiz hitz egiten. Berai jasan dutena, Peperen aldetik, errepikatu dute, inongo da gaina esaten duen. Hori argudio bezala erabiliz ez dugu zuekin paktatuko. Aizu, oin dela bi egun arte, eta legitimoki, aizinean esaten independentistekin ez dutela paktatuko. Horren dugunean, bai, etara kondenatzen ez dutenekin. Orduan, nik uste Madrilen, bereziki Pedro Sánchez gaur arnasa hartu duela, ze honetan komeni zaio EAJ ere bide lagun izatea. Ze Madrilen dagoen, ez dakit nola ditu horri, konfigurazio horri, bai, Pedro Sánchezen inguruan momentu batean babesten dutenak akordio horren baitan, hortikan nik dakidala EAJ alderdi bakarra, alderdi popularari bozka manat diola urrengo adibidez hauteskundeetan, ez? Orduan gaur korapila benetan zaukan Pedro Sánchezek sentzu horretan edo horrela ikusten denik. Tira orain bai, badirudi Araceli Loinazekin bat egiteko moduan garela, EH Bilduren egoitza horrekin. Araceli, konta iguzu, zein da giroa, agerraldiak, hitzak entzun ditugu, nola daude gauzak? Hemen giroan jarraitzen dute, hemen Zabalgunean bildu diren jarraitzaileak, EH Bilduren emaitza historikoak euspatzen ari dira oraindik, Euskal Herria Bildu inoizko emaitzarik onenak lortu ditu gaur gauean, 26 eserleku aurrekotak, 27 eserleku barkatu, aurrekota baina 6 gehiago eta lehenengo indarra da Gipuzkoan eta Araban 360 eta 30.000 boto ere lortu ditu, orain arte baino 100.000 gehiago eta hemen ospakizuna ez da eteten. Arnaldo Otegi entzun dugu, jeltzaleak zoriondu ditu
hauteskundeak irabazteagatik, botoetan irabazteagatik, ze nabarmendu du xakekoetan berriketa teknikoa izan dela eta aurreko hauteskundeetako diferentzia alderdi bat eta besteen artean 10 eserlekutakoa zala. Otxandiano ere entzun dugu, oso pozik, oso valorazio positiboa egin du, urrengo legebiltzarrean gehiengoa abertzalea eta eskerrekoa izan dela, aldaketa iritsi dela, eta EH Bilduk sekulako hazkundea lortu duela nabarmendu dute. Hemen entzuten duzute jarraitzaileek badirudi festa jarraituko dutela. Eskerrik asko Araceli, ikusten dugu borrumba handi xamarra da bilera oraindik ere Zabalguneko plaza horretan. Eta tira, askorentzat akaso gau ere luzatuko dela EH Bildun, lortu dituzten emaitzak ikusita. Elkartu daitezela besteekin, eta elkargunek aipatu ditugu. Kafe Antzokia ere bi egoitzen inguru horretan dago, eta tira, luzatu daiteke gaua ikusten dugunera, martxa hori hartu du. Tira, ari gara egoitzen artean alako erronda bat egiten, oraindik ez dugu zuzenean bat egin Garazei Esta lankidearekin, bera Gasteizen baitago, Alderdi Popularraren egoitzan. Garazi, entzun dugu lehen Javier de Andrés, bere hitzak entzun ditugu, baina konta iguzu, zegiro somatzen den antxe orain? Tira, hemen Alderdi Popularrak Gasteizen aukeratu duen egoitza honetan, lasaitasuna da nagusi, amaitu da orain dela minutu batzu Javier de Andresen hizketaldi hori, eta de Andresek berak azpimarratu du Popularrak oso pozik daudela emaitza hauekin, emaitzak hobetu dituztelako eta hori zelako gaurko jarrita zeukaten helburua. Eserleku kopuruan 6 izatetik 7 pasatzen dira, akaso ez du hazkunde handiegia ematen, baina de Andresek berak azpimarratu nahi izan du boto kopuruan baietz. 60.000 boto izatetik, 96.000 pasatu direla, eta hazkunde hori batez ere Araban izugarria izan dela. Popularrak beraz, esan dugu, pozik emaitza hauekin, de Andresek berak esan du nolabait ere Popularren errekuperazioaren hasiera baino ez dela hau. Eskerrik asko Garazi, eta egoitza batetik bestera, Sumarren da Pilar Insausti lankidea, Esperia hotelean, Bilbon bertan, Alba Garzia entzun dugu, baina konta iguzuzuk Pilar segiro arnasten den ordu honetan bertan. Hemen pakea da nagusi momentu honetan, gehientxonak joan dira, baina agerraldia egin dute, eta baita balorazio bat ere. Jakingo duzue dagoneko legebiltzarrean eserleku bat lortu dutela Jon Hernandez izango da, alde horretatik positiboa baikorra da, baina gehiago espero zuten, beste emaitza bat espero zuten, egia esan, eta Alba Garzia bera lehendakarirako hautagaia zena, edo eta Handekalarrea Gipuzkoakoak ez dute lortu eserleku hori, hala eta guztiz ere, esan behar da txalo zaparra da izugarria jaso duela hemen momentu honetan, aurre honetan Alba Garziak, eta berak egin duen hausnarketan esan du hauteskunde hauek oso zailak izan direla, oso polarizatuak, eta alde horretatik ez direla gauzak nahi ziren bezala lortu. Beste hausnarketa bat, eta hor egin du bereziki azpimarra, legebiltzarra gehiengoa ezkerrekoa edo ezkertiarra izango dela hauek esan da, eta hor horrek baduela ze pentsatura edo ematen duela, eta beraiek bere aldetik konpromisoarekin jarraituko dutela orain arte bezala agindu duten horrekin, batez ere osakidetza eta baita etxe bizitza eta zaintzen arlo hoietan. Esango dugu bihar goizeko 11etarako deitu dutela agerraldi bat, gaurkoaz gain, baina bestelako hausnarketa beraien ezker konfederalaren zatiketaren ondorioei buruz ezer gutxi esan dute jakin, badakite, emaitza hauek badutela zerrikusia ondorio hoiekin. Eskerrik asko Pilar, batira egin dugu erronda, egoitza guztietatik basatu gara, ikusten dugu batzuetan, Sumarren kasua ere badaia utxik dagoela, alde egin dutela, eta biharko agerraldietan, eta biharko hausnarketa horietan ere pentsatzen ari direla. 12 gutxi dira, tartetxo bat iragarkiei, eta berehala gara bueltan.
Amabietarako 19 minutu falta dira legebiltzarreko hauteskundeak ia honen bestez amaituta daude erreakzioak, iritziak eta datuak ere jakin ditugu, baina errepasatu dezagun zein izan den emaitza. Inoiz baino parekatuagoa 27 eserleku izango ditu EAJak eta Euskal Herria Bilduk. Hori bai, botoetan Eusko Alderdi Jeltzalea nagusitu da kasunetan ere, demokrazia garaian egin diren hauteskunde guztietan bezalaxe. Hortxe duzu 27 eserleku lortu ditu Imanol Pradales, zerrenda buru eta lehendakariga izan duen alderdiak. Botoen portzentajea 35,2 izan da. Hori bai, aurreko legealdiarekin alderatuta, 4 galdu egin ditu Alderdi Jeltzaleak. Igoerarik ikusgarriena eta inoiz lortutako maitzarik onenak Euskal Herria Bilduk erdietxe ditu. 27 eserleku, 6 egin ditu gora, boto portzentajea 32,5. Aurreko zapaia gutxi asko 5 puntutan gaindituta. Euskadiko Alderdi Sozialistak ere gora egin du. 2 eserleku irabazi ditu Eneko Andueza zerrendaburu izan duen alderdiak. Honen bestez, 13. legegintzaldian 12 ordezkari izango ditu eta erabakigarriak izango dira gehiengo osoa osatu alizateko. Alderdi Popularrak 7. Javier de Andresen zerrendak ordezkari bat gehiago izango du. Sumar azkenean, legebiltzarrean sartzeko moduan izango da, ordezkari bat eta ura Arabatik, eta horren bestez Alba Garziak ez du ordezkaritzarik izango, bera Bizkaitik aurkeztu zen, eta Voxek, ultraeskuinak ere bere eserlekuari eutsi egingo dio. Horixe da legebiltzarrak 13. legegintzaldien izango duen argazkia. Inoiz baino parekatuagoa, eta gero ikusi beharko da nola osatuko duten gobernua. Baina sakondu dezagun orain lurraldetan aldaketak izan baitira. Lehenik eta behin Araban izan da aldaketa. Lehendabizikoz, historian lehendabizikoz, Euskal Herria Bilduk lortu du garaipena, bai botoetan eta baita eserlekuetan. Eta hortxe dituzue datu guztiak. 8 eserleku Euskal Herria Bilduk, botoen 29,9 lortuta. 2 gehiago aurreko legealdian baino. 2 bera eginda, 7rekin gelditu da kasu honetan Araban, Eusko Alderdi Jeltzalea, boto portzentajea 27koa. Alderdi Sozialistak lehengo indarrari eustea lortu du. Botoen portzentajea 16,3 izan delarik. Alderdi Popularrak hor irabazi duen ordezkaritza, bat gehiago eta horren bestez 4 Arabatik, eta Alderdi ultraeskuindarrak Voxek ere Arabatik erdietsi du legebiltzarrean izango den ordezkaria. Sumarren kasua ere horixe da. Bertan lortu dute legebiltzarrean izango duten ordezkari hori. Bizkaian aldeak txikitu egin dira, erdira txikitu ere Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean, baina ikusten duzue garaipena, salbuespenik gabe Eusko Alderdi Jeltzalea lortu du kasu hortan ere. Bat bera egin du hori bai, 11 ordezkari izango ditu horren bestez lurralde horretatik Eusko Alderdi Jeltzaleak eta botoen portzentajea ere deigarria da kasu honetan 40%tik jaitsi egin baitira, 39 eta erdiain justu ere. Euskal Herria Bilduk 8 izango ditu, 2 irabazita eta boto portzentajean gora egin duten nabarmen 28,6. Euskadiko Alderdi Sozialistak ere gora egin du. Ordezkaritza bat irabazi du Bizkaian eta Alderdi Popularrak 2 beraz oraingoni eutsi egin dio. Eta Gipuzkoan ere garaipena Euskal Herria Bilduk lortu du. Hor ere kolore aldaketa izan da eta ikusten duzu 100% dagoela zenbatuta. 11 ordezkari lortu ditu koalizio subiranistak. Aurrekoan baino, bederatzi izan zituen 2 gehiago. Botoen portzentajea ere altua, oso altua, 40,3koa. Gutxi asko, Bizkaian EAJak izan ohi duen ingurumarian. EAJak bederatzi ordezkari izango ditu eta boto portzentajea ez da 32 ailegatu, kasu honetan bat galdu dute. Euskadiko Alderdi Sozialistak bat irabazi du, lurralde horretan ere 4 izango ditu, eta Alderdi Popularrak zuenari eutsi dio, horren bestez ordezkari bat bidaliko du legebiltzarrera. Horixe da, lurraldez lurralde izan dena, eta ondorio garbietako bat. 54 ordezkari edo eserleku lortuta, inoiz baino legebiltzar abertzaleago izango da. 62 zehazmehatz alderdi abertzaleko osatuko dute. Eta hori bada ere maira ekartzeko elementu interesgarria, aipatzen genuen, gehiengo abertzalea, gehiengo zabala gainera, izango duela legebiltzar berriak, eta askotan errepikatu izan dute alderdi jakin batzuek leio, edo aukera leio bat dagoela zabalik Madrilen orain dagoen gobernu horrekin, baina zabalik dagoen moduan ere itxi daitekela, eta aukera orain dela, eta bar, ez dakit mugimendurik ikusiko dugun zentzu horretan. Hori EH Bilduk aipatu du behin eta berriro. Horregatik. Otxandianok, EAJ ibili da, oposizioa uste, bai, eta ze behin interpelatu dio. Orain da momentua Madrilen, bai.
bai, hemendik 3 urtetara hori kriston aukera izango da, ez kristona, baina bai, hau da momentua. Baina horretarako, klaro, EH Bilduk ezin du bakarrik joan. Eta nik hor batuketa ez nuke egingo egitekotan ere EAJ-ekin soilik, bai? Bide lagun zabalagoak edo bilatu beharko dituzu. Momentu orain da, baina nik uste ez dala momentu orain seguramente EAJ-arentzat. Tira, orain da momentua horri gehituko nioke, ez dakigula noiz arte, izan ere jakin badakigu gobernagarritasuna oso konplexua dela Espainiar estatuan, Sánchezen gobernuaren matematikak ez direla bat ere errazak. Maiatzaren 12an bertan beste hauteskunde batzuk daudela, Kataluniakoak, eta horrek ere bere pixua izango duela. Eta tira, elementu guzti horiek kontuan hartzekoak direla, akaso, Ainhoa? Bai, nik uste dut EH Bilduko militantzia eta horre batuta dagoen guztian pozik egoteko arrazoiak dituztela eta soberan, emaitzak oso onak izan dira, eta bueno, azkenean EAJ nagusitu bada ere, bere bidean EH Bildu urratsez urrats doa, eta hurrengo referentzia izango dire europearrak, eta seguro ere, segulako emaitzak lortuko dituela, eta pozik, baina EH Bildu badauka erronka bat, eta da, lasaitasun estrategikoa bada ere, bere programa politiko edo eskaintza politikoa geroz eta pragmatikoagoa egon, ordun eta gertuagoak egon behar dira emaitzak. Osea, hasi behar gara ikusten, eta hori denbora kontua da, hori urrats kontua da, eta horiek ikusi behar dira ja, ez? Beraz, zuk independentzia eskatzen baduzu, luzera begiratzen duzu eta badaukazu denbora egiteko. Baina hitz egiten ari bazara politika publikoetaz eta hitz egiten ari bazara neurri zehatzetaz eta hitz egiten ari bazara estatus berri batetaz leihoa irekia dagoenean, herriak eta bozkatu zaituenak emaitzak eskatuko ditu ez hainbesteko denborarekin, ez? Orduan ikuste dut, orain erronka dela bozka eta babes guztia hau benetan emankorra eta eraginkorra izango dela erakustea. Eta Madriden leiho bat irekia dago, baina hemen gertatzen denaren arabera leiho horrek edukiko du bidea, eta horretarako akordioak behar dira. Zuk nola ikusten duzu hori, Jonatan, aipatzen genuena, hemengo emaitzak Espainiar estatuko egoera orain? Bakit egoerak ezin direla berdin du. Baina egia da, ikusi egiten ari garela nolabaiteko tendentzi edo joera batzuk, estatu mailan. Egia da, badagoela leiho bat irekita, Madrileko gobernuaren estabilidad nola dan ikusita. Ikusi izan dugu, Galizian zein den gertatutakoa eta nola BNGak hazkunde oso adierazgarria bizi izan zuela. BNGak EH Bildurekin batera eta RC-rekin batera badutela nolabaiteko akordio bat estatu mailan bestelako politika batzu maigainan jartzeko. EH Bilduk emaitz onak atera izan ditu gaurkoan. Esan duzu moduan, maiatzaren 12an Kataluniako hauteskundea dira. Eta esan bezala, Europar hauteskundea baditu gero ekainean. Orduan, aldagai guzti horiek kontuan hartu egiten baditugu, Madrileko goerai kontuan hartu egiten badugu, eta bestetik, Vox eta PPek dituen emaitzak, pendiente diren hauteskunde horietan, zeitzu diren emaitzak kontuan hartu egiten baditugu, orduan irakurketa bai sendoa egin daitekela. Momentu hortan, jakin izango dugu bestelako aktore horiek, Madriletik ikusita periferiako aktoreak izango zirenak, zeinolako jokabideak eta zeinolako aldarrikapenak Madrile eraman dezaketen. Igual EH Bilduren proiektua da, baina EH Bilduren proiektua RC eta BNGanekin batera Madrilera badoa, bestelako bat izan daiteke. Bestelako eztabaidetan entzun izan dugu, bata, da autogobernua, estatus berria edo estatutoa. Zein da erabiliko dan hitza Madrilera eramaten bada. Horan, Bilduk ez du horregi itxoren egon behar, ezkerrak hartuko du Ipurdikoarekin, hau edu... Horregatik, nola egin irakurketa? Nik uste dut, hemen... Ez dakit benetan, zera nahi Ni benetan ezkor nago, esan nahi dut abertzale gisa, nik uste dut ez dala esar gertatuko, ez orain eta ez gero, ni erabat etxita nago, eta uste du gainera, bai, adibidez, BNG aipatu dugu, baina Galiziako kanpaina jarraitu genuenean, zein zen BNGaren mezua. Esan nahi dut, eta azken finean,
oso ondo, eskerrarena ere, zer gertatuko da maiatzaen 12an Galizian, o Katalunian, nik uste dute Eskerra Republikana segurazki ipurdiko hartuko du. Ez dakit, ni oso etxitan nago, eta uste dut zerbait lortzeko eta beti bezala transferentzia batzu lortzuko dira, baina gero hemen ez dago pulsio hori, hemen ibili dira zea egiten luzamendutan, parlamentuan, ni ridikulo egitu zait, legealdi dilatatzen bertan bera usten, eta nik uste dut ez dagoela ez aparteko borondaterik, eta ez dagoela aukerarik. Eta beste gauza bada, orain Pedro Sánchez eze jarrera hartzen duen baita ere hemendik aurrera, eta Katalunian hauteskundeak izan arte eta Europarrak izan arte, ez da horrez, baina nik ez dut ikusten aukerarik hemen. Nik fokoa Madrilen baino lehenago hemen jarriko. Bai, nik ere, bai. Etxeko borondatetan. Bai. Esan du, legebiltzarrean gertatu dena. Legebiltzarra, oaingoa ez dagoela horretarako. Gero batzuk oso posikateatzen badia 160 horrekin, eta esan ez abertzaleak esakize, zer da abertzale izatea, edo zer da proiektu abertzaleak irabastea, esaten danean bezala, gehiengoak ezkertiarrak diala. Hori ez bada gero, programa eduki batean konkretatzen, Eberrin zaite, ze titulu ipintzen zaion bakoitzak. Eta 4 urte. 4 urte oso bizkor pasaiten dira. Eta batzuentzako soluzioa. Depende. Horregatik, batzuetan nolako proiektuetarako. Bai. Tira, ipatuko dugu, zera botoa ari ginen, zerbait aldatuko ote duen ala ez, badirudi, azken eserlekurako distantzia handitzen joan dela, eta ez dirudi, printzipioz, ezer aldatuko duenik, edo ikusten ari garen emaitzak gehiegi aldatuko direnik. Egiari zor udalerri batzuetan, justu nahiko estu egonda hori, Donostia da, horren adibide, boto gutxiren tartearekin ibili baitira, EH Bildu eta EAJ, baina egin dezagun udalerrien errepaso orokor bat, Xabi. Kolorekin irudikatuko dugu, izan den aldaketa 2020 eta 2024 hauteskunde hauetan izan baita aldaketarik, bereziki Araban eta Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk irabazita garbi dago, 2020an Euskal Herria Bilduk irabazi zuen 104 udalerriek ugaritu egin direla eta hortxe ikusiko dituzue, gehien batek Gipuzkoan eta Araban, Arabako zati handi batean behintzat Euskal Herria Bildu nagusitu da, eta Bizkaian bere nagusitari eutsi egin dio, aldeak txikitu diren arren Eusko Alderdi Jeltzaleak 2020koarekin alderaketa egin ezkero ikusten da nabarmen azidela. Kasu honetan Euskal Herria Bildu koalizio subiranistaren kolore berde argi hori, eta hor hiriburuak badaude, eta bereziki lurraldeak badaude, eta zenbait herri esanguratsu ere bai, Gipuzkoan Eibar bera ipatutu Arnaldo Otegik, eta Arabatik hasita, esate baterako Gasteiz bera ere irabazitu Euskal Herria Bilduk, Agurainen ere Euskal Herria Bildu nagusitu da, Errioxa aldera eginezkero bai Oionen eta Labastidan ere Euskal Herria Bildu nagusitea, eta Guardian, eta Urdinez ere hortxerago, Guardian Alderdi Popularrak irabazitu. Segurazki hortik egin du goruntza Javier de Andresen alderdiak. Hor ikusten duzu beraz, bai Gasteizen eta zenbait herritan, lehen Eusko Alderdi Jeltzalearenak ziren hainbat herritan, Euskal Herria Bildu nagusitu dela kasu honetan. Arabak 100% zenbatua dago, beraz hori behin betiko emaitza izango litzateke. Bizkaian ere aldaketa batzuk somatu dira, Bizkaian bere osotasunean beti bezala Euskal Alderdi Jeltzalea nagusitu da, baina bereziki hor herrialdearen mendebaldean ikusten duzue Euskal Herria Bilduren kolore berde hori desente ugaritu dela. Eta hor badira, bai Ondarroan eta bai Durangaldean, Durangon bertan esate baterako Euskal Herria Bildu bera nagusitu da. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere nagusitzari Bilbo handia ingurumari horretan eutsi dio, eta baita herrialdearen mendebaldean, Karrantza inguru horretan ere beti izan duen agintaritzari eutsi ahal izan dio, eta horren bestez hortik eramandu garaipena hain justu ere. Izan dira beste aldaketa batzuk, esate baterako Ondarroan ere ikusi dugu Euskal Herria Bilduk lortu duela garaipena. Eta Gipuzkoan gehien bat Euskal Herria Bildu bera nagusitu da, eta hor izan daiteke salbuespen direla Eusko Alderdi Jeltzalea nagusitakoak, Donostian alde txikiarekin, baina Donostian bai, eta hor ikusten duzue kolore berde ilunez Euskal Herria Bilduren tarte horretan nola irabazi duen Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta baita Irunen eta Hondarribian ere. Horiek izango lirateke, gero Goierri aldera etorri ezkero hor salbuespena Beasain litzateke, Elgoibarren ere Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi du, baina Goierri aldera egin ezkero bai Urretxun, Zumarragan, Euskal Herria Bilduk irabazi du, eta hor aipatu dugu berriro ere salbuespena Beasain izan dela, Beasainen Eusko Alderdi Jeltzalea nagusitu da eta. Honen bestez kolorek argi eta garbi utzi dute 2020koekin alderatuta zein alderdik egin duen gora, eta alderdi hori biztan da Euskal Herria Bildu izan dela.
Baxetasunez eta udalerrika oraintxe ikusi dugu datuak eta egunak uzten dituen beste datu batzuk ere bai, esaterako Otxandian, hautagaiaren herrian, udalerrian, Otxandion botoen 67 eskuratu du, deigarria da datua, ikusi dugu irudia, botoa ematera joan denean, txaloka herritarrak eta jarraitzaileak, eta oro har esango dugu parte hartzean, 72koa izan dela, beraz, 2020arekin zer ikusirik ez, baina aurreko hauteskundeekin, 2016ko hauteskundeekin, nahiko parekatuta. Alegia, parte hartzeari dagokionean, espero zenaren, izan ohi denaren barruan, ezta? Bai, azkenekoak 2008an oso ezoizkoak ziren, salbuespen egoera batean eman ziren, eta beraz erreferentzi bezala, ez dakit balio duten, 16koak izango dira hor. Referentzi logikoagoa, baina horrek ere balioa aldeak, alderatzen badugu oraindikan eta gehiago aldatu da. Edo bai, EH Bildu eta EAJaren arteko lehia horretan EH Bilduren mesedetan, ez? Gero egia da, deigarri izan dela, zeinen azkar joan den boto zenbaketa, ez dakit zehazki aurrekoetan nola izan den, baina oraingo honetan, 10 ere ez ziren, 9 terdiak ziren, eta hor irakurketat egiteko moduan baginen dagoeneko. Bai, baina naiz eta mainguru honetan egin izan dugu moduan, naiz eta gero hauteslekuetan oraindik be arruela erabili. Eta lata guztiz be, horre badauka bere xarma, ez? Baina, ni gauza, berriro esango dut, asko, digitalizatu gaituztenean, arrakala digitalak hainbat kolektibo benetan kaltetu dituenean, guztiak behartu garenean horretara, oraindik administrazio publikoan gaur esku sartu dire izena bizenak, ez dakit exactamente zertarako, ez dakit nora jungo diren papel guzti hori, eta palito raya metodoa, iduritzen zait, digitalizatuko bagara guztiak digitalizatu. Inteligentzia artifizialaren aroan oraindik ere mantentzen dela, ez dakite... Ados nago gogoetarekin, baina ez dugu ahaztu behar gero badaudela polemikak eta boto elektronikoari buruz adibidez, eta digitalizazioari buruz, sekretoa eusten dela, eta adibidez Mesfiantza puntu bat, esan nahi duzu? Toki guztietan, esan nahi dut, esartzen den toki guztietan, esaten da, kontrolatu egiten dutela gure botoa, badakitela nori eman diozun botoa, boto elektronikoari buruz ari naiz, ez? Eta horre polemika daude. Baina adibidez RGIa tramitatzeko ordenadorez egin behar da, askok ez daukatenean, horren kontrola neurriz kanpokoa da, eta inor ez astoratzen. Eta hemen gaude, oraindik farmazietan kuter batekin kentzen diotela katxarrua, eta palito raya. Hori, oraindik ere... Bai, farmazietako. Kontra esan hori daude, oraindik ere. Tira, esango dugu, bide batez, eguna ondo joan dela. Ez dela arazorik egon, ez dela ez usterik egon, herritar guztiek eman izan dutela botoa behar zen moduan, eta hauteslekuen martxa ohikoa eta ona izan dela. Ja emaitzak eskuartean dauzkagula, errepikatu ditugu behin baino gehiagotan, zer esango zenukete aurreikuspenei dagokienean gutxi gora bera espero zenaren barruan gaudela? Bai. Edo badago arreta ematen dizuen zerbait bereziki? Ez ni, arreta ez dit, pentsatzen nukan seguramente Vox esala sartuko, gero gaina ikusita Alderdi Popularrak ere diskurso hartu zuela, pentsatzen nun, horuz jongo da. Hortik aurrera ez, nimintza personalki sorpresarik ez. Tira, ari gara seinaleak ere jasotzen, zuzeneko seinaleak ere jasotzen, egoitza gutxika batzuk bada ere usten ari dira, Sabinetxeako zuzeneko seinalea duzue hori, 12 puntuan direla eta Otxandiano, gutxika, ari da, irteerako bidea hartzen, baina oraindik ikusten dugu, jendetza dabilela, inguruan, batekin eta bestearekin ezker eskubi hizketan dabilela, pentsatzekoa da, balantzea egiten, eskerronak eta bestelakoak argazkiak ere ateratzen ikusten dugu, oraindik ere apur bat gehiago luzatuko dela. Oro har ikusten duguna da, aldartean nahiko ona dela Sabinetxean. Esan dugu autokritikak akaso beranduago etorriko direla, bihartik aurrera edo? Eta egiten badituzte ez dut uste guk enteratuko garenik edo gehiegi jakingo dugunik horreti buruz. Egia da guztiek esan dutela bihartik aurrera lanera
Ni nunbaiten jarriko badut puntua da Osakidetzaren gaia ez dadila lehenengo lerrotik kendu, eta badaude gauza batzuk, luzera ikusi daitezkena, baina badaude beste batzuk urgentziazko gauzak direna, eta, lau urte barruko hauteskundei begira hartu daitezke erabaki batzuk, baina beste batzuk ez. Egia da, kanpaina dela, kanpainako mezuak direla, baina uste duzu datozen 4 urteotan kanpaina honetan tronkal izan diren zutabe horietan, Osakidetzan, etxebizitzan, aldaketarik mugimendurik ikusiko dugula, Jonatan? Hori, bai. Edo asko aurreratzea da. Gehiegi aurreratzea. Baina presentzia handia izan dutelako, esan nahi dut. Ez? Baina, ia nork pentsatezun aurreko legealdian pandemia bat izango zala, bestelako bigerra tartean, eta begira, gobernatzerak orduan, zeinolako eragina izan duen, izan dituzten alako egoerek, eta gero gure bizitzen egunerokotasunean nolako eragina izan duten. Nik uste Osakidetzan baiet. Baina bereziki hautesle go ezberdinei erreparatzen dielako. Ia dano juten gara, baina gero bitu kasualidade izango da, da ja, amabiak dira, ez, ja, piskat, filtro gabe. Oita den. Alabaza bihurtzeko nomot. Bitu, Osakidetza, fokoa jartzen denenez, adineko jendea bakarrik ez da Osakidetza joten, baina, fokoa tal. Ez, baina kezken artean, adinen gora egin ala, eta bera egin ala enplegua gazten. Eta gero profilarena, ez da, EAJaren botu emaileak, adin gehiago daukate, eta orduan, fokoa jarri aldute, eta gero, justu, enbaitzei erreparatzen badiogu, Bizkaia da oso tarte handiakin, aseguru pribatu gehien duen herrialdea, ez da, 132 piko, Gipuzkoan 116. Hau da, nik uste lurraldekako ezberdintasunak oso agerikoak diala, eta ja daukagula hor baitare naturalizazio bat, horrena. Nik adiz ez dakat eserre, olakoa, baina jendeak pila bat insistitzen dut, badazpare egintzazu hau, badazpare pentsio pribatu, eta hori askoz gehiago notatzen dut hemen nagoenean, Bizkaian edo Bilbo handian nagoenean, ez? Orduan, zerbait aldatuko da? Nik, behiratu, Osakidetzari eusten badiote, pozik. Hortik aurrera uste dut eserrez. Etxe bizitzana, kontua hainbeste merkatilizatu denean, eta hezkuntzarekin ere egin dute, ja balorazio horietan, bai? Irabazita galerakin, nik egia esan ez dudala gehiago espero. Eta hau ez dut esaten lehen indarra EAJ geratu dalako edo tal. Osea, orokorrean, hortik haratago, ez dut espero, ez dakit. Nolabait konotazio ideologiare aldegin zaigu, ez da? Ez da baietatikan. Hausdura suposatuko duen eserrez dut espero. Tira, legebiltzarraren itxura berria ezagutzen dugu, ikusi dugu, datuak errepikatzen ari gara eta bekaldean ere ikuste, baina orain gelditzen zaigun galderetako bat, eta hori akaso datozen egunetan argituko da, datozen egun asteetan argituko da, nor izango den Ajurieneko maister berria, Xabi? 6. izango dela jakin badakigu, baina Ugazaba nor izango denez. Aurrekoak nortzu izan ziren badakigu eta historiei repaso txiki bat egingo diogu. Estrenaldia Carlos Garaikotxek eman zion 1980 eta 1985 bitartean, bere izan zen lehendabiziko maizterra bertan. Gero alderdien bertan izan ziren bereizketak etarteko Jose Antonio Ardantza izan zen lehendakari, bertan gehien irantzuen, karguan gehien irantzuen lehendakari izan zen 14 urtez, orain 15 egun zendu zen Jose Antonio Ardantza jeltzalea. Ondoren entorri zen, 10 urteko agintaldia Juan Jose Ibarretxeren eskura, 1989-tik 2009 bitartean, eta jeltzaleen 40 urteko agintaldian salbuespena Patxi López sozialista izan zen, 2009 eta 2012 bitartean, eta geroztik agintaldi guztietan Inigo Urkullu izan da Ajurianeako Ugazaba eta maizterra. Orain beste bat izango da, eta bi lagunen arteko jokoa da, izan ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak 27 eserleku lortu ditu eta beste horren beste Pello Otxandianok, Euskal Herria Bilduko kideak. Beraz, bi horien aukera dago, baina badakizue, hauteskunde kanpainan behin eta berriro alderdi batzuek zein bestek zer esan duten eta badirudi aukera nahiko garbia dela eta aukera horrek dioela Imanol Pradales Eusko Jeltzalea izango dela. Hain justera Imanol Pradales izango dela hor segurazki akordia lortu ostean Ajurianean Ugazaba edo maizter lanak egingo dituena. Euskal Alderdi Jeltzaleko lehendakarigaia Imanol Pradales izango dela. Hori guzti ikusi egin beharko dugu, baina badirudi negoziak eta bideratuta ere egon daitezkela eta denbora kontua baino ez dela izango Imanol Pradales Ajurieneko Ugazaba izatea.
Tira, 12:06 diren honetan, badirudik karta guztiak dagoeneko mahai gainean direla, Eusko Legebiltzarraren banaketa zein izango den jakin badakigu, agerraldiak ere lehenengo hitzak, lehenengo balorazioak entzun ditugu, eta guzti honekin eskatuko dizuet horrelako erronda azkar xamar batean, bakoitzari gauak eman duenaren eta dauzkagun datu hoien titular bat edo goiburu bat, Eider. Vale, banik esango nuke, txapel batekin ezin diala bi buru estali. Holaxe, Ederto, Iñaki, zuri eskatuko dizut orain? EAJak arnaz hartu duela Euskal Herria Bilduren uholde baten ondoan. Izango nuke betiko jaurlaritza ukiko badugu ere gauzak aldatzen ari direla eta aldaketa horiek urrats bihurtzeko herritarrak ezin garela berriro ere begirale izan. Badakigu zeintzu gobernatuko duten, baina bozkatzea ez da nahikoa. Guk ere badaukagu zer esan laburtetan. Jonathan? Nik uste legebiltzar anitza izango dugula, baina anistasuna ez da islatuko gobernagarritasun horretan. Tira, goiburu horiekin geldituko gara, ikusiko dugu bihar egunkarik ere nola irekitzen duten, ze lerroburu aukeratzen duten azalerako. Edozein moduz, gau luzea, interesgarria, emozio handikoa izan da, emaitza estua espero zen, emaitza estua izan da, eta guzti horretan irakurketetan eta hausnarketan asko lagundu diguzue, beraz, eskerrik asko Lauro, Jonathan Garzia, Ainhoa Etxaide, mila esker bioi, Iñaki Galdoz, Eider Alkorta, eskerrik asko zuei ere. Deskantzatu, pentsatzen dut bihar ere nahiko lan eukiko duzuela hausnarketan eta jarraitzeko gaurko zati bat delako, baina bihartik aurrera ere zati luze eta potente bat datorrelako. Beraz, maila hementxe utziko dugu, maila agurtu dugu eta Xabi, banoa zure gana. Parekotasuna, horixe parekotasuna, izugarrizko berdinketa izan da, eta historian lehendabiziko bi alderdiek eserleku kopuru berbera lortu dute. 27 Eusko Alderdi Jeltzaleak garaileak boto portzentajean eta boto kopuruan, eta 27 Euskal Herria Bilduk, eta hortxe duzue, orantxe ikusiko duzue azkenekoz nola gelditu den hori guztia. 27 eta batetak gero parekotasun hori, gobernagarritasunari dagokionez nola utziko den, baina utzi beharko da, eta akordioa beharko dira gobernua eratu ahal izateko. Ikusiko dugu bihar nork altxatzen duen telefonoa, nork erantzuten duen eta zeintzu direla lehenengo mugimendua, baina zalantzarik ez da, bihartik aurrera balizko hitzarmen horiek martxan jarriko dela, eta tira hori ere kontatuko dugu biharko albistegietan eta informazio zerbitzuetan. Iraganari begiratu zero eta hauteskunde kanpainan esan dutenaren arabera garbi legoke Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak 6. egingo lukete bat gobernua eratu ahal izateko. Baina hori guztia ikusiko dugu. Hementxe amaituko dugu, eskerrik asko zuen arretagatik, hauxe izan da hauteskundetako saio berezia. Gabon pasa. Agur.
you